Arra- Buenas tardes a todas y a todos, sean todas y todos bienvenidos. Hoy vamos a comenzar con la sesión plenaria del 28 de abril, pero antes de comenzar me gustaría darles dos avisos. En primer lugar, tal y como hemos acordado entre todos y todas, vamos a continuar y vamos a celebrar esta sesión plenaria con la mascarilla, la explicación de lo cual es que reunirse durante largas horas en este tipo de sala puede ser un factor de riesgo y por lo tanto hemos acordado celebrar esta sesión con la mascarilla. Esperemos que en las posteriores jornadas no sea necesario este uso y agradezco la colaboración de todas y de todos para ello. También me gustaría mencionar que hemos puesto un medidor de CO2 para poder medir la calidad del aire que tenemos en la sala y si comprobamos y salta alguna pequeña alarma a lo largo de la sesión, bueno, sería un poco el indicador de la calidad del aire y deberíamos de realizar un pequeño receso para poder ventilar la habitación, salir de la sala y volver posteriormente. En cuanto al segundo aviso que tenía que darles, tenemos un ruego. Tenemos un ruego de funcionamiento. Desagertu omen Es que la persona que acaba de desaparecer eta aurretik desagertu y las personas desaparecidas en el río de Bidasoa. Vamos a realizar un minuto de silencio para recordar a todas las personas que han desaparecido en el río Bidasoa. Si a todos y a todas les parece bien. Por lo tanto, vamos a hacer ese minuto de silencio y luego retomaremos la sesión. Vamos a levantarnos para ello. Gracias. ja gure isiltasunak laguntzen du. Joan den astearteko bozeramaile batzordean, udalbatzan lantzeko Tenemos varias mociones que vamos a poner encima de la mesa a lo largo de la sesión y debido a ello, el 19 de abril les remitimos un orden del día que deberíamos de completar con las mociones presentadas a última hora. Por lo tanto, en primer lugar, vamos a ratificar cuál va a ser el orden del día. Sometemos a votación posteriormente si estamos todos y todas de acuerdo con con el nuevo orden del día. Y ese será luego la labor que vamos a hacer. Por lo tanto, teniendo en cuenta el orden cronológico en el cual se han presentado las mociones, tenemos como
punto número 14, la moción presentada por Abotxanitz, PS, PSOE y EH Bildu en cuanto a la Asociación de Vecinos. Garren gaia izango litzateke, PSOEk, barkatu, gaizki esaten nahi naiz, Abotxanitzek Pablo González kazetariari buruz aurkeztutakoa. 16. Abotxanitzek etxe turistikoez aurkeztutakoa. 17. PSOE Abotxanitzen eta EH Bilduren mozioa mugi txartelari buruz. 18. Abotxanitzen mozioa garbitzaileen lan baldintzei buruz. 19. Abotxanitzen mozioa kirol desafekzioaz. 20. eta 21. 20. Abotxanitzek aurkeztutako mozioa Saharari buruz eta 21. EAJ-PNVk aurkeztutakoa Saharari buruz, hoiekin erdibideko mozio bat adostu denez, 20. puntutzat emango dugu. Eta 21. puntua izango litzateke EAJ-PNVk Ukrainari buruz proposatutakoa. Beraz, gure gai zerrenda horrela joango da, horren ondoren, beti bezala, gobernu organoen kontrola, alkate dekretuen berri ematea, eta azkenik erregu eta galderak. Gure adostasuna berresteko bozkatu inbeharko dugu. Beraz, denak proposamenaren alde gaudela pentsatuz, aldeko botoak, aho batez, onartu dugu gai zerrenda. Gai zerrenda honetan, beste orden aldaketa bat egin behar dugu. Horrelako kasuetan, egin izan dugun bezala. Hain zuzen ere, ez dakit zuzenean arratsalde honik eman dizuedan edo ez, minon arratsalde hon, eta eskerrik asko etortzeagatik, Arkoil auzoari buruzko mozioa aurkeztu dute Arkoila bizilagun elkartekoek eta Abotxanitz, PSE eta EH Bilduren babesarekin. Eta horrelakoetan egin ohi dugun moduan, gure gaien azterketaren ondoren 14. puntuan egin beharrean, egokiago ikusi izan dugu, eta horrela adostu izan dugu udaltalde guztien artean, lehenengo puntua izatea gai hori gure gai zerrendan. Beraz, 14. puntua genuena lehenengo puntua bihurtuko da. Eta lehenengo puntua bihurtuko da, eta prozedura horrelakoetan ere ohikoa duguna izango da. Guk une batez eten egingo dugu udalbatzan, eta hitza emango diegu, etorri diren bi ordezkariei, 5 minutuz, haien azalpena egin diezaguten gaiari buruz. Bukatzen dutenean, berriro ekingo diogu udalbatzari, udaltaldeok gure ikuspegiak eta eztabaida eta elkarrizketa egingo dugu, eta gero bozkatuko dugu. Eta horrela egingo dugu lehenengo puntu hau. Ondo iruditzen baldin bazaizue. Beraz, lehenengo puntu honekin, hasi aurretik, beraz, egingo duguna da udalbatzan formalki etena egin, eta orduan, ja, momentu honetatik aurrera, zuena da hitza, mikrofonoak ere hor dituzu eskutan, eta zuen azalpena egin dezazuen. Bai, ematen du martxan daudela. Arratsalde on denori. Eta, lehenik eta behin eskerrik asko aldaketa ordenean egiteagatik eta aukera emateagatik gure puntua, gure mozioa bain
eztabaidatzeko, eta baita ere hitza emateagatik ere. Hemen gaude Aitor Etxaide, Arkolla auzo elkarteko presidentea, eta ni neu Juan Mari Arrozpide elkarteko kidea. Bueno, ekartzen dugun mozioa, zeri buruz da Arkolla auzoari buruz, denok ezagutzen dugun non dagoen, eta orain dela hilabete pare bat egin genuen prentsaurreko bat, pixka bat Hondarribiko herritarrei azaltzeko zenolako gabeziak, zenolako arazoak daude historikoki auzo honetan. Hain gertu dagoena herriko kaskotik, ez? Eta, eta pixka bat historia labur bat egiteatik, 96ko arau subsidiarioetan ja planteatzen zen modu urgente batean soluzioak behar zirela aplikatu auzo honetan, eta esan dezakegu, laburtuta, 26 urte beranduago, akudazioak, obrak eta jarduera horiek ez direla martxan jarri, eta guk uste dugu beharrezkoak eta ezin direla atzeratu gehiago. Eta gainera, ez daigo iruditzen, urrengo plan orokor baten baitan kokatu behar direnik auzoak ja behar ditun soluzioak. Hori esan da, badago kasuistika bat auzo honetan, eta aipatu nahi dut, aitzakia ez dadin izan. Auzoaren parte bat, Arkolla dena, da urbanoa, denok dakigun bezala, eta ondo-ondoan dagona, Zinbizargako parte bat, da nekazal eremukoa. Eta, baina hala ere, toki berean bizi gara, ondoan gaude, eta arazoak eta gabeziak berberak ditugu. Eta jarriko dut adibide bat, pixka bat ilustratiboa dena. Endania zaharreko etxe bizitzak, hando dena pisuak, eta horiek urzikinak, tuberia baten bitartez, nekazal eremutik jaisten den tuberia baten bitartez, Txiplau errekaren onduan bukatzen dira. Bukatzen dira, ez da errekara lehatzen. Han bukatzen dira eta hori isurtzen dira urfekalak. Orduan, ustez, alde urbanoan sortutako urfekalak nekazalenetik pasa eta erreka batean isurtzen da, eta gero, euroiek, noski, Alamedatik barrena, bidazoara ikuazte. Noski, arrasteitik pasatu gabe. Hori, salatu genuen orain dela hainbat urte, lehen osatu genuen olako Txiplau errekaren arroako bizilagunen kolektibo bat, eta gauza iaia berberak salatzen genituen, orain dela 5 urte. Soluzioak zai ditugu. Orduan, gure eskaera gaur da badakigu, bi puntutan laburtzen dugu eta bozkatzera planteatzen dugu pasatzea. Bata da lanakin edo obrakin berehala hastea, eta bigarrena da osatzea udalaren aldetik eta auzolkartaren aldetik olako lantalde bat, bakoitzak egingo du zein osatu beharko luken talde hori, eta, estudiatzea, soluzioak eta irtenbideak eta dena delakoak, ez? Saramentuan, saramentu eta euritako urak, auzoko errepidetik eta pistetatik pasatzen dira oinezkoak, pasatzen dira kamioiak, pasatzen dira kotxeak, uste dugu soluzio bat imaginatibo bat behar duela historia horrek, zeren, arriskoa izan badago. Eta, eta gero zaborrekin,
eta hainbat gauzakin, bueno, soluzioak estudiatzea. Orduan, eskatzen diogu alkateari kasu honetan bere eskutan dagoelako hori puntuka bozkatzea, lehendabizi puntu bat eta gero bigarrena. Zeren ulertzen dugu udal gobernuaren aldetik lehenengo punturako onartzeko zailtasunak baldin baditu, suposatzen duelako berehala obratan hastea eta halakorik, eta ados ez badaude udal gobernuko taldekoak, gutxienez bigarrenarekin pentsatzen dugu ez dutela arazorik izango, zeren bigarrena bai planteatzen duela olako lantalde bat sortzea, besterik gabe. Eta hori bakarrik borondate politikoa behar da hortarako. Eta gu pleno hontara eta mozioan hau aurkeztuta eskatzen duguna eta bilatzen duguna da borondate politiko bat auzoko gabeziak eta arazoak soluzionatzeko. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko hitza emateagatik. Yo voy a hacer las matizaciones en castellano, como ya he explicado. Nik gaztelaniaz jardungo dut, arazoak dagoeneko azaldu dira, baina lehenengo puntu gisa aipatu guk bilerak egin ditugula, gure teknikariekin, aztertu dugu arazoa zein den, eta teknikariek oniritzia eman diote gure eskaerari, aipatzen digute teknikoki egin daitezkeela, lan hauek berehala jar daitezkeela martxan, ez dago arazorik teknikoki hori bideratzeko. Gamarik aipatu duen moduan, egia da, lanak berehala egitea zailtasuna izan daitekeela udalarentzat, eta hori ulertzen dugu, baina eskatzen dugu gutxienez zehatz daitezela zeintzuk izango diren aurrera begira emango ditugun pausoak, hori aurrera emateko hori behar dugu. Zeintzuk izango diren pausoak jakin nahi genuke. Guamarik ere aipatu duen moduan ulertzen dugu lehenengo puntuan aldezko bota ematea zaila izan daitekeela, hori ulergarria da, baina gutxienez eskatu nahi dugu zuen borondate politikoa, guk eskatzen ditugun lan hauek aurrera eraman ahal izateko lehenengoan. Bueno, ez dakit zuen esku dago, pentsatzen dugu ezezko botoa nagusituko dela, baina gutxienez bai eskatu nahi dugu bigarrenean mesedez baiezkoa botatzeko. Iruditzen zaigu benetan denon adostasuna lortzea hemen erraza dela. Ez dugu hau gehiago luzatu nahi, batzorde bat landu nahi dugu horretarako, eta batzorde horrek feedback jarraia emango liguke, eta egia da, gu bertako auzoak garela, bertan bizi garenak, eta arazoiek egunero ikusten ditugunak, eta beraz, lantalde baten kidere izan nahi dugu, eta ikusi nahi dugu nola ematen diren pausoiek, nola zehazten diren proiektuak, eta pausoak guk dauzkagun arazoiei irten bide emateko. Besterik ez, uste dut horrekin argi geratu dela gure eskaera zein den, eta zuen esku uzten dugu bozketa. Eta eskerrik asko berriro ere lehentasuna emateagatik eta hitza guri emateagatik. Orduan orain ekingo diogu gure arteko lanketari eta elkarrizketari. Eta orduan aurkeztutakoaren inguruan eta orain egin berri den proposamenari buruz ere, hitzartzeak finkatuko ditugu. Ez dakit hasiko garen gobernu taldetik, esan nahi dut onditik ikira, ondo iruditzen baldin bazaizue, eta orduan Mariari emango diot hitza. Bai, eskerrik asko arratsaldean ongi etorrik Arkoia auzoko bizilagunak. Uste dute denok argi dugula Arkoia eta hitz egiten dugunean zuek ere bai ondo esan duzute gaia ez dela erraza, ondo bereizi behar ditugu dauden espazio ezberdinak, eta zuek esan dezuten bezala, guk noski alde egongo gara lantalde hori martxan jartzeko eta lanketak aurrera ateratzeko. Horrela, hasiera baten, lanak ja hasteari horreri goizean alkateak azaldu duen bezala, ezinezkoa ikusten dugu, argi ikusten dugu zerrenda bat egin behar dugula, zeintzuk dira auzoaren arazoak, zeintzuk epe motz batean konpondu daitezken, eta zeintzuk nahita nahi ez plan orokorrari edo beste urbanismo tresnei lotuta joan behar diren inbertsioak eta lanak izan behar duten. Ze orain arte egin ez bada,
ez da borondate falta izan, hori hortan ziurri izan, baizik eta gaiak dauzkan zailtasunak handiak diralako. Bueno, ez gea sartuko igual, orain momentu honetan ez da unea gai konkretuak edo arazo konkretuak mahai gainean jartzeko, zalantzarik gabe ezberdinak dira hor hiri inguruan daudenak edo entorno rural horretan daudenak bakoitza banan aztertu eta ikusi behar da ze konponbide eman daiteken, teknikoki ze proposamenak dauden eta hartzen diren erabakiak noski legeari eta gaur egun dauden estandar horietan horiengandik babestuak egon behar dira. Beraz, zuen aldetik lehenengo puntu horri moziotik erretiratu egiten bada, guk bigarrenari noski baiezkoa emango diogu eta gure konpromisoa da hurrengo hilabetean adibidez lantalde hori martxan jartzea, udaletxeko teknikariak, gobernu taldeak eta zuen aldetik ere proposate dituzuten kideak, zerrenda hori egin eta ikusi epe motxean, ertainan edo luzera zenolako konponbidea eman behar diegun arazoei. Beraz gure konpromisoa hartzen dugu eta baiezkoa bozkatuko genioke bigarren puntu hori. Eskerrik asko. Bai, abotsan itzen txanda. Bai, arratsalde on guztioi, eskerrik asko hitz emateagatik. Eskerrak eman Arkoia auzo elkarteko kideei, ordezkariei, eta taldearen izenean esan beharra daukat, guretzat sentimentuz jasotzen dugula eta esker honez zuen ekarpena bertan egitea, izan ere, Arkoiako egoerak, Juan Marik aipatu duen bezala, aurrez ere hitz eginak izan dire udaletxe honetan, maiz izan dira proposamenak aurrekontuen eztabaidetan, gaur bertan ere jorratuko ditugunetan izango ditugu. Eta sentimenez esaten dut, zeren hemen gure taldean ordezkariak baditugu bertan hasitakoak, lan egindakoak, bizitakoak, senitartekoak izan ditugunak ere baditugu, baserria, familiko baserria ere bertan dugunak ere baditugu, ordezkari gisa hemen lanean eta aintzat hartzen dugu egiten dituzuten eskariak, izan ere jakin bai gizdakigu bertan dauzkagun, auzoan bertan dauzkagun arazoak zeintzuk diren. Zuek oso ongi azaldu duzute, zeintzuk diren auzoko beharrak, zuen eskarian ere oso ondo zehazten dira zeintzuk diren dituzuen beharrak, bai saneamenduaren ikuspegitik, auzoko argiteriaren ikuspegitik ere, bideen egoerarekin ere aritu zarete eta maiz eztabaidatu izan da hango oinezkoen pasabide makurrak eta baita ibilgailuen abiadura handien inguruko eztabaidak ere, hemen ere aipatzen duzute zaborrekin dituzuten arazoak kokagunei dagokienez, eta guztiak beharrezkoak dira, baina hemen aipatzen da epe laburreko eta epe luzerako gaiak badirela, eta egia da, baina, hirigintza araubidea badaukagu indarrean gaur egun, eta eskertuko nuke utziko bat zeniaten irakurtzen parrafatxo bat, 1986an onartu eta 1987an indarrean sartu zen langintza arau subsidiarioen ingurukoa, hain zuzen ere 18. puntuan Arkoia auzoari buruz hitz egiten du eta antolamendu irizpide eta helburuei dagokionean aipatzen du hain zuzen ere duela 25 urtetik Santiagotxo bidearen eta Kosta kalearen arteko gurutzegunearen hobekuntza helburu dela eta baita Santiagotxoko bidean espaloi antolaketaren posibilitatea aurreikustea. Udalekimeneko den interbentzio hau aurreikusita dagoen 10 metroko errenkadaren barnean egin beharko da, berau inguratzen duten finkekiko afekzioak alde neurrian murriztuz alde batetik, eta bestetik ur beltzen saneamendu sare baten eraikuntza eta sare
orokarrerekiko konexioa. Duela 25 urte, udaletxe honetan zeudenek, ja gaia arazo bezala ikusten zutenez, irtenbide bat proposatzen zuten. 25 urte beranduago, udaletxe honek ez du gaitasunik izan arazo hauei irtenbide emateko. Beraz, noski zorretan gaude udal bezala, erakunde bezala, Arkoiako auzokideekin. Uste dugu beraz, badagoela epe laburrean lanketekin lanean hasteko nahiko arrazoi eta bereziki badagola arau oinarri honek lotzen gaitu, zuekiko lotzen gaitu eta zuek egiten dituzuten aldarriak noski bertan jasota daudenez ekin egin beharko geniokela pentsatzen dugu lehen bailen zuek adierazten duzuten bezala. Ez genuke ahaztu nahi ere Mendimagala. Mendimagala ere izan dugu hizketagai askotan Kosta auzoari buruz hitz egiten dugunean, baina noski Mendimagal horren arazoa Arkoia auzoko hainbat eraikin etxebizitzei eragiten die zuzenean ere, eta Mendimagal horren konponketa saneamentu bat ere beharrezkoa dugu jorratzea, eta gai hori ere uste dugu interesgarria litzatekeela gure eztabaidagune hauetan sartzea. Beraz, Ahotsanitz udal taldearen aldetik lehenengo puntuari baiezkoa emateko intentzioa dugu, uste dugulako bidezkoa dela eskatzen duzutena, eta bigarren puntuan lan batzorde bat osatzearen inguruan ere zilegi dela iruditzen zaigu egiten duzuten aldarria. Talde honetatik behin baino gehiagotan eskatu izan dugu udaleko lan batzordeak irekiak izatea. Uste dugu badagoela hirigintza gaietarako lan batzorde bat, eta lan batzorde horretan bertan udal sensibilitate ezberdinetako partaide garen kideok zuekin batera lantzeko uste dugu metodologia bat egon badago. Uste dugu hori dela jorratu beharko litzatekena, ez soilik udal gobernu taldea auzo elkarteko kideak eta teknikariok, baizik eta baitare beste taldeetako sentsibilitate ezberdinak dituzten ordezkariak ere bertan izateko eskaera luzatu nahi genuke. Horregatik guztiagatik, gure aldetik behintzat, zuen mozioi aldeko bozka emango diogu. Mila esker. Bai, talde sozialista. Sí, a nosotros también nos parece Bai, guri ere penagarria iruditzen zaigu Arkoia auzoan dagoen azpiegitura falta, batez ere saneamenduari dagokionez txingudiko zerbitzuetatik hornidura sarea badakigu hobetu dutela. Baina hondakin urekin eta isuriekin gertatzen dena, penagarria da, inork ez luke nahi hori etxetik gertu. Eta horregatik gure iritziz konpromiso bat atera beharko litzateke osoko bilkura honetatik, 35.000 euroko partida bat proposatu genuen aztertzeko zeintzuk ziren esku hartzeko aukerak, eta guk 2 puntuen alde bozkatuko dugu. Bai, Xabier. Arratsaldeon, horrenik eta bain eskerrik asko Arkoiako bizilagunei haien ekimena ona ekartzeagatik. Iruditzen zaigu eredugarria izan daitekela arazoak nola bidatu daitezkeen herriko eragileen partaidetzarekin. Hori esan da, Arkoiako auzia hiri honi dagokion problematikaren muina izan daiteken, hau da, landa eremua eta kale eremuaren arteko uztardura nola gauzatzen den, eta hori, badakizue, orain hiri antolamendura plan orokorrik gabe gaudela, eta Igorrek irakurri du arau subsidiarioak indarrean daudenak, horrek bidea markatzen du aukera posible bezala konpontzeko. Guk noski aurkeztutako mozioaren alde gaude eta aldeko bozka emango dugu, baina azpimarratu nahi ditugu zenbait elementu aipatu ez direna. Bat, balio kulturalak, Arkoiaren kasuen Santiagoko bidea hortik zeharkatu egiten duena. Bi, ekologiaren ikuspegitik ze garrantzia duen
ur zikinen bilketa eta arazketa bideratzea, hiru eta lehen aipatutakoa, hau da, ikuspegi paisajistikotik eta ze garrantzia duen uztartzea kale eremuko edo eremu urbano deitzen dena eta landa eremuen artean. Horrexegatik gu pentsatzen dugu posible dela bien bitartean behintzat herri edo parkatu. Hiri antolamendu plan orokorra onartu bitartean Arkoliako kasua adibide moduan erabiltzea azpiegitura arazoiek konpontzeko. Uste du posible dela, segurazko legealdi honetan abia puntua besterik ez da jarriko, baina posible dela eta herriko eragileen partaidetzarekin. Beraz, eskerrik asko, zuei, gure aldetik saiatuko gara bultzatzen bide hau, eta posten gara lortutako adostasuna batzorde hori abian jartzeko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko denei. Gauza bat, proposamena egin zaigunez lehenengo eta bigarren puntua zatitzeko bozketarako hori egin dezakegu? Iruditzen zaizue hori egin dezakegula? Eta lehenengo puntua bozkatu eta gero bigarren puntua? Horrela egin zaigunez? Horixe, beraz, lehenengo puntuak dio, egun honetatik aurrera Arkoila auzoan eta landa ingurunean beharrezkoak diren azpiegitura obrei ekitea saneamenduarekin, argiteriarekin, bideen egoerarekin eta zaborrekin lotuta. Horren aldeko botoak, kontrako botoak, eta bigarrena, horretarako udalak eta auzo elkarteak lan batzorde bat eratuko dute berehala aurreko akordioa abian jartzeko. Aldeko botoak, hau batez. Onartua. Orduan, orain bai, ja bukatutzat emango dugu zuen parte hartzea eta eskerrik asko etortzeagatik. Ja, orduan, bigarren gai modura hartuko dugu lehenengo gaia genuena. Hain zuzen ere, 2021ko maiatzaren 6ko bilkurako aktaren irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Oharrik espada behintzat, ontzat, bai, barkatu, Bai, esan xabi. Ez da, hau da, behan den urteko maiatzeko akta. Eta guk, iruditzen zaigu, ez dakit, badakigu lan handia dagoela, baina ohiko funtzionamenduari begira komenigarria izango litzateken akta kalik eta azkarren, hau da. Ohiko udalbatza batetik bestera izan alizatea, zenbait puntu jarraipena egin alizateko. Eta besterik ez, gure ohar hori egin nahiko genuke. Idazkaritzarekin gaiari buruz aritu gera eta nik uste neurri batzuk eta proposatuko ditugula horretan hobekuntza sumatu dadin. Beraz, akta bere horretan onartzaren alde, hau batez, onartua. Hurrengo gaia, 2021ko aurrekontuaren likidazio dekretuaren berri ematea da. Dekretuaren formatua ezaguna da,
eta ohikoa izanagatik ere, edukia buruz ere aipamen batzuk egin behar dira. Sinatutako dekretu honetan agertzen diren datuek adierazten dute altxortegiko izakin likidoak 2021ko abenduaren 31an 59 milioi terrikoak izan zirela, kobratu gabeko saldoak 5 milioitik gorakoak, ordaindu gabekoak 2 milioi eta 600.000 eurotik gorakoak, altxortegi gerakin gordina, lehenengo 3 kapituluen arteko batura, 62 milioikoa dela, saldo kobragaitzak 2 milioitik gora, finantzaketa lotua duten gastuetarako altxortegi gerakina 986.000 euro, eta gastu orokorretarako altxortegi gerakina 59 milioi pasatxo. Aurrekontuko eragiketen emaitza 3 milioi eta 300.000 eurokoa da, doiketak 2 milioi eta 500.000 eurokoak, eta beste doiketak finantzaketa lotua duten gastuen despiderapenegatik 191.000 eurotik gora. Aurrekontuaren emaitza 5 milioi eta 652.000 eurotik gorakoa da. Datuek horixe diote, eta datuek azalpen luzetan sartu gabe, adierazten digute 2008koaren pareko izan dela, eta aurrekontu emaitzari dagokionez, beste urte batzuetan minon apalxeagoa hala ere. Ondorio nagusi bat du, udalaren altxortegi gerakina sendotzea, eta balorazio labur batzuk egiteko edo behintzat informazio batzuk jakinarazteko, gure aldetik ikusten dugu udal honek badula, eta hau esana dago, eta nik uste dut ez batzuek bakarrik, baizik eta denek esana dugu, gauzatzeko, ejekutatzeko gaitasuna hobetu egin behar dugula. Eta hobetzeko guk dagoeneko zenbait neurri abian jarri ditugu. Badakigu eraberian hoien eragina ez dela berehalakoa, nio behintzat gogorarazi nahi nuke, agintaldi plan eguneratua finkatu genula, hain zuzen, pandemia eta bestelakoak izan zirenean 2021 urtean, eta horren arabera, lehentasunak gertatu berriak ziren gertakizunen ondorioak aztertuta gero finkatu genituen. Beste alde batetik, udal gobernukideok eta departamentu arduradunek mahai tekniko politikoan hilero elkartzea finkatua dugu agintaldi planeko proiektuen betetzen mailaren jarraipen egiteko. Beste neurri bat, udal kontu hartzailetzatik egindako barneko kontrolean oinarritutako ekintza planaren neurriak abian jartzea izan da, eta bereziki pertsonalaren kontratazioan eta kontratazio planaren jarraipena egiteko. Eta pertsonalaren gaian, berariaz, hainbat neurri baldin badira ere, argi dago bai aurtengo eta aurrera begirako lanen artean egonkortze prozesurako proposamenak lantzen ari dire, bai beste udaltaldekin eta langileen ordezkariekin. Hori izan bedi, behintzat, gaian ari garela adierazten duten hainbat kontu. Ez da momentua, eta ez dut uste egokiena denik, beste azalpenetan sartzeko minon bai, aipamen labur bat egin nahiko nukela, oraintxe bertan, aipatu dudan agintaldi planaren betetze maila 2021 urtean zein izan den, beste zenbaki batzuen bidez, behintzat adierazteko. Guk uste baitugu, gure realitate osoa ez dagoela orain aipatu diren zenbakietan, eta osatu beharrekoa dela beste zenbaki batzuekin. Esan dut labur hariko naizela, beraz, agintaldi planean jasota daude 81
proiektu. Horietatik 2021an garatzeko ziren 76. Eta guztira, egin dugun azterketaren arabera, garapen maila 73%koa izan da. Herritarrak esparruan gizarte politiketan garapen maila egindako jarraipenaren arabera 73%koa izan da. Herritarrak berariaz atalean 79%koa. Udalerria esparruan tokiko ekonomiari dagozkion proiektuetan beti ere ari naiz agintaldi planaren jarraipenaz. 85%, mugikortasun jasangarriaren kasuan 75%, hirigintza eta etxebizitzan 54%, eta garapen iraunkorrean 54%. Udala esparrua esaten dugun horretan, ardatza gobernu hona izan da, egindako jarraipenaren arabera 71% da garapen maila. Horrek ematen du 73%ko batez bestekoa. Esan dut, ez dela momentua sakontzeko nire ustez, bai, zenbaki batzuk errealitatea adierazten duten neurrian, beste zenbaki batzuk ere osatzen dutela adierazteko. Eta ondo iruditzen baldin bazaizue, orain ekingo diogu, berri ematea denez, hitzartzea interbentzioak egitera, zuen txandak oraintxe. Beraz, Igor? Bai, eskerrik asko. Beno, emandako azalpenak ez dauka lotura zuzenik edo puntu honekin, aurrekontuaren likidazioaren puntuarekin. Guk uste dugu oso importantea dela udalbatzara ekartzen diren berri emate hauek, izan ere hauek bai dira gobernu organoen kontrola egiteko informazio ezin hobe bat. Eta hemen gaudenok dokumentazio aurrez badugula agian jarraitzeko aukera izan dugu, baina etxetik jarraitzen gaituztenek iruditzen zait nekez edo ulertu ahal izango dutela aurrekontuaren likidazioari dagokionez hemen emandako azalpena. Eta kontu likidazioak zer egiten du? Azken finean, baliabideak modu egokian administratzen direla kontrolatzeko tresna bat bezala balio du. Eta hemen puntu honetan eztabaidatzen ari gerenak azken finean erakusten diguna da Hondarribiko udalak herritarrei zergabidez esfortzu handiagoa eskatu diela, bai zerbitzu eta inbertsio bidez eskaini diena baino. Eta hori da azken finean gobernu organoen kontrola egiterakoan atera behar dugun balorazioa. Zuzenean eragiten dio emandako azalpenak gure iritziz udal kudeaketako printzipio nagusi batzuri. Gobernantza onaren ikuspegiari hain zuzen ere. Eta gaur emandako azalpenak oso urrun uzten du gobernantza onaren ikuspegi hori. Lehen aipatu dudan bezala, emandako azalpenarekin uste duzuen norbaitek ulertu ahal izan duela udal kudeaketa maila aurrekontuaren exekuzioari dagokionez nola gauzatu den. Eta egindako planifikazioaren inguruan, hau da, aurrekontua nola planifikatu den eta horren betetze mailari dagokion desbideraketan ere azalpena ulergarria izan dela nik zalantza handiak ditut behintzat. Eta guk esan nahi dut likidazio honetatik iruditzen zaigula herritarrek ulertu beharrekoa, lehen aipatu dudan bezala zergabidez esfortzu handiago eskatu diogula emandako zerbitzu eta inbertsioak baino, eta zenbat gehiago. 3.300.000 eurotik gora ordaindu dute zergabidez gehiago herritarrek eskaini dizkiegun zerbitzu eta inbertsioak baino. 3.305.000 euro gehiago. Txominek aipatu du, alkateak aipatu du,
exekuzioa hobetu beharra dagola. Baina 7 urte. 7 urte daramatza zuek gobernatzen Txomin zu alkate zarelarik eta exekuzioaren hobekuntza hori berandu xamar datoz neurriak. Izan ere, hemen ikus dezakegu zu alkatetzan sartu zinenean, edo ni neu udaletxe honetan ordezkari gisa sartu nitzenean, Altxortegiko gerakin gordina 37 milioi eurotik gora zegoela, eta 2021 urtean 62 milioi eurotik gora dagoela. 24 milioi eurotik gora handitu da gu hemen gaudenetik zu alkatetzen eta ni ordezkari gisa gure Altxortegi gerakin gordina. Eta kezkagarria da. Gure iritziz, hori da erakuslea udal gobernuaren edo udal baliabideen kudeaketaren ingurukoa. Hau da, ez ditugula behar bezain besteko baliabidea jarri herritarri eskatzen dizkiegun esfortzuen adina. Hemen izan ditugu Arkoiako bizilagunak aipatuz beraien beharrak, eta guk eman dugun azalpenean adierazi dugu 97. urtetik onartutako araubidean oinarrituta zegoen behar horiei etzaiela erantzun 25 urte beranduago. Eta hau da, azken finean, ezin den hori aipatzen dena epe laburrean nola egin zitekeen da irudikatzen duena. Eta paralelismo bat egiteko, Euskal Herriko itzulia izan dugu aurtengoan irtera hemen Hondarribian, eta oso interesgarria izan den ekimena izan da, proposamen bat bezala balioko luke ere, datorren urterako kronoeskalada gixako hau proposatzea, berriz ere Euskal Herriko itzuliari edo txirrinda itzuli bati. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, Josu. Bai. Bueno, nik ez nian gogo handik hau, aztertzeko adibidez, nik usten diate urrengo aprobatzen den dian ja kontabilidade osoa orduan eztabaidan sartuko ginatekela, baina ya que de alguna forma por parte del ayuntamiento, el equipo de gobierno. Baina gobernu taldea saiatzen ari da azpimarratzen zer nolako egikaritza izan duen aurrekontu honek, eta horregatik gauza batzuk behintzat esan behar ditut. Naiz eta gero ekainean edo uztailean gehiago sakondu horretan. Azkenean 59 milioi ditugu gerakinean, Altxortegiaren gerakinean, eta azkenean nik uste aztertu behar duguna dela ea ari garen herritarren arazoa konpontzen, eta ikusten badugu, adibidez, gizarte larrialdietako puntua 385.000 euro genituen eta 207.000 gastatu ditugu. Beraz, honekin esan nahi dudana da, nolabait, horri heldu beharko diogula, ez da, pandemiari erantzun diogu, izan duguna aurrekontuarekin, eta ikusten duguna da, adibidez, puntu horretan gutxiago gastatu dela. Ia 150 horrela jarraitzen badugu. Eta hori gertatu da kapitulu gehiagotan. Honekin zera esan nahi dut, agian gobernu taldea pozik egongo dela, gauzak ongi doazelako, baina galdetu beharko diegu herritarrei ere, ea ari garen beraien benetako beharrei erantzuten. Eta inbertsioen atalean, antzeko parezido, gabiltza. 2021 proposatu ziren hainbat inbertsio, eta batzuk ez dira bete. Beraz, beti esan behar dut, gure ikuspegitik ez diela erantzuten herritarren itxaropenei, eta eskatzen duenari. Eta gai hori argitu egin beharko genuke. Azken batean, urtez urte, horrela jarraitzen badugu, ez dakit bankua jarri beharko dugu, ez da? Martxa honetan,
agian bankua jar dezakegu eta diruan mailagoan eman. Zer gertatzen ari da? Zein da kontua? Kontua da nire ustez diru bilketa handia egiten ari dela eta ez dela inbertitzen beharretan. Eta baditugu arazo serioak, alokairuak eta berrez gara horretan sartuko orain. Baina arazo serioak ditugu eta ez zaie hori erantzuten. Eta esatea herritarrari 59.000 erremanentea dugula gerakina eta aurrekontu emaitza 5.000 izan dela batira. Pentsatuko dute arazo askori ez zaiola erantzunik emango eta ez dute ulertuko zertan ari garen. Eta horretzeko dut gure iritziz eztabaida hau aurrerago egin beharko baitugu amaierako kontuei buruz hitz egiten dugunean ekainean edo uztailean. Orduan bai, sakonduko dugu eztabaida honetan. Orain iruditzen zaigulako hauxe dela dagoena. Eskerrik asko. Bai, Etxe Bildu, Xabier. EH Bilduren ikuspegia berrezteko esan izan da, eta hemen exekuzio problema izan da, valorazioa eta Josuk berak esan du, agerian jartzen dela hemen bietako bat edo programatu egiten diren gastuak handi etxita daudela, edo exekutatzerakoan ez direla behar den modu zorrotzean gauzatzen. Ikuspegi horretatik guk ez dugu balantze baikorrik egiten. Iruditzen zaigu zenbakiek adierazten dutela kudeaketa eredu bat. Eta kudeaketa eredu horretan ez da helburua ezin izan daiteke pilatzea baliabideak altxortegia gero eta handiagoa izateko eta esateko dirua aurreztea udal baten helburua dela. Ez, udalaren helburua izan behar dela hiri proiektu jakin baten arabera eta zerbitzu, batez ere herriaren zerbitzuen arabera diru publikoak ahalik eta modurik eraginkorrenean gastatzea. Eta horri ematen diogu guk garrantzia. Beste aldetik eta Josuk berak esan du, hau da bere momentuan eztabaidatu behar izan du. Horrengo puntuan fakturazioei buruz kaldera bat egingo dugu, baina guk ez dugu valorazio honik egiten. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bigarren dekretuaren berri eman eta gero, orain gure zerrendan hirugarren gaia zena 2022ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Bai, ordaintzeko batez besteko epeari dagokionez eta baita merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari dagokionez. Orduan Txisuni eskatuko diot aipatzea aurreko aldian ditugun dokumentuak. Eskerrik asko Txomin. Puntuan agertzen den bezala, hemen bai agertzen da, EPEA 30 egunekoa dela dena jakin badakigu, eta 2022ko lehenengo hiruhilekoaren informazioa, lortutako ordainketaren bataz besteko EPEA 23,77 egunekoa izan da, informazioa ja Foru Aldundia bidalita dago, eta fakturen kopurua 2.652.000 euro pasitakoa izan da. Beraz, egindako ordainketak 2.600.000 gorako izan dira, eta ordaintzearen bataz besteko epea 23,77 eguneko izan da. Ez dakit interbentziorik egin nahi den. Bai. Ez, baliatuz kontu hartzailea bertan dagoela eta kaldera agian teknikoa da. Bidalitako kalkulu horrietan agertzen da fakturak, zerrendatzera eta ikusi ahal izan dut elementu desberdinak eta adibidez kasu batzuetan fundazio batzuk aipatu egiten direla eta fakturak ordaintzeko momentuan. Galdera da, ia subietu horiek, ez da gauza bera, fundazio izatea edo elkarte bat izatea, ikuspegi fiskaletik. Ziurtatu egiten da izaera hori, eite horien izaera adibidez, dia fundazioa. Pentsatzen dut dokumentazioa dokumentatuta dago eta akreditatuta dagoela
dia fundazioa, benetan fundazioa dela, eta betetzen dituela ogasunari dagozkion harremanetan, bai. Ez, galdera da, hemen agertzen dira fakturak ordaintzu egiten da zaizkiela. Baina ez dauka zerikusirik hori hemen ekartzen denarekin. Hemen ekartzen dena da batez besteko EPA ordaintzen egiterakoan. Bai. Zu galdetzen duzuna beste gauza ezberdin bat da. Ez, nik galdetzen dudana faktura horiek ordaindu egiten daizkiela zenbait kasutan EDE fundazioa, DIA fundazioa, eta galdera oso simplea da. Suposatzen da horiek benetako fundazioa direla. Besterik gabe. Baina eske hori ez da konprobatzen hau egiterakoan, claro, kontratatzerakoan pentsatzen dut gauza horiek begiratzen direla, baina hemen ekartzen dugunarekin ez dauka zerikusirik beste gauza bat da. Ez dago baina zalantzari balego aztertuko litzateke. Zuk ez duzu zalantzarik izan hori ordaintzerakoan? Ez que nik ordaintzerakoan ez dut hori begiratu behar. Bale. Bai. Ondo irutzen bali bazaizue, aurrera ingo dugu. Laugarren puntua dugu, udalerria batzordetik datorkiguna, eta mugikortasun ordenantza. Alegazioei erantzutia eta behin betiko onarpen proposamena. Joan den astearteko bozeramale bileran finkatu genuen prozedura bat, Eskioztik udal idazkariarekin gaia landuta gero, gaur goizian, zabaldu da denok argi izan dezagun, pixka bat, ze prozedura jarraituko dugun, edo behintzat nola egin dezakegun modu ordenatuan, nola egin dezakegun gero dagozkion bozketak egiteko. Hemen, eskatuko nizuekena da, mesedez, interbentzioak egingo ditugu noski, azalpena egingo da, interbentzioak egingo dire, eta gero disiplina pixka bat beharko dugu, ditugun bozketa guztiak egin ahal izateko. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, gaiaren azalpena horretaz arduratzen den zinegotziak egingo du, gero interbentzioak egingo dira, eta gero bozketei ekingo diegu. Beraz, Kalixa, zurea da hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. 2019tik batez ere hiri mugikortasun iraunkorreko plana onartu genuenetik, mugikortasun arloan gobernu talde honen konpromisoa sendoa izan da. Mugikortasun arloan eta herritarren partaidetza bermatzen proiektu eta ekimen hauek burutu ditugu. Hondarribia mugitzen ari da proiektua, mugi zaitez kanpaina, Hondarribian bizikletaz ekimena, kalez kale Hondarribia hobetzen, Kosta kalea hobetzen, bizikleta konpontzeko guneak, bizikleteroak ipini, Talai-alai proiektua, Bitoriano Juaristi, Hondarribia 30 km/h hiria eta kasu honetan araudia ere. Mugikortasun kontzeptuari estuki lotu zaio jasangarriaren adjektiboa eta bizikalitatea. Segurtasuna, ingurumenaren babesa, klima aldaketaren aurkako borroka eta gizarte ekitatea bermatzeko gai diren orientabideak ezartzeko beharra esan nahi du. Datu batzuk eskainiko dizuet mugikortasun araudaren prozesuaren inguruan. Aspalditik daramagu mugikortasun ordenantza lantzen. 2020ko irailean mugikortasun mailari ordenantzaren lehen zirriborroa bidali zitzaion. 2020ko irailaren 30ean mugikortasun ordenantzari buruzko saio bat egin genuen, bertan mugikortasun mahaiko ekarpenak jaso genituen. Mahaiko ekarpenak ikusita, mugikortasun jasangarrirako ikuspegia txartatu behar genuen, eta PEMUSaren irizpideak ere. 2020ko urriaren 7an mugikortasun mahaitik ateratako ordenantzari buruzko aurrekonsulta publikoari hasiera eman genion. Ordutik, mugikortasun mahaiko zirriborro berria lantzen hasi ginen. Eskerrak eman nahi dizkiet ingurumen teknikariari, udaltzaingoari eta mugikortasun mahai osoari egindako lanagatik. 17 hilabete pasa dire araudi hau lantzen hasi ginenetik, hasierako onarpena osoko bilkuran 2021ko uztailan izan zen. Araudiaren helburuak. Hondarribiko mugikortasun ordenantzak helburu hauek ditu. Mugikortasun iraunkorrari buruz eta bide segurtasunari buruz garatzen ari diren kontzeptu berriak txertatzea eta zabaltzea.
bide segurtasuna eta mugikortasun jasangarria hobetzen laguntzea, lehentasunak, eska daitezkeen jokabideak, eta kaleak eta espazio publikoak erabiltzeko arauak argituz. Hirugarrena, ingurumenarekiko arduratsuenak diren garraio moduak sustatzea eta baita bizikidetza gehien sustatzen dutenak eta bidezkoenak direnak ere. Laugarrena, pertsona guztien joan etorri seguruak erraztea, baina bereziki aurren, adinekoen eta behar berezi duten pertsonenak. Bosgarrena, eremu publikoa berreskuratzea, zirkulatzeko edo ibilgailuak aparkatzeko ez diren erabiletarako. Seigarrena, udal araudian sartzea, araudia behar duten Hondarribiko hiri mugikortasun iraunkorraren planeko elementuak. Ordenantzaren zirriborroari 5 alegazio orokorrean aurkeztu dira. Jarraian bozketari ekingo diogu, denok dakigu nolako izango den prozedura, baina alkateak hitza eman eta gero ere azalduko digu nolako prozedura egingo dugu. Alegazio batzuetan puntu ezberdinak daude eta banan bozkatuko ditugu. Eta alegazioen bozketa eta gero mugikortasun araudia behin betiko onarpenerako ere bozkatuko dugu. Alderdi guztiei zuen laguntza eskatzen dizuet. Hilabete luze izan dira oneraino iristeko. Lan asko eginda denon artean. Eta parteidetza beste behin bermatu egin dugu. Beharrezkoa dugu araudia onartzea mugikortasun arloan ekintza batzuk martxan jartzeko. Eskerrik asko. Bai, interbentziorik. Gai honen inguruan prozedurazko arazoak izan ditugu, eztabaidatu dugu asko bai batzordean eta baita bozeramailean ere. Eta, horren adibide da, edo honen adibide da gaurko egoera hau. Berezia egiten zaigu, ez dakit, oraindik oso ongi interbentzio bat ingo dugun elegiteen inguruan edo alegazioen inguruan hobeto esan da, eta ondoren behin alegazioak onartu edo ezeztatzen direnak zein txertatuko den jakin gabe, hemen badaukagulako ja ordenantzaren proposamena onartuko ote diren alegazio horiek txertatzen dituena. Guk uste dugu ez dela egoki jokatu. Eskerrak eman noski udaleko teknikari guztiei parte hartu dutenak, baita udal talde politiko guztiei ere ekarpenak egin dituztena, baita herritar eragile ezberdinei ere ekarpenak egin alegazioak aurkeztu dituztenei ere, izan ere ekarpen guztiak izan dira ordenantza hau hobetzeko asmoarekin eta hori balioan jarri nahiko genuke. Alixak ondo aipatu duen bezala, 2021ko uztailean eman zitzaion hasierako onarpena mugikortasun ordenantzari eta apirila bukatzen, 2022ko apirila bukatzen gauden honetan, aurrek urteko udana aurkeztutako alegazioi edo nolabait erantzunik eman gabe, edo guk behintzat egin genuen alegazio hori erantzunik eman gabe, orain aurkeztu zaigu erantzuna eta ordenantza aldatuta talde politiko bakarrak ontzat emandako alegazioak hartuz edo. Uste dugu lehenengo erantzun behar zirela alegazioak eztabaidatu behar zirela eta alegazio horiek onartu ondoren ordenantzari azkeneko bertsioari egin behar zitzaizkiola onartzen diren alegazioen txertaketa. Eta ez aurrez onartuko ote diren alegazio horiek txertatuta ekarri udalbatza honetara. Badakit hitz egin dugula gai honi buruz asko, idazkari jaunarekin ere hitz egin dugu gaiaz, prozedura azkenean, eta gure iritziz hori da gobernu taldeak
azken finean gaurko udalbatzan zenbait puntutan adierazgarri izango dugun gai bat. Hau da, zuek erabaki dituzute zerbait zerrez eta bidali diguzute proposamena. Eta erabakigunea udalbatza honetan dago eta talde ezberdinetako ordezkari guztiok ebatzi behar ditugu eta ondoren onartu edo ez onartu. Proiektu potoloa da, noski, eta hilabeteetako lana izan da, eta ez dut ukatuko parte hartze saiakerak izan direla gai hau burutzerako garaian. Aipatu dituzu, Kalixa, ze proiektu jardun diren mugikortasun ikuspegitik. Adibidez, aipatu nahiko nukenik, Talai proiektua aipatu duzunean, ez dakit, bukatutzat ematen den parte hartze prozesu hori, nik uste dut hor, eta udalbatza batean gainera aipatu genuen, eta baita mugikortasun mailan ere, zeudela eskari batzuk oraindik jorratzeko eta horiek lantzea eta eztabaidatzea eskatuko nuke berriro. Ahaztu egin zaizu baita ere martxan jarri zela portua proiektua, eta ez duzu aipatu, gero atzera egin behar izan zena eta jokamoldeen talka dago horretan, ez? Eta gaur ere balioan jarri nahi nuke hitz egin eta eztabaidatzen ditugunean gauzak adostasunetara iristeko gaitasuna erakusten dugula. Orain, hau da dagona eta proiektua helegiteekin batera eta helegitea jasoa dagonean aurkezten zaigunean, holakotan zailtasunak izaten ditugula adostasunetara iristeko, berretsi nahi nuke. Ahotsan Udal taldearen aldetik ekarpen bat egin genuen hasierako onarpen ari, izan ere ordenantza honek zein eremuri eragiten dion eztabaida gai izan dugu eta udalerri osoari eragiten dion ordenantza bat dugu. Udalerri osoari eragiten dion heinean gabezia bat badaukala sumatu dugu eta gabezia horri erantzuteko alegazio bat edo proposamen bat aurkeztu genuen. Eta zein da guk ikusten diogun gabezia nabarmenena, hiriguneari soilik bideratzen zaiola eta landagunea edo mendigunea ahaztu egiten duela. Uste dugu azken urte hauek bereziki erakutsi digutela mendigunean mugikortasunaren inguruko araubide xorta batzuk jaso behar direla. Eta ziurrenik askoz ere sakonagoa den azterketa bat egin behar da eta aurrera begirako azterketa bat egin behar da, baina gure mendian Jaizkibelen zalantzari gabe ibilgailuak aparkatzeko arazo bat izaten dugu. Lehen udaldean soilik gertatzen zena orain zabaldu eginda udazkenetik udaberrira arte, edo hobeto esan da udaberri hasieratik udazkenera arte. Eta jaso zezakeen ongi asko ordenantza honek guk egindako alegazioa. Beste hainbat taldek egindako alegazioak ere, bai eguzki talde ekologistak, bai sorbeltzek eta bi partikularrek egindakoak, neurri batean jaso zitezkeela pentsatzen dugu, gure taldearen aldetik helegite guztiekiko adostasun osoa ez dugu erakutsiko, izan ere helegite eta ari garen honetan badago proposamen bat TAO eremua zabaltzearena, eta ulertzen dugu noski TAO eremuaren zabaltzearen eskari hori mahai gainean jartzea, izan ere herri honetan aparkatzeko arazoak izugarriak ditugu herritarrek. Bereziki bizitu dugu azken aste santuko egun hauetan,
nola ezin aparkatu, bueltaka eta edozein modutan ere aparkatuak izan diren ibilgailu pilo bat topatu ditugun, eta hori bada herri honetan dugun gabezia handi bat. Aparkatzeko eremuak falta zaizkigula, bai herritarrentzat hiri barnean bertan, eta baita egokia litzatekeen bisitarientzat hiri gunetik kanpora nolabaiteko aparkatzeko edo disuasio aparkaleku proposamenak mahai gainean jartzea ere. Ulertzen dugu herritarrek nolabaiteko konponbidea eskatzea. Ez dugu uste baina TAO sistemaren bitartez konponduko direnik arazo horiek. Beste alde batetik, autokarabanista elkarteen edo ekarpena ere jaso dugu, eta oso interesgarria da, gure iritziz, ez gure iritziz bakarrik, Ahotsan Itzudal taldeak 2017 urtean ez banago oker proposamena egin zuen autokarabanentzako aparkaleku bat eta zerbitzuguneak ezartzeko proposamena mozio bitartez aurkeztu zuen, eta udalbatza honek aho batez onartu zuen mozio hura 5 urte beranduago ez da gauzatu inolako zerbitzugunerik. Arazoa sortzen da askotan autokarabanek muga jartzen zaizkielako, eta gure iritziz eman behar diogu nolabaiteko konponbidea autokarabanistei, izan ere gero eta gehiago baitira bisitatzen gaituztenak. Eguzki talde ekologistak finean egin duena da baita ere mendien erregulazio horren eskaera, eta beste partikular batek bizikletan ibiltzen direnentzako babes bandak edo segurtasun neurriak proposatu ditu oso modu egokian gure iritziz. Beraz, gure aldetik behintzat lehenengo parte hartze hau edo aurkeztu diren alegazioen ingurukoa izatea nahi genuke, eta gero ez dakit balorazio orokor bat egiteko txanda zabalduko den, edo honekin itxita bukatuko ditugun eta denak bozkatuko ditugun batera. Nik bakarrik uste dut gure buruari galdetu egin behar diogula, gaur noiz arte jarraitu nahi dugun udalbatza. Hau da, badugun muga bat eta gaberdila da, eta orduan 22 puntu baldin baditugu, egia nola egin dezakegun, puntu guztiak jorratu, parte hartze guztiak orekatu, eta gaiak lantzeko. Nik uste dut gure buruari galdera hori egin behar diogula, lehenengo. Eta egin den proposamena hain zuzen ere ordenatzeko da, egiten dena. Berez, uste dugu ariketa hori eta ahalegin hori egin beharko genukela. Ze berez badakigu gaiak ematen dula, behar bada pleno monografiko bat egiteko. Beste gai batzuek ematen duten bezala. Nik uste dut bere neurrian jarri beharko genukela. Ez naiz denborak mugatzearen aldeko, nien bai, gure buruari pixka bat bai eskatuko niokela. Hori, uste dut ez dela gai berria, hain zuzen ere aipatu den bezala, landutakoa da, onartutakoa da udalbatzan, behineko onarpena egin zen, bere garaian ere gaia landu zen eta elkarrizketa dexente izan zen, eta esaten dut udalbatzari. Ez dut uste gaur utxetik abiatu berenik gai honetan, nik eskaera hori ingo nuke, aldela saiatu gaitezen, pixka bat kontestu horretan jartzen. ¿Beste interventziorik? Sí. Eso es lo que íbamos a plantear, justamente lo que has comentado. Guk ere horixe aipatu behar genuen, gaurko gai orden honetan, puntu honetan, monografiko bat behar genuen. Guk pentsatzen dugu beharrezkoa dela ordenantza hau, eta beraz aldeko bozka emango dugu, behin baina gehiagotan eskatu dugu gisa honetako ordenantza hau, eta egia da mugikortasuna hobetuko duen honek, segurtasun gehiago eskainiko dio bertako oinezkoentzat eta ibilgailuentzat, eta
baita ere interesgarria iruditzen zait bertako patinete elektrikoekin eta bizikletekin nola ibili behar dugun arautzea. Aparkalekuez ere hitz egiten da, horrez gain, etorkizuneko zerbitzuen garapenaz ere hitz egiten da, izan daiteke bertako autobusa, hiriko autobusa, edota landa eremuetarako garraioak, aparkalekuak ere kontuan hartzen dira. Eta espero dugu etorkizunean konkretuago izango diren edo konkretatuko diren lanak izatea. Pentsatzen dugu ordenantza hau aurrera pauso bat dela, ezin dugu kontra egin, beraz, aldeko bozka emango diogu. Bai. Gure ikuspegiz, Bilduren ikuspegiz ere, mugikortasun plana beharrezkoa dela, eta aurkeztutako reklamazioen aritik, agurtzanitzek aurkeztu duen hizkuntzaren aldetik konforme gaude, eta tamalez, gainerako guztiak erderaz aurkeztu izan dira, iruditzen zaigu ekologia linguistikoaren ikuspegitik ez da batere mugikortasunik adierazten, eta horregatik guk abstentzioaren alde joko dugu hortan. Eta hori dela eta plan orokorrean eta ez errepikatzeagatik esan diren zenbait gauza gure jarrea uste du beharrezkoa dela plana, baina abstentziora joko. Eskerrik asko. Zakit, Igor, kontsideratzen baldin baduzu dokumentuari buruzko balorazioa edo egin gabe gelditu zaizuela, nik uste dut orain izan daitekela momentua. Minutu batean, soilik. Bai, aipatu guk bultzatu izan dugula mugikortasun ordenantza hau, eta aurreko urtean hasierako onarpenean emantzenei, proposamena emantzenean formaldetik ere kritikak egin genituela. Baditu hainbat elementu interesgarriak direnak, baina baditu hainbat gabezia ere. Hobeago izan zitekeen ordenantza bat da, eta gure ikuspegitik soilik esan formek garrantzia handia dutela horrelako lanketak egiterakoan, gogoz geratzen garela alde bozkatzeko ordenantza honi, baina dituen gabeziak eta jarraitutako jarraibideak, lehen esan dudan bezala gaur alegazioak bozkatzera goazen honetan, ja badaukagu testuan alegazio batzuk sartuak. Eta formaldetik ez da txukuna, eta horregatik gogoz geratzen gara alde bozkatzeko, baina ezinezkoa zaigu alde bozkatzea. Dituen gabezia horiengatik eta jarraitutako formengatik. Mila esker. Zuri, eskerrik asko. Orduan, aipatu dugun bezala, ordenantzaren zirriborroari 5 alegazio egin zaizkio, aipatu diren bezala, eta orduan, berez, 10 bozketa egin behar ditugu, hain zuzen ere, puntuz puntu, kasu batzutan, gainera, proposamen zehatza testuan txertatzeko, batzordean horrela jaso zen, baina testuan txertatzeko erabakia hartzen dugun ala ez, eta horiek erabakita gero, egingo genuke dokumentu osoari buruzko bozketa. Beraz, lehenengo pixka bat banatu dugun gidoiari jarraituz lagunduko digulakoan. Lehenengo bozkatuko duguna da Jaizkibeleko mugikortasuna ordenantza, Jaizkibel mugikortasun ordenantzan sartzea, Abotxanitzek eta Eguzki talde ekologistak Josu zinegotzi guztiei bidali zaie idazkaritzatik, zinegotzi guztiei Josu, gure bizitza pertsonala saiatzen gera, Josu, uste dut denok egiten dugun aleginaren pareko egitea
aleginaren pareko alegina egitea eskertzen dugula. Bilatzen, eta esango diat, eta orduan esango didak, beste zerbait. Mesedez, saiatu alegin hori egiten. Oker espaldin manago, gainera, zinegotzi batek, bozeramalei deitu indizue. Bai. Mesedez, Josu, mesedez. Zer egingo dugu, eten bat? 2 minutukoa, pixka bat aztertzeko? Egingo dugu etena edo ez? Bai? 5 minutuko eten bat egingo dugu?
balorazio guztiak entzuten ditut, baina baita ere esan behar dut batzuk ezin dituala. Batzuekin ezin naizela ados. Egon, batzuetan ezin naizela ados, egon utziko idazu hitz egiten? Nahiagoko nukeen eskema hau denbora gehiagorekin eduki izana, baina lehenik eta behin erantzun egin behar diegu alegazioi eta osoko bilkurak erantzuten du, bera delako organo eskuduna, eta bozketen emaitzak berekin baldin badakar dagozkion aldaketak egitea, proposamenan egin direnak, bozkatu egiten da proposamen orokorra. Uste dut ahalegin bat egin dugula. 45 minututik gora, eman genituen lehengo gunean prozedurari buruz hitz egiten, gauzak nola egingo genituen azaltzen, eta onartzen dut, gustatuko litzaidake niri ere, orduan eskema hau eskuartean edukitza. Ongi baderitzozue, aurrera jarraituko dugu. Dudan bezala. Jaizkibeleko mugikortasuna ordenantzan sartzea abotxanitzek eta eguzki talde ekologistak planteatu bezala. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. Beraz, ez da onartu. Bigarrena. 70. artikulua ezabatzeko alegazioa autokarabanen, karabanen eta barren sarbidea, zirkulazioa edo aparkatzea mugatzen duena. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. Beraz, ez da onartzen. Hala ere, 3. Argitzeko 70. artikulua honela idaztea proposatzen da. 70. artikulua autokarabanen gaineko udal eskumenak, Hondarribiko udalaren titulartasuneko bideetan autokarabana, karabana, kanperrak edo antzekoak sartzea, zirkulatzea eta aparkatzea trafikoari buruzko araudian eta ordenantza honetako hurrengo artikuluetan aurreikusitakoaren arabera egingo da. Proposamenaren alde. Proposamenaren kontra. Abstentzioak. Laugarrena. Erreserbatu gabeko eremuetako aparkalekuei buruzko 73. artikuluaren lehenengo paragrafoaren idazketa aldatzeko testu proposamena. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. Beraz, ez. 5. Hala ere, egoki deritzogu arau hori argitzeari, beraz, proposatzen da 73.1 artikula honela idatzita geratzea. Autokarabanak, karabanak, kanperrak edo antzeko beste
Antzekoak beste ibilgailu motordun batzuentzat gordetako espazioetan ere aparkatu ahal izango dira, salbu eta bidearen ezaugarriak direla eta dagokion seinaleztapenaren bidez berariaz debekatuta dagoenean edo udalak 70. artikuluan xedatutakoaren arabera sartzea, zirkulatzea eta aparkatzea debekatu duenean. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartu. 6. 71.2 artikulua ezabatzea. Aldeko botoa. Kontrako botoa. Abstentzioak. 7. 81,7 artikuluaren tipifikazioa aldatzea oso larritik larrira. Aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioak. 8. bozketa. Jose Manuel Casaresek babes bandak bizikleta bidezko mugikortasunerako aukera gisa sartzeko aurkeztutako alegazioa. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. 9. Beraz, proposatzen da proposamena 26. artikuluko 4. atalean sartzea honela idatzita. Bizikletek lehentasuna izango dute babes banda gisa gaitutako galtzada zerrendetan. Hoietan, ibilgailu motordunek zirkulatu ahal izango dute gurutzatu behar direnean, baldin eta bizikletak erabiltzen dituzten pertsonak deseroso jartzen ezpadituzte edo arriskuan jartzen ezpadituzte. Aldeko botoak. Kontrakoak. Abstentzioak. 10. gaia. Gregorio Alkainek Tao Donostia kalean, Lezo plazan eta Nestor Basterretxea ezartzeko egindako alegazioa. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioak. Hortaz, 10 puntu hauek erantzun eta gero, erabaki eta gero, mugikortasunari buruzko ordenantzaren testu berria behin betiko onartzea proposatzera, bozkatzera ekartzen da. Aurreko emaitza horiek kontuan hartuta eta dokumentuan jasota daudela egiaztatuta gero. Bai, orduan, mugikortasunari buruzko ordenantzaren testu berria behin betiko onartzearen alde, kontra, abstentzioak, hortaz, ordenantza onartzutzat emango du. Bosgarren, gure aztergaien zerrendako, 5., 6. eta 7. gaiak gure ordenantza fiskalekin lotuta daude, batzordean noski ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezian landuak dire, eta orduan 5. puntuak honela dio. Hiri-lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko
proposamena. Eta horretarako badugu irizpena edo diktamena 2022ko apirilaren 11ko Ogasun, Ondare eta Kontuetarako batzorde bereziarena eta eranskina. Beraz, Ogasun zinegotziari eskatuko diot, Txisuni eskatuko diot hitza azalpena egiteko eta interbentzioak egingo ditugu eta gero bozketa. Bai, Txomin, eskerrik asko aipatu bezala, baditugu zenbait punto, zenbait ordenantza kasu honetan hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena ekarri dela, batzordean diktaminatuta, eta hau da, foru aldundiak egindako, foru arauan egindako aldaketan araberara, guk ere gure ordenantza egokitu behar dugu. Eta kasu honetan, aldatu izanaren ondorioa, aipatu duten bezala, zehazki, berrikuntza nagusiak hau dira, alde batetikan zergaren oinarri ezargarria kalkulatzeko, bi modu arautzen dira, metodo objektiboa eta erreala bereiziz, eta kasu honetan, hildo honetatik interesatuentzat, hau da, herritarrentzat, onuragarriena den metodoa aukeratu beharko da. Arauak horrela dio eta guk ere horrela egokitzen dugu. Eta bigarrenik, kalkulatzeko koefizienteak aldatzen dira, eta hirugarrenik ordenantza fiskala oinarri ezaugarri bat sartzen du, hau da, eguneko 12koa. Foru arauak balio gehikuntzaren gaineko zergaren koefizientzia aldatu egiten du, eta beraz guk udalak zerga hau egokitu behar dugu ere bai. Horregatik ekarri da proposamen hau. Kontutan izan, lehendikan egiten zena arauak foru aldundiak aukera ematen du koefiziente hori 130 bitartekera onartzea, kasu hontan lehengo datuakin koefizientea behatzia zen 2020ko urteko datuakin eta 2021ko datuakin egiten dena da egokitu eta lehen behatzi zena 12 bihurtzen da kontutan izanik lehen behatzikin koefiziente horrekin lortzen ziren sarrerak guain 12kin ez ditugu lortuko, baina 12 planteatzen da. Eta egiten dena, koefizientia bai igotzen da, foru arauak, foru aldundiak bere arautegian aldatu dulako eta gu behartuta gaude egokitzera. Eta koefiziente hori noski gu proposatzen duguna da, 112 izatea, beste urtetako kopurua, pixar bat gutxiago datuen arabera jasoko litzateke, baina gutxi gora bera parekatzeko orain arteko dugun zergakin. Eskerrik asko. Bai, interbentzioak. Bai, Igor. Bai. Beno, hasiko naiz lehen bezala prozedura kontuekin. Ahotsan hitzetik, bai batzordetan eta bai udalbatzan eskatu izan dugu behin baina gehiagotan ordenantza fiskalen inguruan eztabaidatu dezagula. Eta jaso ditugun 3 puntu jarraian jorratuko ditugun jaso ditugun proposamenak batzordean diktaminatzeko eginak ekarri zaizkigu. Eta ez dugu gustoko. Izan ere, behin baino gehiagotan aipatu izan dugulako ahotsan hitzetik bagen euskala proposamenak egiteko nahia eta jaso genuen batzorderako deialdean nolabait irizmena proposatzen zitzaigun, udalbatzara ekartzeko irizmena. Txomin, gobernantza eredua da, azken finean. Hitz egin dezagun, lehen aipatu dudan bezala, hitz egin dezagun, eztabaidatu ditzagun gauzak. Ez dut esaten horrekin beti adostasunetara iritsiko garenik. Ez dulako zertan, baina behintzat geratu gaitezen ase proposamenak egiterako garaian eta ordenantza fiskalei dagokienean ere proposamenak egiteko denboraz eta epez mahai gainean jartzeko aukera ematea eskatzen dugu gainerako taldei. Izan ere, hemen egin den proposamenean ondorioztatzen duguna
zerga igoera bat dela ekartzen dena gaur hemen bozkatzera. Egia da, gainbalioaren edo zergaren eztabaida Auzitegi Konstituzionalak ebatzitako oinarri bat daukala, non salmenta prezioa erosketa baino txikiagoa zenean, udalek, kasu honetan, bai foru zergan oinarrituta, zerga kobratzen zuen salmenta hori egiten zuenari. Eta esan zeukan hori ezinezkoa zela egitea, ez baita gainbalioaren inguruko zerga bat gainbaliorik eman ez denean zilegia kobratzea. Eta horregatik, lehen aipatu du Txisunek, 9%tik 12%ko portzentaia dela gaur proposatzen dena. Hau da, zerga igoera bat da hemen proposatzen ari zaiguna. 9%an balima geneukan lehen koefizientea eta orain 12%ko koefizientea balima daukagu, ordaintza tokatzen zaionak gehiago ordainduko du lehen ordaindu behar zuena baino, hau da, zerga igoera bat ematen da. Eta ez dut esango irabaziak dituen bati zerga kobratzea ez dagoela ongi. Sinistuta gaude ongi gaudela. Are gehiago esango dut. Gure iritziz, espekulatzeko etxebizitza erabiltzen duenari eta salerosketa horietan irabazi handiagoa ditu, hainbat eta zerga tasarik handiena jartzea egoki ikusiko genuke, baina ez dugu eztabaidatu. Aldiz badaude beste egoera batzuk, non familia batek etxe gurasoen edo oinordekoen etxe bizitza jasotzen duenean eta hutsik dauden etxe bizitzak merkaturatzeko salerosketa egiten dutenean, ziurrenik zerga tasa txikiagoa izatea proposatuko genuke. Egoera ezberdinak direlako. Eta egoera ezberdin horiek jaso beharko genituzke gure iritziz ordenantza fiskalean. Eta gustatuko litzaiguke gai horri buruz eztabaida izango bagenu eta hitz egin izango bagenu proposamena idatzita ekarri aurretik. Zerga igoera honek ere badu nolabait eragin bat. Udalbatza honen bigarren puntuan hitz egindako aurrekontuen likidazioari dagokionean hitz egin dugu udal honek altxortegian duen funtsa edo handiari buruz. Eta zerga igoera hau beharrezkoa ote zen galdetzen diogu gure buruari ikusirik zein altxortegi edo zein exekuzio maila txikia dugun. Eta guzti horri buruz eztabaida bat ezinbestekoa zen, ekarpenak egiteko aukera izateko denboraz patxadas, solastu, hitz egin, adostu, ezin dena adostu ere hitz egin da eukita behintzat izatea, eta izan genitzakeen zalantza guzti horiek bertan ziurtasunez norberaren posizioa defendatzeko aukera izatea izango litzake interesgarria. Beraz, hitz egiteko gogoz geratu garenez eta gaiak ikusten duzu den bezala mahai gainean jartzeko gogoz bagaudenez, eskatu nahi duguna da hurrengo baterako proposamena mahai gainean jarri aurretik eztabaida edo hitz egin dezagun, ia zer jaso nahi den eta ondoren behin hitz egin da gero irizmen proposamen bat egiteko aukera izatea. Mila esker. Eskerrik asko, ez da interbentziorik. Etxe Bildutik. Ni bai aipatu zergak ez direla igo, koefizientea foru aldundiak aldatu du, guk egokitu behar dugu gure ordenantza eta lehengo diru kopurua jasotzeko behatzi jasena 12 bihurtzen da. Egia esan zerbait gutxiago da. Berez behar genuen lehengo kopurura, iazko kopurura iristeko 12 jarri,
gelditzen ginen hor justo, eta 12 jarri da berez, kalkuluak indiren araberan eta batzordean azaldu zen bezala eta dokumentazioan azaltzen den bezala. Koefizientea aldatu inda, 9tik 12ra. Gailurra 30an dago, baina egiten dena da ez dira zergak igo. Hori aktan gelditzea nahi dut horrela delako, eskerrik asko. Bai, mila esker zuzenean erantzun zaidalako. Zergak igotzea ez da udaletxeak orokorrean jasoko duen kopurua zenbat izango den. Ez noski, zergadunak gutxiago izango diren honetan, gutxiagoren artean gehiago ordaindu beharko dute parekatze horretan saiatze aldera. Eta zergadun norbanakoarentzat noski 9tik 12rakoa hori igoera bat da. Ez da parekatzea, ez da jaistea, baizik 9tik 12ra zergadunarentzat igoera bada. Mila esker. Eskerrik asko. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, bozkatzeari ekingo diogu, eta beraz, batzordetikan ekarri den proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, beraz, onartua. Seigarren gaia, hau ere ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik, trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Eta berriz emango dut hitza Txizuneri. Bai, ekartzen den bai proposamena batzordetikan, Foru Aldundiak bere arauare bai aldatu indu eta guk gure ordenantza egokitu beharrean gaude. Orain arte proposatutako aldaketa araudiaren aurreikusitako hobariak hortzeuden eta indarrian dagoen araudi egokitzeko historiak orain arte 25 urte esaten zuen lekuan 30 urtetako antzinatasuna duten ibilgailuen hobaria ekartzen da onara. Hau da, aldaketa da orain arte 25 urte jartzen zuen gure ordenantzak, Foru Aldundiak egokitu du bere araua eta guk ere egokitu behar dugu. Hortaz bai aipatu behar da batzordean galdera bat egin zitzaigun Abotzan Hitz taldetikan, eta orduan erantzuna jaso bezain pronto, erantzungo dugu, galdera zen alde batetikan daudela ibilgailu historikoak, eta beste alde batetikan galdera zen badaudela ibilgailu historikoak ez direnak, eta 30 urtetik aurrera edo 30 urte baino gehiago dutenak hor daudela ere bai, eta orduan hori erantzun hori jasotzen dugunean, erantzungo dizugu batzordean aipatu bezala. Baina momentuan hau egokitu behar genula eta denak batzordean landu ondoren onara ekartzen dugu, eta gero erantzunaren araberara ikusiko da egokitu behar den edo ez den egokitu behar. Eskerrik asko. Bai, puntu honetan ere eskertzen da emandako erantzuna, edo jasotzeko, mintzat, erantzuna jasotzeko konpromisoa, eta adierazgarri da hori ez, debate faltaren adierazgarri da, zeren jaso genuenean lehenengo gauza ikusi genuena zen, bazegoela nolabaiteko gai edo printzipio kontrajarri bat, ez? Sustengarritasuna eta ibilgailu zarrei nolabait beraien zergan hobaria proposatzea. Eta horregatik hor ideia kontra jarri horretan ulertzen dugu araudiak ibilgailu historikoak direnei neurri tekniko batzuk edo ezartzen zaizkiela, hau da matrikulazio berezi bat, badituzte
kilometroak egiteko muga batzuk eta zenbait ezaugarri izan behar dituzte ibilgailuak historiko bezala izendatuak izateko. Orain, 30 urtetik gorako ibilgailu batek ere zalantzarik ez daukagu kutsakortasunean edo ibilgailu berriek baino askoz ere gehiago kutsatzen dutela. Eta kutsadura egite horretan edo kutsatze horretan suposatzen da administrazio publikoek neurriak hartzen ari garela ekiditeko alde neurrian kutsatze tasa altuak dituzten ibilgailu horiek. Aldiz, guk gure ordenantza fiskalean ekarri den proposamena zergan 50%ko obaria ezartzea zaharrenak diren ibilgailu horiei. Eta hor kontrajarria den ideia batean aurkitu gara, eta horregatik gustatuko litzaiguke, eta berriro esate du debatea zein garrantzizkoa den, horrelako gauzak suertatzen zaizkigunean, ados egon gaitezke edo ez, baina behintzat ideia finko batekin etorriko ginateke, udalbatza honetara zer den ibilgailu historikoa, zer den ibilgailu zarra, ibilgailu batzui ezinbestean obaria egin beharko zaie, baina gehien kutsatzen duten horiei obaria egin behar ote zaien, eztabaidatzea izango litzateke berea gaur hemen onartzera ekartzea baino, eta horregatik berriro ere abstentziora joko dugu. Mila esker. Nik lajatzen bali manazia behintzat partartze bat, nik uste dut gure gizartean ere finkatuta dagoela kotxe guztiek urtero pasa behar dutela ikuskapen teknikoa. Ez, 30 urtekoek ez dute pasa behar? Bai, orduan, alde horretatik eta denok dakigu, kutsatzen maila desberdinak ditugula, baita kotxe berrietan ere, minon, esan nahi dut badugula gizartean berme bat, esaten diguna, kotxe horiek martxan egoteko, betetze dituztela baldintza batzuk, baina, ez da gaian gehiago sartzeagatik. Orduan, besteen aldetik, interbentziorik, ez? Beraz, trakzio mekanikozko ibilgailuen gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko proposamenaren alde? Kontra? Abstentzioa? Barkatu niri itzait argi gelditu. Perdón? Perdón. Bai. Bai, Gorka? Argi? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bai, ni despistatu naiz, Zazpigarren gaia, ondasunik ezinen gaineko zerga, udalerriko ekonomi jardueren gaineko zerga eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zerga arautzen dituen ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena. Berriz ere, hitza Omari pasako diot. Kasu honetan badaude aipatu bezala ingurumenatik proposatutako zenbait hobari kontutan hartu dira, eta kasu honetan arautegiak uzten duen topera jo dugu, hobaria handiena ematea proposatzen da. Alde batetikan ondasunik ezin gaineko zerga, udalerriko ekonomi jardueren gaineko zerga, eta eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen dituen ordenantza fiskalak aldatzeko proposamen honetan. Hor, alde batetikan udalerriko ekonomi jardueran egiteko zerga, kuotaren horra agertzen da, 50%, beste alde hobaria hau izango litzateke, beste alde eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zerga ere bai gehiengoa, 85%, eta utzi dutela ondasunik ezin gaineko
zerga ere bai, 50%. Ustez, ez banaiz nahastu, ondasun higezin gaineko zerga, udalerriko ekonomi jardueren gaineko zerga, eta eraikuntza instalazio eta obren gaineko zerga arautzen dituen ordenantzak 3 aipatu ditut. Eta kasu honetan, obaria arauak usten duen, gehiengora jo dugu, ingurumen txostena kontutan izan da. Bai, interbentzio hori. Bai. Bai, mila esker. Begira, lehenko lepotik burua, ahotsan itzu taldetik eskatu genuen, espreski, ez banago oker, azken ohiko udal batzan eskatu genuen espreski gai honen inguruko debatea nahi genuela, iruditzen zitzaigulako, energia berriztagarriak erabiliz, inbertsioak egin behar zituzten herritarrek jaso beharko zituztela zenbait hobari. Eta filosofiarekin guztiz ados gaude, proposatutakoarekin bat gatoz, baino proposamenak ere mahai gainean jartzea gustatuko litzaizkiguke. Bururatu zaigu, gaiak hori ez, urtebeteko epean hartzen bari madugu kontutan, baduela logika, baino espero dezagun proposamen hau, ordenantza fiskalaren proposamen hau urte batzuetarako proposamena izan dadila, eta egoki ikusten dugu obra baimenen lizentziagatik 185ko hobari legezko gehienezko hori eskaintzea. Egoki ikusten dugu ondasun higiezinien gainean eta ekonomia jarduren gaineko zergen hobaria 150koa izatea, baino egiten diren inbertsio hauek edo herritarrek zein enpresek egiten dituzten inbertsio hauek badute nolabait berreskuratzeko epe bat edo ez, beraien inbertsioa berreskuratzeko epe bat. Gutxi gorabehera izan ohi da 7-10 urtekoa, edo teknikariek horrela adierazten dute behintzat. Egoki iruditzen zaigu, inbertsioaren berreskurapena egiten duten familia edo enpresa horiek hobaria jasotzea denbora muga horretan. Izan ere, jasangarritasunaren ikuspegitik egokia da, baina behin amortizazioa ematen denean, familia eta pertsona horiek aurreztu egingo dute nolabait gaur egunean dituzten kostu batzuk. Eta aurrezten duten horiek, ja behin amortizazioa gertatzen denean, hala eta guztiz ere, ondasun higiezinen gaineko zergan edo ekonomi jardueren gaineko zergan aurrezten duten heinean, berriro normaltasunera bueltatu beharko litzateke ordaintzen duten zerga hori, edo iritzi hori dugu guk behintzat. Horregatik diot, debatea interesgarria litzatekela, horrela ematen da beste zenbait herritan ere ez banago oker. Eta bai aipatu nahiko genuke herritarrei egiten diegun prozeduraren inguruan ere gustatuko litzaigukela proposamen bat mahai gainean jartzea. Izan ere, hemen gaur proposatzen den aldaketa honetan, herritarrek urtero eskatu beharko dituzte hobari horiek, barkatu. Eta uste gure iritzian behintzat eta horrela jasotzen dugu administrazio efizienteen inguruko udal gidaliburuetan eta administrazioak herritarrekiko tramiteak erraztu egin behar dituzte. Eta iritzi diogu errazte horretan hobariak eskatzen dituztenean, kasu honetan, lehen aipatu dut amortizazio ikuspegi batetik, baina familia ugari baten kasuan adibidez, ordenantza fiskaletan jasota dagoen bezala 150ko hobaria duten aukera horretan urtero eskaera egin behar dute eta urtero dokumentazio bat aurkeztu beharrean aurkitzen dira. Eta iruditzen zaigu guk administrazio bezala tramite horiek erraztu egin behar ditugula. Familia ugaria denean urte luzetarako izango da
familia ugari, eta egoera hori aldatzen ez den bitartean, urtero tramitazioa berriz burutzea erraztu egin beharko genioke. Eta ekidin egin beharko genieke, egoerak aldatzen ez diren bitartean behintzat, tramiteak behin eta berriro burutu behar izatea. Gai hori ere, gustatuko litzaiguke, ordenantza fiskalak eztabaidatzeko marko horretan eztabaidatu ahal izatea eta gaur aurkezten zaigun proposamena askoz ere sakonagoa eta hobea izatea herritarrentzat. Baina lehen aipatu dut, debaterik ez dugula eduki gai honen inguruan, proposamena ja mahai gainean idatzia eta irizmen proposamena ekarri zaigula eta pena sartzen dugu, kasu hontan aldiz, filosofia honekin bat egiten dugunez eta hobetu daitekeela uste dugun arren, aldeko bozka emango dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste interbentziorik. Sí, nosotros vamos a votar a... Bai, guk aldeko botoa emango diogu proposamen honek, pentsatzen dugu gisa honetako hobariek izan beharko luketela publizitaterik, udaleak hauek aurkeztu beharko litukela jendea anima dedin horrelakoak eskatzera. Eskerrik asko. Aipatu dugun bezala, ondasunik ezinen gaineko zerga, udalerriko ekonomi jardueren gaineko zerga eta eraikuntza instalazio eta horren gaineko zerga arautzen dituen ordenantza fiskalak aldatzeko proposamenaren alde, aho batez onartua. Zortzigarren gaia ere, ogasun, ondare eta kontuetarako batzorde berezitik dator. Eta, hain zuzen da, kreditu gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena. Ogasun, ondare eta kontuetarako batzorde berezian gaia landu zen eta diktamena ekarri da. Eta horretaz gain, izan dugun debatean oinarrituta, adostu genuen, udaltalde politiko bakoitzak, kasu honetan, udaltalde guztiok erregistroz sartu dituztenez proposamenak, aurkezteko aukera izango genula. Aurkezteko aukera, eta orduan aipatu genuen, orden kronologikoaren arabera. Ondo iruditzen baldin bazaizue, proposatzen dizuet, aurkezpen horiek egitea lehenengo talde sozialistak, bigarren Abotxanitzek, hirugarren EH Bilduk eta laugarren EAJak hain zuzen batzordean onartutako proposamena aurkeztea. Ondo iruditzen baldin bazaizue, horrela ingo dugu, bakoitzak aurkezteko aukera izan dezan, gero, lauak aurkeztuta gero, interbentzio txanda bat irekiko dugu, eskat balorazioa egiteko, eta ondo iruditzen baldin bazaizue, ordena horretan bozkatuko ditugu. Lehenengo PSE, bigarren Abotxanitz, hirugarren EH Bildu, laugarren EAJ. Horrela iruditzen zaizue, egindako proposamenak aurkezteko aukerari erantzuten diogula eta gero erabaki hartzeko modu egokiagoan izango garela, hori proposatzen dizuet. Beraz, horrela hasiko gara? Ados? Ja ba, orduan talde sozialistarena da hitza. Sí, nosotros hemos previsto una serie de partidas para la modificación de créditos que alcanzan. Guk kreditu aldaketarako 940.000 euroko proposamena egiten dugu, bertako auzuneak aldatu nahi ditugu, bertako familia zaurgarriak lagundu, merkataritza eta tiketpai proiektua ere bai. Horretarako bertako alkohol
kentzeko 25.000 euro, bestetik aparkaleku bat egin nahi dugu Javier Ugarten, 25.000 euroko zenbatekoarekin, Mendeluko ikerketa plan bat egin nahi dugu, eta bertan birregin behar den edo ez, edo trasladoak egin behar diren edo ez erabakitzeko 50.000 euroko partida bat proposatzen dugu, alokairurako laguntzak 50.000 eurotan, bertako telefonia mugikorra eta fibra zuntza hobetzeko proiektu baterako 25.000 euro, bertako hiri autobuserako 200.000 euro, bertako merkataritzari eta ticketpay sistemara egokitzeko proiektuari 150.000 euroko diru laguntza, berrez bestetik Hondartzako futbol zelaian egin daitezkeen mantenu lanetarako 25.000 euro, Hondarribiako polikiroldegiko beharrak eta hobekuntzak aztertzeko 25.000 euro, Muliateko lokala habilitatu ahal izateko 25.000 euroko partida bat bideratu nahi genuke, Hondarribiako eremu ezberdinak, Lauhaizeak edo Endania esate baterako argitzeko 30.000 euroko partida bat proposatzen dugu, memoria historikoa berreskuratzeko partidak dauzkagu, horrez gain alokairuzko etxebizitza publikoentzarako Damarrin badaukagu 18.000 euroko partida bat, bestetik dotazionarentzako 18 eta laguntzen argiturako 50.000 euroko partida bat proposatzen dugu. Ez, Noemi. Orain abotsan hitzen txanda. Bai, mi esker. Bueno, guk ahotsan hitzetik behin batzordea pasata egin ahal izan ditugu ekarpenak, izan ere ez genuen berririk izan, ez zitzaigun adierazi, batzordera diktaminatzera ekarriko zela kreditu aldaketarako proposamenik eta beste behin ere prozedura aldetik gertatu zaiguna. Horren adibide da, aurten berriro ere, ez aurreko urtean bezala, baina aurten berriro ere negoziatu gabe geratu garela kreditu aldaketak edo aurrekontuaren aldaketa proposamen honetan. 40 proposamen irakurtzen saiatuko naiz, baita ere bizkor xamar. Lehenengo proposamena zezen plazan lurrazpiko aparkaleku bat egiteko proiektua erredaktatu. Lehen aipatu dugu aparkalekurako dugun arazoa, ikusten dugu beste talde edo proposamenak badaudela mahai gainean eta nola ez eztabaidatzearen horren inguruan hitz egitearen beharra badaukago herrian, nabarmena delako herritarrek sentitzen duten beharra. Lehengo beste interbentzio batean aipatu dut iruditzen zaigula beharrezkoa dela Hondarribian disuasio aparkaleku baten proiektua burutzea, izan ere gero eta bisitari gehiago jasotzen ditugu eta herrian edo hiri barnean gero eta aparkaleku gutxiago ditugunez arazoak ditugu bai egun bat zein bestean. Hirugarren proposamena, kopuruak aipatzea beharrezkoa da edo badituzugu guztiok. Aipatuko ditut kopuruak. Zezen plaza lurrazpiko aparkalekoa proiektua redaktatzeko 60.000 euro sartzea proposatzen dugu. Amuteko disuasio aparkalekoa edo behintzat proiektu bat redaktatzeko 8.000 eurokoa. Hirugarren proposamena, hemen Aldezarrean bertan aparkalekoaren inguruan ere ditugun gabezien azterketa eta hobekuntzak proposatzeko 10.000 euroko proposamena egin dugu. Mugikortasunaren inguruan hurrengo proposamena. Laugarren puntua bezala, Donosti kalea eta Santiago kaleen arteko lotura egingo lukeen igogailu proiektu bat erredaktatzeko 10.000 euroko partida proposatzen dugu. Hirigintza ikuspegitik baditugu beste 3, 5. puntua, gobernu taldeak sartu du ere proposamena, baina uste dugu ezinbestean jorratu behar dela. Arrantzale auzoko hirigintza proiektua erredaktatu behar da.
obra hori behin eta berriro atzeratzen ari den obra bada eta beharrezkoa dugu hori jorratzea. 6. puntuan, aurrekoan 60.000 euroko proposamena egin dugu. 6. puntuan, Pasaia kalea eta haren inguruko kaleetan irisgarritasuna hobetzeko 15.000 euroko partida bat proposatzen dugu. 7. puntuan, autokarabanentzako aparkaleku eta zerbitzugunea egitea proposatzen dugu. Lehen aipatu dudan bezala udalbatza honek aho batez onartu zuen bere garaian eta oraindik ez da gauzatu. Babes publikoko etxebizitzen inguruan udalderri honek, Hondarribiak, Muliateko etxeen artean, zuloa, guk Muliateko zuloa bezala deitu izan diogun horretan, helduentzako pisu turtelatuak egiteko proiektu bat erredaktatzeko eskaera egiten dugu, 100.000 euroko diru partidarekin. Eraikuntzen kontserbazioari dagokionean, 9. puntuan, aurrez Arkoiako bizilagunak izan ditugu eta aipatu da Mendimagala, deitu diogu proposamen honi, Kosta kalea eta Mendimagaleko etxebizitzen proiektua 12.000 euro bideratzea ikerketa bat egiteko, nola hobetu dezakegun gune hori eta egoera hori. Alderdi Sozialistako kideek ere aipatu dute gure 10. puntuko Mendeluko etxebizitzen diagnostiko eta ekintza plan bat ezinbestean garatu beharra daukagu, 100.000 euroko partida proposatzen dugu horretarako. Etxebizitzak alokatzeko diru laguntzen inguruan ere eskatzen dugu orain artekoa, baino esfortzu handiagoa egin dezan udaletxe honek eta dagoen gaur egun existitzen den partidari 60.000 euro gehitzeko proposamena ekarri dugu 11. puntuan. Hirialtzariei dagokienean jasota dago gobernu taldeak eginiko proposamenean, baina erreginaren baleuarteko gunea berritu beharrezkoa dela, guk 15.000 euro proposatzen genuen eta berai zuen proposamenean 100.000 egiten duzute, ez dago gaizki, baina gogoratu nahi genuke egoeraren larritasunaz eta egitearen beharrezkotasunaz. Hilerriari dagokionean, behin baino gehiagotan eskatu izan dugu, Errautzen lorategia zela izendatu duguna, kolumbario bat edo egitea hilerriaren inguruan, horretarako 12.000 euroko proposamena jarri dugu mahai gainean. Argiteriari dagokionean, lehen aipatu dugun bezala Arkoiako bizilagunak bertan zeudenean, aspalditik eskatzen bagabiltza, guk 14. proposamenean Arkoia auzoko argiteria hobetzeko 15.000 euroko diru partida proposatzen dugu. Ingurumenari dagokionean, antzeko zerbait sartuta dago, baina ez denez sekula gauzatzen, Goikorro eta Aterpetxearen inguruan. Proiektua berraztertzea eskatzen dugu, izan ere, han dago itxita duela zenbait urte, eta baita ere errotan hobekuntzak eskatzen ditugu. 10.000 euro eta 18.000 euroko partidak eskatzen ditugu, 15 eta 16. partidetan. Gogoratu beharra daukagu eraikina hutsa egoteaz aparte urte luzetan egoera kaskarrean dagoela, eta bertan dagoen ondare balio ere, errotaren inguruan ondare balio hori interesgarria litzatekela, berriro ere, herritik esfortzu bat egitea hori balioan jartzeko. 17. puntuan proposatzen dugu, aspalditik proposatu izan dugun bezala, Hondartzako horman estalpe bat jartzea, 15.000 euroko partida proposatzen dugu, eta beste hainbatetan ere eskatu izan duguna, 18. proposamena, Kaizarreko Hondartzan, udaldean, erabiltzaile ugari dagoenez, dutxa bat jartzea, iturria badago, baina dutxa baten beharra nabarmena da ere, eta horretarako ere proposatzen dugu 15.000 euroko partida bat.
19. proposamena, bueno, badugu gabezi nabarmen bat txakurra dutenentzako, eta hau ere eztabaida gai nabarmena edukiko genuke, baina gaur hemen proposatzen duguna da bi aisialdi gune ezartzea txakurra dutenentzako, osasungarritasun publikoaren ikuspegi batetik beharrezkoa dela iruditzen zaigu. Horretarako, guk Muelan eta San Marko parkean gune horiek jartzea proposatzen dugu, baina eztabaidarako prest gaude eta uste dugu horiek gauzatzeko diru partida beharrezkoa dela eta 30.000 euroko proposamena egiten dugu. Arkoian ere, 20. puntu bezala, hidranteak ezinbestekoak dira eta azterketa bat eta obraren baterako 20.000 euroko partida proposatu dugu. Kultur ekipamenduari dagokionean, sorkuntzarako espazio baten beharra dugula herrian uste dugu. 21. proposamenean, eraikin bat erosi eta artearen sorgune izendatzeko proposamena egiten dugu, eta horretarako 350.000 euroko proposamena jarri nahi dugu mahai gainean. 22. proposamenean, mural bat, ez da lehenengo aldia proposatzen dugula, iruditzen zaigu Mendeluko zubian zenbait aldiz eskatu ondoren gauzatu den mural hori gauza interesgarria dela eta hedatzen jarraitzeko eredu bat ere badela herriko artisten artean, itsasoari buruzko proposatzen dugu mural bat egitea hondartza parean dagoen pareta handi eta huts horretan, eta horretarako 10.000 euroko proposamena jarri dugu. 23. proposamena, programa bat kulturaren ingurukoa, kultura auzoetara deitu dioguna, eta kultur eta gizarte eragileekin batera kudeatuko litzatekeen programa litzateke, eta betiko eremuetatik kultur ekitaldiak auzoetara ateratzeko ere proposamena mahai gainean jarri nahi dugu, eta horretarako 150.000 euroko proposamena jarri dugu. 24. proposamena euskara zerbitzurako litzateke, eta bereziki nerabei zuzendutako ekintza programa bat egitea proposatzen dugu, euskarazko jarduera soziokulturalen inguruan. Izan ere, jabetuta gaude, zai gaude Hondarribian egindako soziolinguistikaren azterketa horrena, baina jabetzen gara, nik uste dut hemen gauden ordezkari guztia jabetzen garela, euskara erabilera maila txikia dugula herrian, eta bereziki nerabei zuzentzea ezinbestekoa daukagu, etorkizunean joerak aldatu ahal izateko. 25. partida, behin baino gehiagotan ere hitz egin dugu honen inguruan, farola eskaini ziguten, farolako eraikina, eta ez dugu eskaintza horri ez diogu erantzun, eta gainera are gehiago orain beste gaztelua erostearen prozedura horrekin lotura polita litzateke Parolan edo Gazteluan Jaizkibel eta itsasoaren interpretazioa zentroa ezartzea. Horretarako proiektu bat egin beharko litzateke, eta 25. partida honek 25.000 euroko ekarpena beharko lukela uste dugu. 26. proposamenean ikerketa beka bat proposatzen dugu, ez da lehenengo aldia, baina uste dugu beharrezkoa dela, bai bizikidetza batzorde horretan hitz egiten ditugun gaiekin lotura zuzena daukana, eta Hondarribia eta frankismoa lotuko lukeen ikerketa beka bat proposatzen dugu, eta horretarako 10.000 euroko proposamena jarri dugu mahai gainean. 27. proposamena, 3. adina eta kasino zaharra. Honen inguruan gustatuko litzaiguke baita ere debatea zabaltzea herrian, izan ere gaur egun oraindik
kasino zaharra itxita dagoela ikusten dugu. Gobernu taldearen proposamenean aktibitatea lizentzia jasotzeko obretarako jaso da partida, harriduraz ikusten dugu, hainbeste urte irekia egon den eraikinak orain aktibitatearen ikuspegiko arazoak izatea irekia izan ahal izateko. Guk kasino zaharrarekiko kanpo ekipamenduak eta ariketak egiteko tresneria eta ibilbide irisgarri bat egiteko lanak burutzeko 30.000 euroko proposamena egin dugu. Kasino zaharrerako baita ile apaindegi zerbitzua aspalditik itxita dagoena eta horretarako konkurtso bat egitea proposatzen dugu, 25.000 euroko partida proposatu dugu. Gazteria sailerako ere 29. proposamena, gazteentzako zine, antzerkia, musika eta bar, jorratuko dituen ekintza xorta zabala burutzea proposatzen dugu, horretarako 50.000 euroko proposamena egin dugu. Zaindua, gaztelekuko obra edo gaztetxeko obra, hori ere aurreko urtean kreditu gehigarrietan gure bozka aldatzeko konpromisoa izan zen eta aipatu genuen hitzegin genula, txertatuko zela eta guk aipatu genuen jarraipena egingo geniola eta tamalez aurtengo apirilan gauden, 2022ko apirilan gauden honetan itxita jarraitzen du. Gobernu taldeak proposatu ditu 700.000 euro, gurean 500.000 euro proposatzen genituen, baina ez da aurrekontuan sartzeko bakarrik, baizik burutzeko lan hori burutzeko da, ze itxita darrai urte luze dela. Kirol instalazioen dagokionean, aurrez ere proposatu genuen BMX zirkuitu edo pump track pista eraikitzea, gobernu taldeak ere sartu du, gure proposamenaren ondotik badirudi aintzat hartu zuela, gero herritarren parte hartze programan ere sartu zuelako, baina gure 31. proposamena, 80.000 euroko proposamena da. 32. proposamena, uste dugu ere aire librean kirola egiteko aukerak zabaldu behar ditugula eta iruditzen zaigu erabilera handia izango lukeen elementu bat, rokodromo bat ezartzea izango litzakela eta horretarako 50.000 euroko partida bat sartzea proposatzen dugu. 33. proposamena eta Alderdi Sozialistakoek ere aipatu dute uste dut horren inguruan, Hondartza futbol zelaiak obra bat behar du, lan batzuk behar ditu, erabilera handitzeko eta kirola sustatzeko ezinbestean belar artifizialeko futbol zelai baten beharra dugu herri bezala, elkarteak zer esanik ez, 50 urte bete zituen 2021an ez banago oker futbol elkarteak, eta beraien eskaria urte luzetako eskaria da 810.000 euroko proposamena egin dugu. Izan ere gaiaz, aspaldi ere hitz egiten aritu ginen eta aurrekontu bat bazegoen lan horiek burutzeko eta pasa dira ja urte batzuk eta berdin jarraitzen du egoerak. 34. proposamena, aurretik ere ahotsan hitzetik aurkeztu izan duguna, Amuteko jolasguneko frontoirako estalpea jartzea, horretarako 100.000 euroko partida proposatzen dugu. 35. Mendeluko kirolgunea ere berritze baten beharra dauka, ez soilik saskibaloiko aroetako sareak, baizik berrikuntza sakon bat behar du, 50.000 euroko proposamena jarri dugu. Uste dugu garrantzitsua dela baita ere, Hondartza kiroldegiko futbol zelaian
gaur egun partida asko izaten dira bertan, jende asko biltzen da, metatzen da bertan, eta egoera triste, xamarra dela esango nuke, futbol partidak eta beraien seme-alaben futbol partidak ikustera juten direnentzako, are gehiago konparatzen baldin badugu beste herrietan eta izaten dituzten baliabideekin. Uste dugu proiektu bat egin beharko litzatekeela armaia bat jartzeko, babesgune bat jartzeko pertsonek han egon ahal izateko, eta horregatik proiektu hori burutzeko 36. partidak 15.000 euroko ekarpen bat izango luke. 37. ere ez da berria guretzat, uste dugu Zubietako parkea edo Zubietan enpresa parke bat ezartzeko apustua egin behar dugula herri bezala, eta horretarako aurrez egin behar da lanketa, eta iruditzen zaigu lanketa horretarako baliabideak jarri behar direla. Orain honetan ere, beste proposatu dugu 2 milioi euroko partida bat jartzea, inbertsio gisa. Uste dugu baita ere, Noemik aipatu du hiri autobusa edo herri barneko autobusarako inbertsio bat egiteko proposamena mahai gainean jarri du. Guk uste dugu beharrezkoa dela hiri autobus hori, eta ados gaude, baina hiri autobuserako ere beharrezkoak ditugu beste hainbat inbertsio, hala nola geltokiak egiteko, seinalizazioa eta barrerako. 38. proposamenak 100.000 euroko ekarpena izango luke. Uste dugu badaudela behar batzuk auzo bideen inguruan, porlanezko bideak zenbait lekuetan oso egoera kaskarrean daude, Amute aldeko zenbait eremutan detektatu ditugu, baina badakigu beste zenbait eremutan ere. Uste dugu auzobideak hobetzeko 39. proposamenean egiten dugun 30.000 euroko ekarpena hasierako oinarri bat izan daitekela. Eta azkenik, alduan azkarren egin dudan arren, beste behin proposatuko dugu 40. proposamen honetan, Txingudiko zerbitzuen arreta egiteko jarri beharko genuela partida bat, 25.000 eurokoa proposatzen dugu, izan ere herritarrek ez dezaten Irunera jo behar arreta zerbitzu hori egitera nahi ez, baizik eduki dezatela aukera Hondarribian arreta zerbitzua behintzat puntuala izateko proposamena mahai gainean jarri dugu. Eta esan bezala, ahalik eta azkarren egin dut, proposamena asko zirela, baina ez genuen ez eduki aukerarik batzordean azaltzeko, gaur banan-banan azaldu nahi genituen. Mila esker. Horregatik udalbatzan eskaini dugu tartea denok izan dezagun. EH Bildu taldeari eskatuko diogu, bere aurkezpena egitea, mesedez. Eskerrik asko, Txomin. Bueno, nire hasiko azaltzen naizta uste dudan puntu gutxien edo aurkeztu dugun taldea garela, baina bueno, orokorrean horrela euskararen alorrean dakinak, eta bai nahiko nituzke aipatu bi puntu bereziki. Lehenengoa gizarte zerbitzutan, gizarte zerbitzuen karta osatzeko proposamena, ez dakigu kanpo kontratazio bitartez izan behar duen edo ez. Uste dugu karta horrek jendea gizarte zerbitzura jotzen duen orientaziorako eta balio dezakela aipatu genuen batzordean, eta bueno, saileko ardurauna Xaberrek esan zigun bai buruan zutela, baina bueno, guk uste dugu lainez gainezka daudela eta ezakitu. Laguntza bat edo ematearen, horrelako zerbait interesgarria izan daitekela hori batetik, eta bigarrena aipatu nahi nuena, eta bueno, kasi udalbatza guztietan errepikatzen duguna, dela berdintasun saila eta berdintasun teknikaria, oraindik ez gara iritsi
barkatu errepeteaz hitz egitera, baina bertan ez du berdintasun teknikariaren figura jasotzen, eta gainera berdintasun saila uste dugu ezinbestekoa dela. Ezinbestekoa da, esan dugu askotan, baina orain ez du bakarrik Hondarribiko EH Bilduk esaten. 1/2022 martxoaren 3ko legeak, emakumeen eta gizonen berdintasunerako legeak ere, eta hartuko dut lizentzia 10. artikuluko puntu batzuk irakurtzeko, horrela dio foru administrazioak, tokiko administrazioak eta beste erakunde publiko batzuk. Hola, azten da 10. artikulua, bertan, lehenengo puntuan hala dio, foru eta tokiko administrazioek, alegia udalek, adibidez, bakoitzak bere burua antolatzeko dituen eskumenen eremuan, beren egiturak egokitu behar dituzte. Administrazio bakoitzak gutxienez entitate, organo eta administrazio unitate bat izan dezan. Bakoitzaren jardun eremuan, emakumeen eta gizonen berdintasun politikak bultzatu, planifikatu eta ebaluatzeko eta horiei buruz aholku emateko, emakumeen kontrako indarkeria matxista buruzko politikak barne. Hori lehenengo puntuan aipatzen duena, gutxi bera ari da sailaz, eta 3. puntuan dio, aurreko paragrafoan aipaturiko administrazio egiturek nahikoa langile eta posizio organiko eta erlazio fundamental egokiak izan behar dituzte. Horren bestez, gainera, beharra denako aurrekontu zuzkidura izan behar dute, dagokien xedeak lortzeko eta erabaki politikoen baitan berdintasun politikak egoki txertatzen direla bermatu ahal izateko. Adibidez, berdintasun teknikari batekin. Eta 4. puntuan ere, hala dio, foru eta tokiko administrazioei dagokie beren erakundeetan eta departamentuetan berdintasunerako administrazio unitateak sortzea eta arautzea, bakoitzaren eskumenen esparruan. Egia da, aurtengo lege bada, martxokoa da, guk aspalditik ematen dugu gai honekin udalatzetara ekartzen, eta guk kasu honetan aukera dugunez horretarako diru bat esleitzeko, hori eskatu nahi genuen, eta uste dugu berriz ere berandu gabiltzala. Eskerrik asko. Mila esker, Xabier. Bai, Txizun. Bai, eskerrik asko. Abotzan hitzek 40 proposamen egin ditu 5 milioi pasatxokoak, PSek 15 ia milioi batekoa, 958.000 Bildu 7.507.000 eurokoak, eta guk 120 proposamen daude, 7 milioi 300 pasatxokoak, dena batuta ia 14 milioi euroko kopuru ematen du, oposizioak aurkeztutakoak 3 abotzan hitz, PSE eta Bildu ia 6 milioi eta 500, eta gu zentzu horretan, kontutan izan, iaz ja abenduan garaiz urte bukaierako onartu genitula 2022ko aurrekontuak, 24 milioi 300.000 eurokoak, eta kasu honetan 2022 urteko EAJaren udal gobernuaren egitasmo Hondarribiarrei eskaintzeko Hondarribia indarberritzea, eta horrek guretzat esan nahi du alde batetik pertsona eta familiak indarberritzea, baita hiriko ekonomia indarberritzea, nola ez herritarrentzako zerbitzuen hobetzea indarberritzea eta hiriaren garapena indarberritzea. Nola gauzatzen den hau? Hori ere esan dugu, EAJaren udal gobernua jarrera aktiboarekin jokatuko du eta egoera erantzunkizunez kudeatuko du. Zuzentasunez, gardentasunez, hurbiltasunez, lankidetzaz, partaidetzaz eta ahalik eta eraginkortasun handienaz. Badakigu ez dela erronka makala, baina egoera zigurgabearen beharreri antzeman aurre hartu eta erantzuteko tresna nagusia jarri ditugu mahai gainean, eta etorkizunari sendo begiratu nahi diogulako uste osoan gaude. Gu bai espero dugu hemen egin den bezala abenduan 2022ko aurrekontuak onartu ziren,
beste talde guztiak esesko boska jaso genuen, eta hemen bai ikusita bai PSOEk abotzan hitz eta Bilduk aurkeztutako proposamen guztietan, interesgarriak dira dena batuta esan duten bezala ia 14 milioi eurokoa dira, eta guk argi duguna da, esan bezala, pertsona eta familiak, hiriko ekonomia indarberritzea, herritarrentzako zerbitzuak hobetzea, eta hiriaren garapena indarberritzea, eta horretarako partida desberdina, bai arlo desberdina, bai gizarte zerbitzutan kopuruak gehitzea, proposatzen dugu, bai ingurumenan, bai merkataritza eta turismoan, kultura, hezkuntza, kirolak, jaian eta baita ere zerbitzu teknikoak eta hirigintzan. Argi dago, aipatu bezala aurrekontu onartu genunean, aurrekontu orokatzeko ditugun egungo legediarekin arazoak ditugun arazo horiek, badakigu zenbait mantenu partida sartu gabe nahiago izango genula altxortegia urte hasieratik erabiltzeko gaitasuna edo almen hori izatea ezinezkoa da, orduan horretarako jotzen dugu gaur egungo lehenengo udalbatzatik onartu beharko dugun lehenengo kreditu aldaketara. Jakin badakigu 24 milioi 300 onartua daudela dagoneko, baditugu ere bai gaurko proposamena 7 milioi 380 14.730 kakotx 12 euroko partida, eta hor ere baditugu aurretikan udalbatzan eginda partida gehigarri bat 3 milioi terdi pasatxoak Santelmo gaztelurako, eta baita ere barruko prozeduran likidazioa onartu ondoren, gehitzen diren, egiten diren zenbait gehikuntza, adibidez, genitun 500.000 euro aurrekontutan jarrita, eta beste 3 milioi gogoratzen gera denak, 3 milioi terdiko inbertsio Hondarribia kale-eskale berritzen proiektu hor dugula, orduan asmoak hor daude, eta guk partidatan argi dagona da, partida potolonak esango ditu, zerbitzu teknikoan 600.000 euro pasatxoak, naiz eta ikusi guk proposatu ditugun zenbait partida, beste taldeak ere sartu dituztela beraien proposamena, nik uste dut batzuek ja sartuta daudela, eta zentzu hontan baditugu bide publikoen konserbazioa mantenurako bakarrik 600.000 eurotan 200.000 euro pasillako partida, baita ere argitegi publikoan inbertsio eta partida desberdinak 275.000 eurokoak herriko zenbait gunetan, baditugu ere bai udaltzaingoan zenbait berrikuntza egin behar diren tresneri aldetik, seinalizazio aldetik eta 180.000 euro, hezkuntzan ere bai beharrezkoa direnak aurrekontutan, hau da, bigarren atalian mantenuan beste 85.000 euro, eta kultura eta jaiak jakin nola aurrekontu onartu genunean zegabezia genitun, 200.000 pasatxoko aurrekontuak alde batetik 200.000 jaitako ekintzak, eta baita ere, beste 200.000 euro kulturako ekintzak beste taldiak ere eskatu dituzten bezala. Baditugu kiroletan bata besteekin bigarren atala eta laugarren atala ja 500.000 euroko aurrekontua zenbait hobekuntza egiteko mantenua eta hobekuntza kirol gunetan, bai berdintzait, Soroetan, Amuteko kirolgunean, baita ere Hondartza futbol zelaian, eta merkataritza eta turismo, hau da, beste 100.000 euro, aurrekontutan urte hasieran zenbait jarduera egiteko ez genituna sartu, feria medieval laizter egingo dena, holako Hondarribiak bian ere bai Gabonetako kanpaina, udako kanpainak lehenengo beste 80.000 euro, eta ingurumenan baditugu beste 200.000 euro pasatxoak zenbait ekintza eta zerbitzuak indartzeko asmotan. Gizarte zerbitzutan nola ez dakan garrantziekin 200.000 euroko partida laugarren atalakin ja hasi naiz, eta hor ditugu 240.000 euroko partida gaueko harrera zerbitzua eta eguneko harreta zerbitzuare bai,
kiroletan aipatu duten bezala, bai zenbait diru laguntza gehitu, kasu hontan Hondarribia Futbol Elkarteari diru laguntza izenduna beraiekin zenbait bilerin ondorren 45.500 eurokoa, eta gerore lehen esan duten bezala, kiroletan baditugu zenbait inbertsio, baino aurretikan kulturan musika eskola diru laguntza gehitzia 95.000 euro, eta 6. atalan inbertsiotan beste kontutan izan aurrekontuan 2.400.000 euroko kopurua lortu genula urte hasierako aurrekontuan sartzia, esala bat ere erresa izan, eta kasu hontan beste 4.200.000 pasatxoko aurrekontua proposatzen dugu. Bai zerbitzutan, bai udaltzaingoan, bai zenbait lokalan erosketa, tresneri ere bai, zerbitzu teknikoan beste 300.000 euro pasatxoak, hiri altzarien ekipamendua, partida potolona 100.000 euro pasatxoa, zenbait inbertsio ere bai, argitegi publikoan bestia 2. atalian zeuden aipatu dituten 270.000 euro, gehitu beharko genituzke beste 70.000 euro argiteri publikoan, eta hirigintzan, 800.000 euro proiektu desberdinetan, bai udaletxeko obrak bukatzeko asmotan agintaldi hontan, eta bai zenbait proiektu, bai egokitzeko orduan, bai portu auzoa berri gitartzeko hasi ginenetik zenbait kale falta dere, kasu hontan Arrantzale auzoa eta Santiago kaleare bai hor daude ere bai lehendikan jarrita, eta gero ondarean ere bai egin dituguna 600.000 euro pasata, alde batetikan erreginaren baluartea zenbait taldek ere aurkeztu dezute hor egokitzea, mantenu lanak egokitzeko, eta San Nikolas baluartearen ere bai eraikin bat, erostiakin batera, gizarte zerbitzutan beste 100.000 euro ila, puntaleko eraikineko argizulo berria, eta kasino sarrian zenbait hobekuntzak egiteko ere bai, hezkuntzan ere badaude partidak, liburutegian ere bai inbertsioak 75.000 eurokoa eraikin sarrean teilatua obra guztia egin zenian horietzen egin, eta gero kiroletan, lehen aipatu bezala, 180.000 euroko ia, alde batetikan Santiago Txoko frontoia, Amuteko frontoia, Soroetako frontoia, Hondartza futbol zelaia, egin behar diren zenbait lan, eta gero Gazterian zainduko gaztelekua eraberritzera 700.000 euro, eta nekazaritzan ere bai 370.000 euro azpegiturak nekazaritzak zenbait lan egiteko. Eta hirigintzan badugu ia 150.000 euro hitzarmena bitzesakin, eta beste 7. atalan dugu mankomunitateari kale garbiketaren zenbait inbertsiotarako beste 130.000 euro. Honek dena Altxortegitik proposatzen dena 7.394.000, 730 eurokoa da. Eta esan bezala, Hondarribia indarberritzeko asmoz, pertsona eta familiak indarberritzea, bai hiriko ekonomia indarberritzea, herritarrentzako zerbitzuak hobetze indarberritzea, eta hiriaren garapena indarberritzea. Eskerrik asko. Bueno, puntu mamitsua dela ezinuka, eta horregatikan eskatzen digun lana eta arreta. Ez dakit, iruditzen zaizuen interbentzio aldela labur baterako tarte irekiko dugun, eta gero bozkatzera ekingo diogun. Hala ikusten baldin baduzue, eskertuko nukena da, pixka bat ikusita noiz hasi garen puntu honekin, eta zerutan gauden horretan ahalegina egitea. Iruditzen zaizue? Venga, orduan hasiko gara. Bueno, bai, barkatu. Lehen... Vale, erabili dugun ordena berdina. Nola, barkatu? Vale. Bueno, esan den bezala, gaiak duen mamiarekin alik eta
irakurketa laburrena egingo dugu. Eta gure irakurketaren gako nagusia dago oraingo honetan ere prozeduran. Ez dire urte luzeak aurrekontuetarako inolako negoziaziorik egiten ez genuenik, aurrekontuetako aldaketetarako ez ere, eta aurreko urtean gobernu taldea zoriondu egin genuen sikera partekatzeko, eztabaidatzeko aukera eman izan zigulako. Eta ados egon batzutan edo bestetan ez, abstentzioa batzutan, kontrakoa bestetan ere, baina sikera balioan jarri izan dugu behin eta berriro hitz egiteko eta proposamenak mahai gainean jartzeko egindako esfortzu eta saiakera hori. Ez dugu ulertzen, baina zergaitik oraingo honetan ez den gauzatu. Tristuraz esan beharra daukat, baina oraingo honetan izan da tori hau da dagoena. Eta hemen aipatu da kopuruak, talde bakoitzak aurkeztu dituen proposamenen kopuruak eta kopuru guztiak ezin direla. Baina hori bera izan zen argudioetako bat udal aurrekontuetan azaroan eztabaidatu genuenean taldeek aurkeztutako proposamenak kopuru bat handia zirela kopuru handia zirela eta horregatik ezinezkoa zirela gauza asko aintzat hartzea. Bai esan beharra daukat, EAJak egineko proposamenean edo gobernu taldeak egineko proposamenean jasotzen direla, eta lehen aipatu du gure ekarpenetako batzuk, baina beste taldeetako batzuk egineko garai hartako ekarpenetako batzuk jaso dituztela beraien proposamenean batzuk. Eta hain litzateke erreixa hoiek gurekin partekatu ezkero berriro ere ez dakit aldeko edo behintzat abstentzio baterako bozka eskatzea, hain litzateke erreixa 3, 4, 5, 6 partida jasota, hemen batzuk jasota dauden bezala guri parte egitea proiektu honena, behintzat gure bozka ere pentsatu ahal izateko eta guri zaila jartzeko kontra bozkatze bat, pena daukagu. Eta egindako proposamenaren inguruan, moduak ere kontutan edukita, aipatu beharra daukagu. Behin eta berriro aipatzen dugun bezala, errepikakorrak diren zenbait partida badaudela ikusten ditugula. Eta gaur onartzera goazen, udalbatzak onartzera doan proposamen hauetan, edo hauek lege bihurtuko dira. Eta beraz, eginak izateko bermeak behar ditugu. Eta hori da ez dagoena. Eta hori da aurreko urtetik eta aurreko urteetatik behin eta berriro etortzen zaiguna. Aipatu nahi dut, zaindua Gaztelekoa lehen esan dudan bezala, urteak daramatza, aurreko urtean konpromisoa izan genuen eta horregatik gure bozka abstentziorakoa izan zen kontra bozkatzea beharrean eta hori horrela adierazi genuen eta elkarri hitz eginez nola konpondu ginen hori izan zen adibide eta tamalez aurkitzen dugu berriro hemen daukagula zaindua Gaztelekoa eraberritzeko partida bat gauzatu ez delako. Alkartasuna elkarteko aterpea zer esan, zenbat aldiz egon den aurrekontuetan eta burutu ez den lan hori. Arrantzale auzoko eraberritzea ze beharrezkoa den eta zenbat aldiz hitz egin den, uste dut gainera gobernu taldekoak ere bizilagunekin konpromisoak hartuak ere bazinetela eta ez burutzeak ze frustrazio eragiten digun guri, pentsatze duzuei ere, baina guri ere ze frustrazio eragiten digun, ez? Santiago kaleko berritzea ere. Alkate jaunak ere ze behar dauden ere oso ongi jakingo du eta hori ere mahai gainean urtetik urtera behin eta berriro eukitzeak, ez dakit, zein berme daukagun goiko errotako eraikina balioan jartzea ere nola burutuko dugun, ez? Beste hori ez, errepikakorra den
gai bat seinalizazioena, ez? Hemen 50.000 euro jartzea erabaki da kreditu gehigarri honetan, eta horrelako partidak izanik, eta urtez urte horrelako partidak izanik, iruditzen zaigu, edo galdera egiten diogu gure buruari, hain zaila alda, adibidez, Muliateko bizilagunek garajeekin dituzten irteera horietan, eta hain eskaera sinpleak egite dituzten seinalizazioa eta ispilu baten beharraz, horrelako partidak ditugunean ez burutzea, ez dakit, ulergaitza barkatu egiten zaigu. Bestalde badaude ongi dauden ekarpen batzuk. Ez dugu esango dena dagoenik gaizki. Erreginaren baluartea lehen aipatu dut, beharrezkoa da. Eraberritze bat, hemen baranda eta mantentzea aipatzen da, eta, itxura egiten dugu hori ikusitaz, zenolako aldaketa bat egin beharko litzateken proiektua ezagutu gabe, noski. Ohiko udal funtzionamenduko gastuari aurre egiteko, noski, partidak beharrezkoak izango ditugu, eta ongi daudela jasota iruditzen zaigu. Badaude, eta azkar jutegatik, badaude beste gauza batzuk inolaz ere ez ditugunak ontzat ematen. Eta ez dugu ulertzen adibidez ingurumenetik zertarako den zerbitzu prestazio kontratu bat 150.000koa, beste zerbitzu prestazio kontratu bat ere badago ingurumenekoa. Uste dugu guk langile propioa dela behar duguna ingurumenaren ikuspegitik. Berdintasun saila beharrezkoa den bezala ez dugu ontzat ematen ingurumenaren alorrean azpikontratatutako langile bat izatea, eta are gutxiago ez dakit kopuru hau horretarako den, 150.000 eurokoa, baina iruditzen zaigu langileak kontratatzea egokiago eta efizienteagoa dela azpikontratatutako enpresak izatea baino. Behin baino gehiagotan ere, barkatuko diazuta azkar jutea, baino kirol taldeek udal kiroldegiaren instalazioak erabiltzeagatik ordaindu behar izatea ez dugu begi onez ikusten, eta finantzatu egiten dio udalak, baina uste dugu badaudela tresna eraginkorrak municipala den eraikin horretan erabilerak edo nolabait doakoak izan daitezen. Eta azkenik, azkar ere saiatuko naiz, baina ulertzeko ez hitz egitearen ondorioz, debate falta honen ondorioz, badaudela 11 partida ulertzen ere ez ditugunak, ez dakiguna zer esan nahi duten. Udaltzaingoak lokal berri baten beharra 300.000 eurotan baloratzea, ez dakit gure proposamenean kultura sortzailea den zerbait eraikin baten erosketa aipatzen dugun bezala, udaltzaingorako lokal baten erosketa ez dugu lertzen, ez dakigu zeren beharrei erantzuten dion. Lehendik dauden ekipoen integraziorako 302.500 euro, ez dakigu zer den, zer esan nahi duen, ez dugu lertzen. Plan estrategikoak badaude, zenbait plan aipatzen direnak hemen kontratatzeko, edo zerbitzu prestazio kontratu bitartez kontratatzeko. Adibidea jarriko dut kiroleko plan estrategikoa, azkenekoa, ez dakit 2019koa, ez banago oker izango da, edo 2018koa, ez dakit nun dagoen. Onartu zen aurreko legealdian, eta eskeroztik balorazio horik ere ez dugu egin kiroleko plan estrategiko horrena. Aldaketa klimatikoaren aurkako planaz ere, hemen beste kontratu bat pentsatzen dugu, eta 20.000 eurokoa, eta izan daiteke interesgarria, baina ez dugunez ezagutzen zeri dagokion, ez dakit, Goiarre, Jaizkibelen Garbik eta Foru Aldundia, 32.000 euro, ez dakigu zer den, gustatuko litzaiguke, eta agian izan daiteke proiektu interesgarri bat dela, baina ez dugu ezagutzen, debatea falta zaigu. Desjabetza, eskapatxulon bidegorria eta espaloia egiteko desjabetza bat proposatzen da 333.000 eurokoa. Eta ez dakit, ez bagaude oker edo, jaso izan dugun informazioa komunikabidetatik eta bar, hor egin beharreko obrak Eusko Jaurlaritzak egin behar ditu, eta guk logika erabiliz
Amutetik Jaizubirako bidegorria egin zenean, ez dakit desjabetza horiek udalak egin zituen edo Gipuzkoako Foru Aldundiak egin zituen gero obra burutu zuenak eta beraiek egin zituzten desjabetzak. Ez dugu, uste dugu honek ere hitz egiteko eta debaterako beharra badaukala. Udaletxeko obrak, 370.000 euro. Jobar, udaletxeko obrak, ez dakit 2018 edo 19 urte hasieran hasi ziren eta esleitu ziren, ez dakit, 900.000 eurorengatik 2022 urtean gaude eta obrak bukatu gabeak eta 370.000 euro gehiago. Hau da, aurrez ordaindu bagenituen obren 180, ulertzen dugu obra horien 180 inguru, ari naiz, egina zegola. Orain, esleitutako kopuruari 140 gehitzea, iruditzen zaigu, kriston dirutza dela eta ez dugu ulertzen, ez dakigu zer den egin behar dena, eta gustatuko litzaiguke ezagutzea, hitz egiteko beharra dago noski hemen. Liburutegiko eraikinean inbertsioak, bukatzen dut, minutu batean bukatzen dut. Laburtu ditut tal izan dudan gehien, baina liburutegiko eraikinean ere obrak burutu genituen duela gutxi. Gainkostu bat ere eduki zuten lan horiek urte askotan luzatu zirelako eta zailtasunak egon zirelako eta orain eraikinean inbertsioak ikusten dugunean ez dakigu obra horren gaineko inbertsioak berriro ekin behar ditugun edo zer den. Lapitzen jabetza eskuratzea edo Lapitzen jabetza eskuratzea 500.000 euro. Uste dut hitz egin beharko dela horri buruz ere, ez dakigu zeri buruz ari geren. Eta bukatzeko, eta ez dut gehiagi luzatu nahi, lehen Txisunek aipatu du nekazaritzako azpiegituretarako 370.000 euro, horrek, ez dakit gauza bakarra den, ez dakigu estalpea, nekazarien azokarako estalpeari buruz ari geren, ez dakigu zeri buruz ari geren, baina gustatuko litzaiguke jakitea, eta agian valorazio positiboa egitea badagokio, agian beste zerbaitetarako da, baina nola horrela azalduta ez daukagun informaziorik, galdera guzti hauek zabaldu nahi genituzke eta debaterako eta hizketarako proposamena ere luzatu nahi dugu. Mila esker. Zuri. Bai. Bueno, yo creo que, Txomin, Momentu honetan, gobernu taldea, benetan asebetetasunean eta jarraipenean eserita dago. Hortxe mantentzen da, eta iruditzen zait, hauek direla hemen, pleno honetan, gertatzen denaren radiografia. Hau da, asebetetasuna adierazten du, hau da, hasieratik aipatzen da, ekonomikoki gauzak dauden bezala, ederki, primeran daude, eta jarraipen hori edo jarraitetasunari da, jarraitzen dugulako prozedimentu eta prozedura berriekin. Politika egiten dugunok, egunerokotasunetik haratako, eskemak behar ditugu, etorkizuneko eskemak berriak. Hau da, oso ongi dago nik ikusten dudan aldaketa, kreditu aldaketa guztian. Nik ez dut esaten kiroltaldei lagundu ber ez denik. Ez dute esango arrauntaldean eguzki plakarik jarri behar ez denik. Hori oso ongi iruditzen zait. Baina ezinbestekoak diren puntuetan, hau da, batez ere, gure herritarren ongizatea aldatuko duten puntuak bestelakoak dira. Mugikortasuna, etxe bizitza, eta bar. Eta gai horiei buruz hemen aldaketa honetan ez dago ezer. Eta iruditzen zait ezinbesteko gaiak direla. Eta honek agertzen du zein den egiten den politikaren estiloa. Hau da, asebetetasuna eta jarraitasuna. Eta hemen ikusten dugu gure gai honetan, eta gauza batzuk epatuko ditut, guk aparkalekuak epatu ditugu, Mendeluko egoera aztertzen dugu, Mendelu hor dago, eta hor etxe bizitza batzuk daude, badakigu egoera prekoria dutela, baina ez dago partidarik horretarako. Ez da inor harritzen. Hor daude, inork ez du zirkinik ere egiten. Ahaztuta dauzkagu era bat. Alokairuen gaiari heltzen badiogu, 50.000 euroko partida daukagu, baina oraindik ez daukagu araudirik. Eta
Horrez gain, partida hori txiki iruditzen zaigunez, osatu egin nahi dugu, batez ere bertako behar izanei erantzun ahal izateko. Telefoniari dagokionez, mugikorrak gehitu ditugu. Autobusa, hiriko autobusa. Bueno, aipatu dugu, mugikortasuna ezinbestekoa da, eta ez daukagu horretarako partidarik. Memoria historikoa, iruditzen zait gure herriaren elementu interesgarria eta importantea. Etxe bizitza, badaukagu, plan estrategikorik horretarako, eta zergatik ez, guk, eta ikusten dugunean, elementuetako asko bideratzeko Europako funtsak ere jasantzakegula hor edukitzeak ez du ezertarako balio. Etxe bizitzaren kasuan esate baterako ezin gara pentsatzen egon bisesak zer egingo duen edo egiteri utziko dion. Guk estrategia bat, ibilbide horri bat behar dugu, jakin behar dugu, izen behar ditugu beste datu batzuk, alternatiba batzuk, beste enpresaren bat. Ez daukagu planteamendurik aurrera egiteko, ez daukagu etorkizunerako ikuspegirik eta egungo arazo errealez ari gara, gure herritarren arazari gara. Eta berriro esango dizut, aseberetasuna eta jarraitasuna hori agertzen du kreditu aldaketa honek gaur-gaurgoz. Eta ez gara gai izan ezer markatzeko, ezer eraldatzeko. Inori, ez duzue akordiorik iritsi. Zeuek erabaki, zeuek egin. Eta horrek ezin du funtzionatu egoera demokratiko batean adostasun txiki batera iritsi beharko litzateke eta ez zarete gai izan. Eta horrek adierazten du zein den gobernuaren estiloa. Hasieratik aipatzen nuen, hau da, jarraitutasun hori. Hori da gehiengo absolutuaren estiloa. Eta hori onartezina da. Onartzen da, noski, azkenean herritarrek ematen dute bozka. Baina zuei dagokizue horren esfortzu bat egitera. Eta ez duzue atz bat ere mugitu. Ez duzue zerkinik ere egin. Eta horrekin bukatuko dut. Bai. Eskerrik asko, Txomin. Ni ez naiz luzamendutan ebiliko, baina bai, isili gehatzeko aukera galdukoet. Guri ere itxusi egin zaigu egia esan. Ez dakit, faltan bota dugu negoziaketa mahai bat. Faltan bota dugu proiektuak elkarbanatzea, proiektuak nahastu, bata bestean dit ikasi, negoziatu, zuk hemen jarri, nikan, ez dakit. Beste urte batzutan ere egin izan dugu. Tokiko gobernuaren proposamen aurkeztu intzaigu, udal aurrekontuak azterturik, programa bakoitza ongi kuadratuta, seguru aski udal baliabide teknikoak erabilita ere. Baina udal talde politiko nagusia, EAJak alegia, berea balitzu bezala aurkeztu digu proposamena. Ez dakit, guri, behitzati, itxusia intzaigu hori. Osea, nahastea EAJaren ekarpenak behar luketenak, udal gobernuaren proposamenarekin. Guk horrela ikusten dugu, eta hori, esan gana ere honen, ez zaigu bat ere gustatu. Bai, hitz hartuko dudala pixka bat, ze azkeneko horretatik, hasita, Xabier, udaletxean horrela funtzionatzen da. Udaletxeetan, barkatuko diazue, horrela funtzionatzen da. Hemen, eta EH Bilduk, gobernatzen duen lekuetan. Proposamenak egiteko momentuan, bestela, nik ja erabat deskokatuta nago. Uste dut hori hor dagoela. Josu, gracias. Gracias. No creo que somos el ejemplo de la satisfacción permanente. Eskerrik asko. Josu, baina ez dut uste erabateko asebetetasun horretan gaudenik. Iruditzen bazaizu gure proposamenean ez dagoela partidarik, ez dagoela aldaketarik, hor arazo bat daukagu guk edo zuk. Agian, zuk behar bada ez dituzu irakurri gure proposamenak. Eta irakurri badituzu behar bada ez dituzu gure hilo nagusiekin lotu. Eta noski, esan badugu, mugikortasuna sustatzeko programa bat onartuta dagoela, eta hemen, gehitu ez badugu horrek ez du esan nahi ez dugenik proposamen hori garatuko. Edo uko egingo diogu errealitateari.
Hau da, nik ere aipatu ditzaket beste izen batzuk, sustantibo batzuk, egia da. Beti izango da gure ezintasuna. Baina, bueno, kontrako bozka horiek, aurrekontuei jasotzen dizkigun bozka horiek jaso berri izatea duela hilabete batzuk, bale? Ezezkoak, kontrakoak, ez naiz ari abstentzio ez. Kontrako, ezezko boto ez ari naiz. Bueno, hori jasotzen dugu eta pentsatzen duzu eta noragoaz. Xehetzen eta aletzen hasizkero, nik uste dut, gauza asko dagoela, minon hemen ere, uste dut, gure denbora mugatua ere badela. Ondo dakigunez. Gure denbora kudeatu behar dugula. Hobetu behar dugula kudeaketa horretan. Zalantzarik ez dut. Minon, tarteak ere izaten dire. Alde horretatik, lehen esan dudan bezala, badaude proposamenak, eta gaizki iruditzen ez baldin bazaizue, bozkatzeari ekingo diogu. Eta aipatu dugun ordenean. Beraz, PS Euskadiko Ezkerrak egindako proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, Abotxanitzek aurkeztutako proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, EH Bilduk aurkeztutako proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, eta EAJak, udalgobernuak, egindako gezur esan dut. EAJaren udalgobernuak, tokiko gobernuak, mesedez, gure az gaitezke, zehaztasunetan az gaitezke. Ez, bertako gobernu, bueno, horregatik eztabaidatuko dute. Udal gobernuak ez hori bakarrik, Xabier. Batzordean onartutako proposamenaren aldeko botoak. Bai? Aldeko botoak. Kontrako botoak. Kontrakoak, esan dut. Abstentzioak. Eskerrik asko. Bederatzigarren gaia, herritarrak batzordetik dator, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Hondarribiko Udalaren arteko hitzarmena sinatzeko proposamena egiten da, etxeko laguntza, eskerrik asko Laura, zerbitzua finantzatzeko. Gotzoneri emango diot hitza, aurkeztu dezan. Eskerrik asko Txomin, arratsaldeon edo gabon ja. Eusko Legebiltzarraren 2008ko abenduaren 5-eko 12/2008ko legeak gizarte zerbitzuari buruzkoak erakunde publikoen ardurapeko zerbitzu sozialan sistema integratu batean antolatzen eta egitaratzen ditu. Euskal Autonomia Erkidego esparruan zerbitzu horiek hartzeko eskubidea herritar guztiei bermatzeko. Aipatutako legearen 22/1 artikuluan, etxezteko laguntza zerbitzua jasotzen da lehen mailako arreta gizarte zerbitzuen barruan, eta udalen eskumenekoa da zerbitzu horiek eskaintzea. Gobernu taldeak zerbitzu hau eskaintzeko partidak indartu eta handitu, eta gastoa ia 160 handitu du azkeneko 4 urteetan. Zerbitzua indartzeko eta bultzatzeko apustu egin da, eta finkatu eta zerbitzu ordak gehitu egin dira, eta zerbitzu kostuaren gehieneko prezioa ere finkatu egin da 15 eurokoa.
Hobekuntza hauek etxetxeko zerbitzua lehiakorragoa egiten du, batez ere erabiltzaileek ordaindu beharreko dagokionez. Konton izan da prezio publikoaren gainetik hobari tabla bat badagoela eta derigotxi duenak hobarien dena izango duela eta zerbitzuengatik gutxiago ordaintzen duela. Naiz eta gizarte zerbitzuaren 12/2018 legearen arabera zerbitzu hau hori eskaintzea udalaren eskumenekoa izan, Gipuzkoa lurralde historikoaren udalek eta Gipuzko Foru Aldundiak adostu zuten Gipuzkoa gizarte zerbitzuen erakundearteko mailaren barruan etxebizitzako laguntza zerbitzua aldi berean finantziatzea 2017 eta 2018 aldian. Urtero luzatu zitekeena. Horretarako, Gipuzkoa Foru Aldundiaren eta Hondarribiko udalaren arteko hitzarmena sinatuz. Hitzarmenaren indarraldia 2021ko irailaren 30ean amaitu zen, eta egokitzat jotzen da beste lankidetza hitzarmen bat formalizatzea. Gipuzkoako gizarte zerbitzuen erakunde arteko mailak hitzarmen ereduari funtsezko aldaketarik egin gabe eustea erabaki zuen eta 2021 eta 2023 aldirako baldintza berriak jasotzen dituen hitzarmen eredua onartu da. Egia da, beste urteko kopurarekin alderatuta kopura txikiagoa dela. Proposatutako lankidetza hitzarmenaren sinadurarekin bertan jasotzen den eperako Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik zerbitzuaren aldiberako finantzaketa bermatzen da. Eta hitzarmen honen sinatzeko proposamena da gaur ekatzen duguna udalbatzara bozkatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Gotzone, interbentziorik, bai, Igor. Bueno, abetxoan itzu taldetik, aldeko bozka ematera behartuta ikusten dugu gure burua, ez begi honez ikusten dugulako, baizik iruditzen zaigulako Foru Aldundia dela ezarri dituena hitzarmen honen baldintzak. Eta ulertzen dugu ezarri ditula baldintza hauek udalerri guztietarako beraien irizpideen arabera. Ongi aipatu den bezala, etxez-etxeko laguntza zerbitzua, oinarrizko laguntza zerbitzu bat dugu Hondarribiko udaletxean. Laguntza egokia da eta Gipuzkoako Foru Aldundiak zati batean finantzatzen du zerbitzu horren kostua. Aldiz, iruditzen zaigu udal bezala indar gune handiagoa iku beharko genukela. Izan ere, Gotzonek ondo aipatu duen bezala, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren kostea Hondarribiko udalarentzat igo eginda azken urteetan. Esfortzua igo egin dugu eta esan beharra dago hitzarmen proposamen honekin Foru Aldundiaren finantzaketan laguntzeko kopurua jaitsi egin dela. Beraz, aurrez laguntzen zuen portzentai hori txikiagoa da, kontutan hartuta ere gure esfortzua handiagoa dela. Horregatik aipatzen dugu, behartutak aurkitzen gerela ontzat ematera eredu bat delako eta Foru Aldundiak erabaki duelako udalerri guztietan eredu bat ezartzea, baina iruditzen zaigu udal bezala indargune gehiago bilatu beharko genituzkela Foru Aldundiarekin eta Foru Aldundian guk egiten ditugun esfortzuen handitze horiek ere ekar dezaten beraien kofinantziazioan esfortzuen handitze bat eta ez txikitze bat. Eta proposatu nahi diogu Gotzoneri tokatzen bazaio hurrengo hitzarmena negoziatzeko garaian edo beste herrietako gizarte zerbitzuetako zinegotziekin batera indargune horiek bilatzea Foru Aldundiarengan herriek izan dezaten botere indar handiagoa eta Foru Aldundiak behintzat gure ekarpen maila berean egiten dugun esfortzua beraiek ere kofinantzazio horretan egin dezaten. Mila esker. Eskerrik asko. Ez da interbentziorik, ez? Beraz, egiten den hitzarmen proposamenaren alde, aho batez onartua. Udala batzordetik datozkigu hurrengo bi gaiak. Bata da, 2022ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzari buruzko proposamena.
udala batzordearen arduradunari, beraz, Txisuni emango diot hitza. Eskerrik asko, Txomi. Lanpostuen zerrenda bateko aurrekontuen udalbatzan onartu genuen, ordu eskerostik lanian jarraitzen dugu denak, beti bezala, eta orduan jakin badakigu lanpostuen zerrenda toki administrazioen eskura dagoen gizabideak kudeatzeko eta antolatzeko oinarrizko tresna dela. Hemen, etengabeko bekuntza honetan, kasu honetan ekartzen diren lanposto zerrendan aldaketan, batzordean azaldu ziren, berriro azalduko ditut, eta diktaminatutako dagon araberaran, zenbait alde batetikan proposatzen da kontratazio saila sortzea, aldi baterako programatik datorrena, eta honoko plazak, alde batetikan plazak, administrario orokorretako goi mailako teknikaria, baita ere administrario orokorretako erdi mailako teknikaria, eta administrari lanpostua proposatzen da, errepeten, sartzea plantilla organikan eta lanpostu zerrendan esartzea. Baita ere, lan kontratutako langileentzan gordetako euskaltegiko irakasleen lanpostuak aldatzea, alde batetikan, salduko ditut ere bai, eguneko 83,38ko porzentaiatik egunera igotzea, eta honen helburu euskaltegiaren antolakuntza hobetu eta zerbitzuz gehiago eman ahal izatea da. Lanpostuen zerrendare bai, aipatu dugun bezala, kodetzea 6 digito lanpostu bakoitzako. Lanpostu bakoitzan, esan bezala RPT eta lanpostuen zerrenda horretan, lehenengo atalian zutabian agertzen dela, digito batzuek jarri, esarrita, kasu honetan Hondarribiko udalak, lanpostu bakoitzak bere kodea eukitzeko. Baita ere, sartzen dugula, akatzaren zuzenketa, alkatetzako aholkulari lanpostuaren berariazko osagarriaren zenbatekoa eguneko eguna zuzentzea, naiz eta jasotako 83,75 izan, benetako ordainsaria ez da aldatzen. Akatz hori zuzentzeko. Eta baita ere, bestelako aldaketak, zenbait plaza esartzea, jabetzan, utzik eta bitarteko funtzionario ez bete eta bai plantilla organikoan, bai lanpostuen zerrendan. Alde hortatikan, aipatuko ditut, zehaztuko ditut ere bai, esan bezala euskaltegiko zuzendariak egindako txostena aintzat hartu da departamentuan, eta argi dago, aipatu bezala, lanpostuen egoerari dagokienez, esan duten bezala, 83,38tik egunera igotzea. Lanaldia luzatzeko proposamena aurkezten da. Bestalde, baditugu ere bai, euskaltegian 4 irakaslentzat, ari gera aipatu dugun bezala, goian proposatutako, lehen aipatutako lanaldia langileen eguneko lan kontratuan amaitzen den egunetik aurrera, hau da 2022ko ekainaren 30tik aurrera indarrean jartzen da, eta baita ere lanpostu zerrenda aldatzeko behar diren legezko bideak erabiliz aldaketa egitea proposatzen da. Baita ere, plantilla organikoan esan deten bezala, udaleko idazkaritzako departamentuan administrazio orokorreko bai teknikari, goi mailako teknikari kontratazio arduraduna, lanpostu bat, administrazio orokorreko erdi mailako teknikaria kontratazioan ere bai,
eta administraria kontratazioan, administrari lanpostu bat, ere bai, programatan daudenak esartzea. Baitere, aipatu bezala, kontratazio saila sortzea proposatzen da, independentzia funtzionalarekin eta idazkaritzaren menpe eta zuzenean gainbegiratuta. Proposatzen dena da, hau dena aipatuta, Hondarribiko udaleko plantilla organiko eta lanpostuen zerrenda aldatzea, aipatutako baldintza horietan, batzordean diktaminatu zen bezala, eta nik uste dut, aipatu ditutela lehen esandakoak, alkatetzan aholkalariaren lanpostuaren berariazko sagarria egokitzea katzaren ondorez, idazkari kontu hartzaile eta diruzain lanpostuak utzi ikustea, lanpostuak utzi daudenez, naiz eta aldi baterako izendapenean bidez bete, lanpostu utzi daudela dirazi behar da, udal langilegoen zerrendan, ogasuneko administrazio orokorreko erdimailako teknikariaren egoera aldatzea, hau da, lanpostu bat atera zen, epea aurrera junda, eta kasu honetan langile horreko posaketa atera ondoren, epea pasa da, eta ja da, administrazio orokorreko erdimaileko teknikaria, karrerako funtzionarioa izendatu denez, kontu hartzailetza sailaren, izen bereko lanpostu bati atxikita dagonez, hori ere egokitzea, lanpostu utzen bitartekoen eta karrerako funtzionarioen egoera plantillan eta lanpostuen zerrendan aldatzea, eta, aipatu bezala zileratik, lanpostuen zerrendako zuzkidurak zenbakitzea. Eta proposatzen dena, lanpostuen zerrenda eta plantilla organika esandako azalpen guztioi kontutan edukitzea, lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoan moldatzea, eta indarrean dagoen araudiak ezarritakoak betez, hori proposatzen dugu onartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, interbentziorik. Bai. Mi esker. Bueno, Txizunek oso ongi azaldu du bere interbentzioaren hasieran. Tresna hau dela udalean dauden, edo toki administrazioaren esku dauden giza baliabideak kudeatzeko eta antolatzeko oinarrizko tresna. Plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda. Legez behartuta gaudenak urtero aurrekontuekin behintzat eguneratzea. Eta lanean, etengabeko lanean, ari garela entzun dut, eta hotxan hitzetik ere etengabeko lanean gaude lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoari dagokionean, ze ez dago nondik heldu. Ez dago nondik heldu errealitatea irudikatzen ez duen tresna bat daukagunean, eta aspalditik datorren egoera bat da. Gaur proposatzen zaigun honetan 102 lanpostu leudeke udaletxean, eta gaur egun, edo apirilean behintzat 130 bat langile ditugu udaletxean. Aipatu dut 102 langile jasotzen direla hemen, baina horietatik beraien lanpostuaren jabetza dutenak 35 besterik ez dira, eren bat. Lanpostu hutsak, baina interinoz osatutakoak edo betetakoak, langile interinoz betetakoak 52 dira. Hemen daukagun tresnaren arabera. Naiz eta gehiago izango diren. Eta hutsik langilerik gabe daudenak 25. Hau da, honen arabera, udaletxe honetako lanpostuen laurden bat hutsik daude. Baina badakigu ez dela errealitatea. Errealitatea da, badaudela beste 30 bat langile udaletxe honetan lanean, betetzen dituztenak funtzio horiek. Eta hori ezinbestekoa da ongi jartzea.
Izan ere, bestela ez da egongo nork ez baldin badaramatza denbora asko gai honen inguruan lanean ulertuko duenik. Eta hau izan beharko luke gauza bat irudi baten bitartez eta lehenengo momentutik ulertzeko erresa behar lukeena. Horregatik da giza baliabideak kudeatzeko eta antolatzeko oinarrizko tresna bat. Aipatu ditu Txisunek ere aldaketa batzuk ematen ari garela eta aitortzen dut, egia dela. Lanpostu batzuk sortzen ari dira, duela urte gutxi batzuk 80 piko zirelako zerrenda honetan agertzen ziren lanpostuak eta behin eta berriro eskatzen jarduten genuenak hori eguneratu eta berritu behartzela udaletxeak zituen beharretara esaten zitzaigun ezinezkoa zela. Eta orain, lanpostu horiek zerrenda honetan sortzen ari gara. Ezinezkoa zena egi bihurtzen ari da. Lastima baina, lanpostuen deialdi publikorik ez dela egiten. Azken 7 urtetan ni hemen udaletxe honetan nagoenetik lanpostu publiko baten deialdia egin eta burutu da. Deialdi gehiago egin dira, baina ez ditugu burutu. Eta lanpostuen deialdi publikoak deitu eta prozesuak burutzeak berebiziko garrantzia dauka. Martxa honetan, legealdia hau ere amaituko zaigu eta berriro ere nire frustraziorako langilegoaren irudi fidelik ez dugu osatuko. Eta uste dut ez dela zaila. Behintzat, ekarpenak egin ditugunean, taldetik, uste dugu badaudela moduak errez egokitzeko. Naiz eta jakin horren atzean egoera desegoki batzuk daudela eta bidea izan behar duela egoera desegoki horiek zuzentzekoa. Ezin duguna da egoera desegoki horiek izkutatzen saiatu. Aldaketen artean ere Txisunek aipatu du Euskaltegiko langileen jardunaldia 100% igotzekoa. Behingoz, izan ere, oroituko dugu nola langile hauek urte luzeetan egon diren oso egoera prekarioan, aldi baterako kontratuekin ikasturteak irauten zuen bitartean, gero sententzia baten ondoren asko eztabaidatu eta gero langilego laboral gisa izendatzea lortu zen eta nolabaiteko egonkortasun txiki bat eskaini zitzaien, baina jardunaldi murriztuarekin eta horren ondorioz prekarizazioa etzen guztiz konponduta badirudi, behingoz urte askoren ondoren, 6 bat urte, eta beraiek lanean daudela askoz ere urte gehiago noski, egoera bideratuko dela nolabait. Eta nola ezin dut ahaztu Euskaltegiko langileen egoera aipatzen dudanean, aldi baterako langile guztien egoera eta gogora ekarri nahiko nuke egonkortasuneko lege berezi hori Espainiar Estatuak atera duena ekainaren baterako erabakia behar duena ze lanpostu egonkortzeko aukera badagoen. Eta nahiz eta azken batzordean galdetu genuen eta hola airean botatzen zerbait, ez dugu inolako informaziorik txomin. Eta mesedez, eztabaidatu dezagun jakinarazi ezaguzue zertan lanean ari zareten ze jakin badakigu enpresa komitearekin lanean bazabiltzatela, baina ez etorri gaurko udalbatzara bezala ez dakizen bat gairekin proposamen itxi bat mahai gainean duzuela. Eztabaidatu dezagun, hitz egin dezagun eta partekatu dezagun nola burutzen dugun eta ja nahiko urgentziakoa dugu aldi baterako langileen egonkortze prozesu hori. Izan ere, epeak oso garrantzitsuak dira. Eta bukatzeko, gehiegi luzatu gabe, edo espero dut gehiegi ez luzatzea, bai gogora ekarri nahi nituzke ere, zeren asko izango dira ekartzen ez ditudan gaiak, administrari laguntzaileen
kontratuen egoerak. Nik uste dut partekatzen dugula, ez ditugula administrari laguntzaile gisa lanean aritzerik nahi. Egoera egokia litzatekela administrari gisa lanean aritzea. Eta lanpostuen zerrendan 11 lanpostu daude administrari laguntzaileak. Horietatik ez banago oker 2 hutsik daudenak, hau da 9 egongo lirateke lanean, eta bat interino bezala eta 8 jabetzan plaza duten administrari laguntzaileak lirateke. Urte luzeetan administrari laguntzaile bezala lanean ari direnak eta beraien aldarria ere luzatu izan digutenak behin eta berriro, eta hau ere urteak dira mahai gainean eztabaidatzen aritu garena eta zuzendu ez dugun egoera bat dena. Uste dut horretan ere denok ados bagaudela, baina ekin egin behar dugu eta egoerak zuzendu egin behar dugu edo saiatu egin behar gara behintzat. Eta esan dudan bezala, gehiago ez luzatzeko, ahaztuko ditut zenbait gai, edo ez ditut aipatuko zenbait gai, baina gure bozka abstentzioaren aldekoa izango da, bereziki kontratazio prozesuak burutzea dugulako inflexio puntu, aspaldi errepikatzen ari gara, eta deialdi publikoak burutzen ez diren bitartean, ez dugu aldeko bozkarik emango pertsonal gaietan, izan ere hori delako uste dugulako hori dela gako nagusia udaletxe honetan langilegoaren ikuspegitik ditugun gabeziak zuzentzeko modu bakarrenetako bat. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, Josu. Bai, nik bost motxean. Bi gai honi buruz, bai 10 eta 11, nik taldean eskatu nun lehenbiziko puntua euskaltegirena botatzea aparte. Lehenbiziko puntua, que el porcentaje de subida del 88 al 100... 98tik 100erako igoera bozkatzea bereiz. Ez dut inolako arazorik alde bozkatzeko. Eta plantilla organikoarena, eta guk abstentzio gisa bozkatuko genuke. Zergatik? Porcentaje de subida de sal... Desberdina da, estaldura igotzea, kontratazio puntu ez hitz egitea, baina tira hori zuen aukera da. Eta 11. puntuan, 2aren kontuan gu alde egongo ginateke. Motx-motxean esaten dut, bestela hemen gaueko 11 edo 12 arte egongo garelako. Noski? Sí, conciliación, sí, pero claro. Josu, no me ha quedado claro. ¿Cuántas votaciones has propuesto? Josu, ez zait argi geratu zenbat bozketa proposatu dituzu? Gai honetan? Bi. Bigarrena, bi. Lehenbiziko partea eta bigarren partea. La primera parte, la segunda parte. Vale. La primera parte... Ulerta, sí, la contratante. Bai, Xavier. Ahora, eso lo deja de la mesa. Bueno, nik uste gai honetan Igorrek esan du, eta guretzat nik ere bildu dudan informazioaren arabera, portxeto, alkate ordeak eta udalbatzea ordeko buruak EAJ taldearen, udal taldearen bozera malean. Nik uste alderdia eta gobernua bereizi egin behar dela. Proposamenetan ere, eta hemen aurkeztu egiten dena da udal honetan dagoen edo behar dugun guztiok langileen zerrenda. Oso importantea iruditzen zaigu bereiztea talde eragilea, gobernua erantzunkizuna dauzkana, eta talde politikoa edo da politikoaren jarduera. Baina gaiari helduta hemen badira Igorrek esaten du 100 da ez dakit zenbat langile. Ni ibili naiz begiratzen eta atatzen zaizkit 76. Zenbat emakumezko, zenbat gizonezko, erdi izan daitezkena, baina ez dakit. Zenbat lanpostu utxik dagoen atatzen zait.
orokorrean 59 izan daitezkela, baina interinoarekin 24, kontua da informazioa eskertuko genuken, eta nik uste hori tokiko gobernuari dagokion informazio hori ematea, modu ulergarriagoan ematea, laburtu. Oso zaila da jakitea zenbat lanpostu hutsik dagoen, zenbat langileen artean, zenbat diren interino, hau da, behin-behineko egoeran daudena, zenbat dauden praktikatan, zenbat dauden kanpo kontratazioa, oso zaila da. Eta datu bezala, nire galdetzen baldin badiate, zenbat langile dago Hondarribiko udalean? Zehatz-mehatz ez dakit. Izan daitezken, gutxienik nik kalkulatzen dut 70, baina gehienez izan daitezke 100 gora. Ez dakit. Eta jakin beharko genuke. Edozein kasutan, hori argitu ezean, gero ibili naiz begiratzen ere banaketa sailetan nola banatzen den, eta argi dago gizarte zerbitzuak dira ahulena, lanpostuen banaketa ikusterakoan 110% ez dela iristen, eta gero hizkuntz eskakizunak, adibidez, hirigintza eta obrak sailean, iruditzen zait, hizkuntza eskakizunak, lanpostuen hizkuntza eskakizunak oso desorekatuta lehen mailakoak, baina beti, kostatu zait datuak bilatzea eta landu jorratu behar izan dut eta orduak eman honetan. Adibide bezala aipatu duen lanpostu bat. Lanpostu hori da, bere kodea da 11301. Eta bere titula da jakinarazlea eginkizun anitzeko. Nor betetzen du? Ez dakit. Ez dakit. Ez dakit nor betetzen du eta bere funtzioak zeinek betetzen dituen. Hori argitu behar da. Argitu behar dira, ze jakina denez, aurki izan behar dugu Europako legiaren egokitzepenerako eta behin-behinekotasun tasa murrizteko egokitu behar dira. Eta egin behar dira, gero, oinarriak lanpostuen deialdiak atatzeko, eta horretarako jakin behar dugu, zehatz-mehatz, nik uste, zenbat lanpostu diren, lanpostu izaera eta egoera zeintzu diren, baina baita ere zenbat langile dauzkagun, eta langile bakoitzaren egoera zein den. Gauza bada, plantilla organikoa, bai. Nun hasten da plantilla organikoa eta nun amaitzen da. Bueno, lanpostuaren arabera neurri batean zehaztu daitezke. Baina langileena ez da horren erreza. Zein dan plantilla organikoari dagokiona eta zein ez. Eta nik uste hemen gauza serioa direla eta jende askoren egonkortasuna kolokan egon daitekela datozen hilabeteotan eta eskatuko genuken errebisatzea eta nik ez dakit monografiko bat egitea honen inguruan kontu guzti horiek argitzeko. Nik badakit guztiok nahi dugula hori eta badakit azken hilabeteotan batez ere udal teknikarien aldetik sekulako lana egiten ari dela. Eta urtetan lortu ez dena, ez dela lortuko datozen hilabeteotan. Baina eskatuko genuke guk bereiztea zer dagokion tokiko gobernuari kudeatzaile eta beraz eragile bezala eskatu behar zaionaz ez. Guk oposizioa egiten diogu ez alderdi jeltzaleari eta ez agotxaniri eta ez peseri. Egiten diogu kudeatzen gaituenari. Eta guk badakigu kudeatzen duenak ez duela ehuneko ehunean politika jeltzalea aplikatzen. Ezinezkoa delako. Legenpean zaudetelako. Eta bereizi egin behar da, noiz, guk jakin behar dugu, noiz hitz egiten digun tokiko gobernuak eta noiz alderdi jeltzalea. Baina, bueno, guk gure posizioa ezin dezakegu hau onartu. Eta badago beste arrazoi, abstentziora joko dugu, beste langileen zerrenda nahiko genuken, eta beste lehen aipatu dugu, sail berri bat beharko genuke hemen, berdintasun zaila, eta gainera legeak horrela agintzen du, eta berdintasun teknikaria bestea beste. Baina sakoneko arrazoiak nik uste azaldu ditu dela, hemen
eta guk uste partitzen dugula, baita zuek ere, partitzen dugula gai zaila dela, oso nazia dela, eta ez dugula lortu oraindik, nahiz eta sekulako lana egin izan den, hori onartzen dugu, ez dugula lortu argitzea. Eta horrexegatik egiten dugu abstentzioen alde. Eskerrik asko. Mila esker, beraz, gaia proposamena ekarri duen batzorde arduradunari izango diot. Bi bozketa egingo ditugu talde baten eskariari kasu eginez? Arazorik ez, nire aldetik. Hurrengoan, esate baterako, nik uste dut egokia litzatekeela batzordean gaia lantzen denean, agian. Bai, a ber, nik esan egiten dut. Orduan, esate baterako, hori iradokizuna da, ez da besterik. Ze bestela, horre sortarazten zaigu, sortaraz dakiguke, halako zalantza egoera bat, hain zuzen ere, adierazi zaiguna lehenagotik. Orduan, Eskerrik asko, Alkate jauna. Udalbatza hasi gerenean, oposizioen aldetik, bigarren gaian hasi zerenean hitz egiten, aipatu dizute gaiak esaten zunakin beste zenbait eta sari zinela, eta hemenik ikusten dut, 10. puntuan, 2022ko plantilla organikoa eta lanpostuan zerrenda aldatzeari buruzko proposamena. Hau da, indarrian dagona orain arte, azaldu, batzordean esplikatu, galdere guztiei erantzun eta diktaminatu dena. Hitz egin dugu egonkortasunari buruz, hitz egin dugu azkeneko 2 batzordetan, orain dela 2 batzorde, berri eman zen nondik norakoa bai komitekin egiten direnak, eta gu komiteakin biltzen genen bezala besteok badakizuten nahi dezutenien biltzen nahi dezuten guztiakin, nik zuek zer egin behar dezuten, ez dizuet esango, eta bestalde batetikan noiz behinka behin ere esatea ez dakizutela zerrenda behin baino gehiagotan ematen da, eta batzorde eta hilabetero ez da emango. Zeren ematen da zerrenda zein diren. Igorrek zerrenda eman du. Hasieran, zati bat, Xabier, behin ere ez dakik. Eta ekartzen da horri batian, bai banatu eta baita esan, zenbait jende dagon, zenbait dagon funtzionario karrera, zenbait dauden interinotasunean, zenbait daude programatan, edo lanbide programatan, hori dena urtean bitan baino gehiago azaltzen da. Hobetogo posible dugula azaldu? Argi dago, barkatu txomin, Eta esandako galderari, jake galdetunaken, ni bosketa bakarri ingoniken, eskarrik asko. Soy partidario de votar a favor y el segundo me abstengo. Bueno, no se puede hacer. Ni abstenitu egingo naiz, ezin duelako baten abstenitu eta bestean alde bozkatu, baina jaso dadila aktan. Josu. Bai. Proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, eta noski ohar hartzen dugu argitze bide horretan lan egiten jarraitu behar dugula. 11. puntua da 2022ko soldata igotzeko proposamena. Horretarako badugu, bai administrazio orokorreko teknikari jaunaren txostena, udal idazkari jaunaren adostasun oharra duena, eta udala batzordearen diktamena. Eskerrik asko txomin. Urte batzutan ezinezko izan da langileguan soldatako igoera egin, legiak hola esarrita, eta bestalde batetikan, azkeneko urtetan estatuak hola
baimenduta, kontutan izan da estatuko 2022ko aurrekontu orokorrei buruzko abenduan onartutako edo legiaren arabera, aukera ematen dela 2021-etik 2022 indarrian zagonean abenduan 31an 2021koa ehuneko soldata, ehuneko 2an igoera baimentzea. Alde batetik estatuko aurrekontuetan horrela adierazten da, eta horretaz gain guk hori proposatzeko behar duguna da Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorreko organismo autonomoetako, udaletxean kasu hontan ere, baimentzea eta zentzu hontan proposatzen dena da, udal batzordeak udal batzari proposatzen dio, erakundeko funtzionarioen ordainsarietan eta kontratuko langileen soldata masan ehuneko 2ko soldata igoera aplikatzea, estatuak onartzen duen gehiena, 29/2022 ebazpenak martxoaren 1koa Jaurlaritzaren idazkaritzako eta legebiltzarreko harremanetarako zuzendariarena Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazioaren sektore publikoen zerbitzuko langileen ordainsarien 2022irako igoerak onartzeko erabakia argitaratu ondoren jasotako destino osagarriak aplikatzea eta hirugarrenez aipatutako ordainsari igoerak 2022ko urtarrilaren batean aplikatzea. Eskerrik asko. Bai, hitzartu nahi da, Igor. Gaurko datua da urte arteko inflazioa 8,4koa dela. Eta aipamen berezia egiten dute apaldu egin dela gainera. Zer esan nahi du horrek? Gure bizitzaren gastu ohikoak direnen prezioak igo egin direla 8,4ean eta hemen proposatzen dena langilegoari, udal langilegoari kasu honetan 2ko soldata igoera bat da. Ondorioz, udal langileek daukaten erosahalmentasuna txikiagoa izango da aurtengo urtean aurreko urteekin alderatuta. Eta ez dut esaten ez denik legezkoa, noski legez ezarritakoa da, baina ez da justua. Eta guri hemen udaletxeetan, gure mailan politikagintzan dagokiguna da iritzi eta baloreak mahai gainean jartzea. Eta gu ez gaude ados estatutik datorren lege baten ondorioz langileek, kasu honetan udal langileek erosahalmentasuna galtzea. Uste dugu gutxienez KPIaren edo inflazioaren edo prezioen igoeraren mailako igoera bat izan beharko luketela langileek eta inoiz ez dezatela erosahalmentasunik galdu. Hori printzipio bezala. Hau honela, Alderdi Sozialistako ordezkariak esan du alde bozkatuko dutela eta gu benetan esaten dugu ez dugula partekatzen, baina proposamen bat egin nahi genuke. Udalek erakutsi behar dute, edo gure mailako instituzioek erakutsi behar dute nolabait esadostasuna erosahalmentasun hori galtzearekin. Eta formulazio bat badago, ez dugu uko egingo 2ko gehienezko margen hori ez igotzea, legeak hala esartzen dulako, baina ez dut uste legaren kontra bozkatzeko asmorik badugunik. Bozka batkar batekin, aldeko bozka batkar batekin eta beste guztien abstentzioarekin egin dezakegu estatuari kasu honetan muga hori jarri duenari adierazi nolabait ez gaude ados. Onartu behar izan dugu zuek mugatu diguzutelako igoera hori, baina ez gaude ados. Eta neurriak harritzazue mesedez gure langilegoak ez dezan galdu erosahalmentasunik. Guk uste dugu hori litzatekela egokiena eta proposamen horrekin gure abstentzioa aurreratu dudala uste dut. Mila esker.
Eskerrik asko, beste taldeek. Bai, Xabier? Bai. Guk badakigu proposatzen zaigun igoera ez dela alderdi jeltzalearen proposamena. Da, tokiko gobernuaren proposamena legeen arabera planteatu behar dena. Guk badakigu alderdi jeltzalea, Hondarribiko alderdi jeltzalea udal taldeak erantzukizunez jokatuko duela eta tokiko gobernuak proposatzen duen igoera babestuko duela bere botoekin. Botereko alderdia delako eta erantzukizunez jokatzen duelako. Eta guk, Igorrek ondo azaldu den moduan, oposiziokoak gara. Badakigu gure indarrak eta gure botoak ez dira erabakigarriak honetan. Eta guk eskubide osoz, eta ez bakarrik eskubide, bete beharrez aldarrikatu behar dugu inflazioak eta Espainiako gobernuak hartutako erabakia mugatzeko soldaten hazkuntza ez zaigula iruditzen zuzena eta justua. Eta hala ere, guk ikuste guztiok kontra ez dugu bozkatuko iruditzen zaigulako udalbatza honetan, arau hori onartu egin behar dela eta langileen soldata 102ko soldata hori onartu egin behar dela. Badakigu bereizte zer dagokion tokiko gobernuari, badakigu alderdi jeltzaleak aukera izango balu beste proposamen bat egingo lukela, eta badakigu erantzukizunez jokatzen ari dela. Baina erantzukizun maila eta honekin amaituko dut, berbera da oposizio taldeak erakusten duguna, esaten dugunean, miserablea dela, inflazio horren aurrean, langileentzako soldata, eta badakigu erruduna zein den, eta ez dago gela honetan. Hori uste argituta esan dut, guk abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Josu. Es que, a ver, ni galde botorriat, pero bueno, tampoco estoy de acuerdo yo con que al personal que viene representante del 8 se le suba el 2. Ez nago ados, noski, eneko pila bakarra igotzearekin. Ez nago ados. Baina, bueno, espero dut sindikatuek gaitasuna izango dutela negoziaketetan aritzeko, eta negoziatuko dutela, baina horrek ez du esan nahi ni ados nagoenik jendeak inflazio handitu baino gutxiago gorakada izateagarekin. Bueno, ez dakit, zer irudiko zaizuen, ni hainbeste urtetan borrokatu ondoren ez dakit zitxura emango dudan, baina noski ez nagoela ados. Esango dut guk erantzukizun handiz entzuten duguna. Eta oraindik konturatu gara ikasgai asko ditugula ikasteko. Eta gaur, behin eta berriz nola aipatzen ari den, agian bukatzen dugunerako zer ikasiko dugu. Eskertuko nizuke, Xabier, aldiro, ironia gehiegi erabili gabe, baitzengo bazenu. Justu noiz eta gaur. EH Bilduk, ez dakit, CH Bilduk, bere erabakiak hartu dituelako besteren mugatzutan. Eta nik ez dakit, Oinarriko militanten erabakia izan den, Bidasoko EH Bilduren erabakia izan den, Gipuzkoakoa, Euskal Herrikoa, Madrilekoa eta nongoa. Ez dizut hori galdetuko aldiro. Ze bestela, igual nazingo naiz. Eta ez dut uste askorik irabaziko dugunik, elkarrekin. Guk alde emango dugu botua. Ez gaude ados, hori bakarrik igotzearekin. Bazpadere esaten dut. Ez dut uste gehiago merezi duenik. Elkarrizketa honek, nire iritziz. Merezi du, segitu nahi baldin badugu, beste eginkizun batzuk ere baditugu. Beraz, igoera proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak.
Vale, voy a leer. Ados, irakurri egingo dut. Denbora gehiegi da, PSEek hiriko autobus zerbitzua martxan jartzeko eskatzen ari dela. Baina gaur egun hiri autobusa martxan jartzea beharrezkoa da. 2021 batean, ekainean, Hondarribiko udalak hiri autobus zerbitzua martxan jartzeko aurrera pausua eman zuen. Zerbitzua udalekutzeko espedienteari hasiera emanez. Korporazioak aldea ez aurretik batzorde bat izan dut da memoria bat egin behar zuen jardueraren alderdi soziala, juridikoak, teknikoak eta finantzaria jasotzeko. Bai eta kudeaketa modua, prezioak, tasak eta zehazteko ere. Memoria jendauran jarri behar zen, ondoren osoko bilkuran onartzeko, baita kontratazio espedientea ere. Gogoratu behar dugu, 2020an, autorik gabeko Europar egunean gobernu taldeak bi kanpaina adierazi zituela. Lehena, hiriko hainbat kale orduko 30 kilometroan bukatzeko. Eta bigarrena, herritarrak Hondarribian joan etorriak egiteko autoa ez hartzera animatzeko kanpaina bat izan zen. Erosketak egiteko autoa hartzea beharrezkoa alda, izenburupean. Erantzun zuek oraingoz, eta bizizareten lekuaren arabera erantzun beharko duzuek. Gaurkoz ez daukagu hiri autobusik. Denbora luzatze hori direta, udal gobernuak ez du interesik udalerriari garraio publikoaren sareneko kohesio ona emateko. Zera galtzen dugu gure buruari, non daude 2019ko 400.000 euro horiek? Non 200.000 euro ezartzen ziren, batetik bertako hiri garraio betzeko, eta beste 200.000 euro markesina horiek hartzeko. Bi partida horiek ez ziren inbertsio gisa sartu 2020ko aurrekontuan eta airean geratu ziren. Udal talde sozialistak beti babestu du hiri eredu berri bat lortzeko edozein bultzada. Hondarribia atseginagoa, auto gutxiagokoa, oinezkoentzako eta bezentzako bide gehiago dituena, eta ondorioz garraio publiko hobea izango duena. Ez ezaguna ahaztu, aldundiak diruz laguntzen dituela udalen mugikortasun iraunkorreko diagnostikoak eta planak egiteren ondoriozko gastuak. Eta Hondarribaren kasuan, 20.000 euro arteko laguntzak ematen ditu. Hainbeste defendatu dugun proiektu honekin horra jarretza nahi dugu. Mugikortasuna gizarte kohesioko faktore bat da. Eta udalerri barruan mugikortasun ona nahi dugu. Garraio publikoko zerbitzu hobean oinarrituka. Eta hau presazkoa da. Horregatik, udal talde sozialistak honako hau eskatzen du. Ahalik eta azkarren beharrezko mekanismoak orkatu martxan jartzea, 2023an Hondarribiak hiri autobuseko zerbitzua martxan izan dezan. Eskerrik asko, Noemi. Galicia. Bai, eskerrik asko. Como ya he indicado en el punto 4 con relación a la... Mugikortasun ordenantzan aipatu dugun moduan, gure inbertsioa argi dago, hainbat proiektu garatu ditugu, eta gehiegi luzatzeko eskaera egin zaigunez, ez ditut berriro ere ekimen horiek aipatuko. Minibusari dagokionez, egia da, bertako zerbitzuaren municipalizazioa aipatu zen, hiriko autobusari dagokionez, joan den uztailean, eta ez dugu ahaztu, egia da azken hilabetetan, beste mugikortasun auzi batzuk izan ditugula eskuartean, eta berriki bilera bat egingo dugu, dagokien teknikariekin, bertan idazkari jaunora ere izango dugu, berak ere ohitu behar du eskuartean dugun espediente horrekin. Eta asmo nagusia espedientearekin jarraitzea da, aurkeztu zen proiektu ere jarraipena egitea, bertako geldialdiak, markesinak, bideragarritasuna zeintzuk diren aztertzea, eta partida batzuk ezartzea, aurrekontuetan ezarriko direnak, gero, minibus horren zerbitzua gauzatu ahal izateko. Beraz, proposamenaren alde gaude, ez dugu inoiz ahaztu, baina bultzada bat eman behar digula ere egia da, eskerrik asko. Igor? Bai, bueno, izango dugu adostasuna autobus zerbitzua 2022an herrian barna ikusteko eta hori ikusteko aukera ere. Izan ere, alderdi sozialistak hemen ongi aipatzen du, udalbatzan 2021ko ekainean hartu zela erabaki bat zerbitzua municipalizatzeko, baina zenbat urte lehenagotik gai honi buruz hitz egiten? Mugikortasun mailan egindako lanak balekoak izango dira, ez? Zeren ibilbidea, geltokiak eta mugi txartelera edo horretara batzeko autobusaren neurriak, ezakit,
lan asko aurreratuta dago, ez 2021 urtetik, askoz ere lehenagotik ere. Beharrezkoa eta urgentea da, importantea izateaz aparte urgentea ere bada, autobus zerbitzu hori martxan ikustea eta horretarako egin beharreko prozedura guztiak lehen burutu behar ditugu. Alderdi sozialistatik egiten duten galdera oso egokia da, gaur ere hizketagai izan dugu. Non daude 2019an aurrekontuan presupuestatutako 400.000 euroak, gaur hitz egin dugun Altxortegi famatuan. Hor daude, eta hor egongo dira, ez baldin badugu martxan jartzen 2023rako, eta Altxortegi famatu horren kopuru handi hori nosbait jaisten hasiko baldin bagara izango da atzeratutako eta ezinbestekoak diren 11 proiektu martxan jartzen baldin badira. Eta gu ere ados gaude, herri barneko autobus zerbitzua beharrezkoa dugu, eta ez da nahikoa izango, jakin badakigu, zeren izango dire oraindik behar batzuk asetzeko ezinbesteko inbertsio berriak egin beharko ditugula edo apustu berriak egin beharko ditugula, hemen ere zenbait aldiz hitz egiten aritu garen baserrietarako taxi zerbitzu berezitu bat, edo landaguneetako zailtasunak dituzten pertsonei laguntzeko beste ibilgailu mota bateko zerbitzu batzuk eskaini beharko ditugulako. Eta guk alde bozkatuko dugu, baina ez dadila izan hau helmuga edo helburua barkatu, baizik eta izan dadila urrats bat. Azkar egin beharrekoa dugun urrats bat, baina jarraitzeko inoiz aurrera egiteko ezinbestekoa izango duguna. Mila esker. Eskerrik asko, beste hitzartzerik, ez? Orduan, hiriko autobusari buruz egindako proposamenaren aldeko botoak, hau batez onartua. EAJ-PNV udal taldeak aurkezturiko proposamena mugi tarifez. Kalixa? Bai. Herri barneko bidaietarako hiribusetako tarifa garraio publiko guztietan. Hondarribian mugi sistemaren barruan integratuta dagoen lurralde buseko zerbitzuak ditugu. Eta horiek inguruko herriekin konektatzeaz gain, egunerokotasun errazteko eta herrian bertan mugitzeko aukera ematen digute. Izan ere, Hondarribiarrek herriak gurutzatzen duten hiri arteko lurralde buseko zerbitzuak herri barneko zerbitzu gisa erabiltzen dituzte edota erabiliko lituzkete tarifak egokituz gero. Lurralde buseko zerbitzuek andana geldialdi egiten dituzte herri osoan zehar, auzo ezberdinetan. Horrela bada, Hondarribiar askok herri arteko zerbitzu horiek erabiltzen dituzte herriko puntu batetik bestera batera joateko. Herrian minibus zerbitzu berria jarri bitartean, lurralde buseko zerbitzuek hutsune hori beteko lukete, eta garraio publiko jasangarri bat erabiltzeko herritarren eskubidea bermatzen dute. Hala ere, herritar batek aipaturiko garraio operatzaile horietan herri barruan bidaia bat eginez gero, mugi sistemako zero jauziko tarifa aplikatuko litzaioke, hau da, bat 85 euro ordaindu beharko dituzke, eskudirutan ordainduz gero. Mugi personalizatuarekin aldiz, lehenengo 20 bidaietan 0,96 euro. Eta Eusko Alderdi Jeltzalearentzat hori oso garestia da. Eta ez dator bat mugi sistemako gainerako hiribusetan kobratzen den tarifarekin. Hiribus zerbitzua duen herri batean garraio publiko hori erabiltzeagatik 1,35 euro ordaintzen dira. Eskudirutan ordainduz gero. Mugi personalizatuarekin aldiz, lehenengo 20 bidaietan 0,70 euro. Eta Hondarribiarrek egun 1,85 euro ordaintzen dituzte. Ehuneko 27 gehiago. Onartezina da. Ezberdintasun sozialak areagotzen dituzte horrelako egoerek. Eta garraio publikoaren aldeko autua egiteko traba dira tarifa ezberdintasun nabari horiek. Ez da zilegia herri batzuetan hiribusa erabiltzean 1,35 kobratzea,
eta gure herrian lurralde busen mugitzearren bat 85 euroko tarifa kobratzea. Horren bestez, Eusko Alderdi Jeltzalearentzat herri barnean egiten diren bidaia guztietan, edozein garraiobide erabiltzen dela ere, gure kasuan lurralde bus, tarifa merkeagoa ordaindu beharko litzateke. Hau da, mugi sistemako 3. hiribuseko tarifa garraiobide guztietan, 0,70 euro mugiarekin ordainduz gero lehenengo 20 bidaietan. Aurrez adierazi bezala, minibusa ez dugun bitartean, gainerako garraiobideak funtzio integral bat eskaini dezakete, eta inolako bikoiztasunik edota gainkosturik eragin gabe. Garraiobide guztiek Hondarribitarrei zerbitzu egoki, merke eta jasangarri bat eskaini diezaieke. Era berean, Eusko Erkidego mugikortasun jasangarrien lege aurreproiektuak 4. artikuluan jasotzen dituen helburuen artean honakoa argi jasotzen da. Garraio sistema integratua, koordinatua eta bikoiztasunik gabea eta eraginkorra eratzea dela helburua. Euskal Autonomia Erkidegoko garraio sistema bakarra izan dadin. Ondorioz, garraio ezberdinen arteko koordinazioa eta berdintasuna bermatzea erakunde publikoen egin beharra da. Ildo horretan, Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak, hemendik aurrera GGLA, aurrez aipaturiko tarifak erabaki eta esartzeko xede eta bete beharra du. Izan ere, erakunde hori da Gipuzkoako garraio publikoko tarifikazioa eta txartel bakarrak kudeatzen dituena. Ezagunagoa den mugi sistemarena, alegia. Gainera, GGLako estatuen arabera, GGLaren ardura dira garraio sare bakarra eta osoa sustatzea. Garraioaren erabilera bultzatzeko eta suspertzeko asmotan. Erabiltzailearen eskura alden eskaintzarik onena jartzea, zerbitzuak, sareak eta tarifak koordinatuz, eta baliabide publikoak eta pribatuak optimizatzea, garraio mota desberdinen arteko jardutea bultzatzeko. Gure iritziz, proposaturiko tarifa sistemak Hondarribia barneko joan etorrien mugikortasun iraunkorraren aldeko apustua egiten du. Garraio publikoaren suspertzea eta indartzea klima aldaketaren aurkako eta ekologiaren aldeko bere biziko tresna baita, eta pertsona guztien gizarte kohesiorako lanabez eraginkorra ere bai. Agenda 2030ko garapen jasangarriaren helburuan adierazten duten moduan. Lurralde buseko egungo zerbitzuek Hondarribitarrei zerbitzu egokia eskatzen badie, beharrezkoa da sistema koordinatzea eta bateratzea. Jakina da erakunde publiko guztiek zerbitzuen kostua optimizatzeko ahalegina egiteko ardura dutela, eta alde heinean zerbitzu horiek ahalik eta iraunkorrenak izateko ardura ere bai. Proposamenak ez du mugi sistemako tarifa sistema bateratua hausten, eta kontrakoa esatea gezurra litzateke. Izan ere, Gipuzkoako hainbat herrietan, herrian bertan egiten diren zerbitzuek hiribuseko tarifa dute. Hondarribian ez bezala. EAJak proposaturiko aldaketa honek sistema indartuko luke eta herritarren beharrako beto asetuko lituzke. Azkenik, kontuan izan behar dugu, egungo sistemaren ezarpenek eta baliabide teknikoek aldaketa txiki batzuk egin ostean aukera ematen dutela hiriarteko zerbitzuetan burutzen diren bidaietan hiribuseko tarifak zuzenean ezartzeko eta aplikatzeko. Herritarrei inolako kalterik eragin gabe eta sistemak optimizatuz. Hau da, teknikoki erabat bideragarria da proposamena. Horren bestez, aipatutakoak kontuan izanik, Hondarribiko udalak honako puntuak onartzen ditu. Lehenengoa, Hondarribiko udalak irmoki defendatzen du Hondarribian kokaturiko geltokien artean burutzen diren bidaia guztietan, erabiltzen den garraiobide publika edozein dela eta, gure kasuan lurralde bus, gaur egungo mugi sistemako 3. herribuseko tarifa kobratzea beharrezkoa dela. Bigarrena, GGLako presidenteari tarifa sistema hori edozein garraiobide publiko erabiliarren, herri bereko geltokien artean egiten diren bidaietan mugi sistemako herribusetako tarifa kobratzearena. Gipuzkoa osoan ezartzeko eskaera modu formalean egingo dio Hondarribiko udalak. GGLA baita Gipuzkoako tarifa sistemak ezartzeko gaitasuna duen erakundea. GGLako batzar orokorrean gaia eztabaidatzeko eskaera zuzena eta formala egingo du Hondarribiko udalak. Bai, hitzartzeak. Beno, neurri batean harrigarria egiten zaigu. EAJak
horrelako proposamen bat egitea. Harrigarria egiten zaigu izan ere, lehen aipatu dugu. Herri barneko autobusa garatzeko hainbeste urteren ondoren ez burutu izana beharrezko lanak, baina bai gogoratu nahi ditut bidean egindako eginiko lanak ez fruiturik izatea, eta bai gogoratu nahi ditut bide horretan hitz egiten aritu ginena. Eta hitz egiten aritu ginena zen herri barruko autobus zerbitzu horrek kostea ahalik eta txikien eduki behar zuela, eta esaten zitzaiguna EAJtik zen hori finantzatzeko ezinezkoa zela kostu ahalik eta txikienarekin, eta egokiena zela lurralde buseko sistemara egokitzea. Hori duela urte gutxiko gauza da. Eta proposatzen ari ginenak zerbitzu hori lurralde buseko kosteak baino txikiagoa izan behar genuena, izan behar zuela, aipatzen zitzaigun ezinezkoa zela finantzatzeko herri barruko autobus zerbitzu bat. Eta orain EAJak hori defendatzen zuenak aurkezten digu ez dakiten herrirako proposamen bat edo herri guztietarako aurkeztu den proposamen bat. Nire irudirako irakurketa hau egin ostean, badirudi herri guztietarako eredu proposamen bat dela aurkezten dena. Gure aldetik eta proposatu izan zaigunean beste mozio eredu bat, autua egin dugunez beste mozio eredu hori adosteari horren aldeko bozka emango dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Bai. Bueno. Se nos plantea por parte del Partido Nacionalista Vasco. Eusko Alderdi Jeltzaleak proposamen bat egin du bertako garraioari buruz. Eta ez da kasualitatea, mozio hau hastea, Irunen, Eibarren, eta gero orokortzea. Baina norabide zehatza izan ohi dute. Eta iruditzen zait honek arazoari konponbidea eman baino estrategia politiko hutsa dela. Argi dago. Ikusten dugu Foru Aldundian zer gertatzen da. Hor ez dago aukerarik EAJak Foru Aldundiko kontseilariarekin edo Alderdi Sozialistako diputatuekin hitz egiteko, edo badago beste arrazoiren bat horretarako. Ez dut ulertzen. Harrituta nago. Ez dakit nola ikusten diren gizonetako proposamenak beste herrietan, eta gero orokortu egiten dira. Gainera, proposatzen den eredua zaharkituta geratu da. Ja badaude mugi prozedimentu batzuk Europan aitortza oso dutenak, Euskadi osoan ere bai, eta baita kopiatu egin direnak ere. Eta ikusten dugu, bidaia hori zenbat eta bidaia gehiago egin, kostea murriztuz doala pixkanaka. Hori politikaren ikuspegitik, baina iruditzen zait fondo politikoa duen gaia dela. Eta iruditzen zait, horrela jokatu duzula, iruditzen zait bururik gabeko edo, bururik gabeko ilaskoak direla. Nola planteatu daiteke hori? Honek ez du zentzurik esan, ez buru. Diputazioan zuek aginteatu zuenean, nola plantea daiteke hau hemen? Eta hori argi dago. Hau, bi udalerrietan aurkeztu da. Eta haietan, hor dago Eusko Jaurlaritza. Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta, garraio auzietan, eta ikusi dugu, gero badaude beste akordio batzuk. Bigarren atalari dagokionez, hemen badirudi, eskatzen dela, geltokiak hartzea, eta badirudi geltokiak jartzen dugu lekuaren arabera,
herri arteko zerbitzu batek herri barneko zerbitzua barne hartzen duela. Eta hor eskoa garbitzen ditugu, hau da, zertarako behar dugu, hau da, lurralde busean sartuko baldin bagara, bueno, ez dakit, hau norainera emango dugu, hilerriraino. Bale, baina orduan beste autobus bat, orduan beste zerbitzua sartzen gara, hau da, hemen erantzukizunak besteren gain jartzea dago, gu, zerbitzu publiko bat ez ari gara, Hondarribitarrentzako zerbitzu bat, eta orain kontraesana da ikustea planteamentua, bai, oso polita dirudi, bai, integratzailea eta baina kontraesankorra da. Eta gogoratzen naiz 2007an ona iritsi nintzenean bertako garraioa lantzen hasi ziren eta bertan Alderdi jeltzaleak bertako garraioa ez saretzeagatik lurralde busa sartu zuen. Bertan diru gasturik ez egiteko lurralde busa sartu zuen. Eta zein da azkenen arazoa? Borondatea, politika, interesa. Hori da auzia hemen. Eta hemen, bueno, edonork presenta dezake, aurkez dezake bere mozioa, baina iruditzen zait, hau jokoz kanpo dagoela. Eta honen aurrean, gainerako alderdiek, indarrek, beste mota bateko mozio bat aurkeztu dugu. Indartu nahi dugulako, bermatu nahi dugulako txartel hori. Eta horretarako, gure baliabideak erabili nahi ditugu. Eta bidegi egiten duen moduan lortu behar ditugu baliabideak bertako garraia konpentsatzeko. Eta iruditzen zaigu mozio hori osatuago dela, baina ez da hori kontua. EAJaren gaia eta proposamena beste norabide batekoa da, beste zentzu bat dauka, eta iruditzen zait hauteskundeekin zer ikusia duela, baina bueno, honekin ez dakit, nik ez dakit lurralde busekin noraino irizketizken. Iruditzen zait ez dagoela lekurik momentu honetan mozio horretarako ongi da, zilegi da, noski, baina beste elementu bat, beste helburu bat du. Hemen guk daukagun helburua Hondarribiko garraio publikoa da. Eta bertako tarifak ahalik eta merkenak izan den. Eta konpentsatu. Hau da, batean, geltoki batean hartu eta barneko bilete baten bidez konpentsatu izateko aukera eskaini nahi dugu. Eta hori da guk egingo dugun proposamena. Naiz eta gisa honetako proposamen hauekin, bueno, hauek gure bertako garraioari balioak kenduko diote. Eta ez dugu nahi. Beste hitzartzerik? Ez? Bueno, bozkatzeari ekingo diogu, egin dezagun ariketa bat. 10:26, esan dugu 12etan bukatu behar dugula nahi eta nahi ez. Eta egin dezagun banaketa ditugun gaien artean. Beraz, proposamenaren aldeko botuak, kontrako botuak, eta orain, bilera hasieran aipatu ditudan mozioetatik lehenengoa egina dugu. Hortaz, orain dugu Abotxanitzek aurkeztutako mozioa Pablo González kazetariari buruz. Zuena da hitza. Bueno, gabon denoi. Gaur apirilaren 28a, bueno, Pablok 40 urte betetzen ditu. Eta baita inkomunikatuta dagonetik, 2 hilabete betetzen dira, ez? Familiarekin eta inorekin hitz egin gabe, 2 hilabete luzez. Azken ordutan jaso dugun berria izan da, Varsovietik 100 kilometroa dagoen Radongo kartzela leku aldatu dutela. 2 hilabete hauetan 10 kilo galdu dituela, eta oraindik ere inkomunikatuta dagola. Hemendik ere gure elkartasuna adierazi nahiko genioke. Eta honela dio mozioak. Pablo González Jague, Pavel Rubchov errusieraz, 1982an jaio zen Moskun. 36ko gerrako haur baten biloba da Pablo. 1937an Bizkaiatik irten ziren eta Sovietar Batasuna jomuga izan zuten haur horietako batena. 9 urterekin, Sovietar Batasunaren desegitearekin Euskal Herrira etorri zen, amarekin batera. Filologia eslaviarrean lizentziatura eskuratu zuen, eta ondoren kazetaritza eta politologo lanetan aritu izan da gaur egun arte. Gerra kazetari gisa bereiz izan da, Karabak garaiko bigarren gerran eta nagusiki Donbaseko gudan 2014tik ona lehen lerroan gatazka jarraitu duena.
Azken 8 urteetan kazetari lanetan bertan egon bada ere, Ukraina eta Errusiaren arteko gudaren fase berri baten hasieran, otsailaren 24tik aurrera, izan da Pablo atxilotu duten momentua. Otsailaren 26an, Zemilsko estazioan egin zuen bere azkeneko agerraldi publikoa La Sexta Noche saioan, Ukrainako zibilen ihesaren albistea zuzenean komunikatzen zuen bitartean. Baina aurretik ere arazoak izan zituen militar ukrainarrekin. Otsailaren 5ean Donetsko oblastean zeudela militarrak hurbildu eta Pabloren pasaportea izan zuten helburu. Handik gutxira, dei bat jaso zuen, hurrengo egunean, otsailaren 6an, Kieben aurkeztu behar zuela poliziaren galdetegi baterako. Goizan goiz aurkeztu zen Pavel. Errusiaren alde informatzen zuela, Gara aldizkariarentzat lan egiten zuela, eta Laboral Kutxako txartel bat zuela, eta horrexegatik herrialdetik alde egin behar zuela. Otsailaren 28ko goizaldean atxilotu zuten Polonia eta Ukrainaren arteko mugan dagoen Zemils hirian. Hortik, Redzouko espetxera leku aldatu zuten, eta aurretik esan bezala, azken horretan Radongo kartzelara leku aldatu dute. Maiatzaren 29 arte ezarri diote behin-behineko atxilotzea. Poloniako agintariek haien akusazioa Gonzalezen errusiar pasaporte ziriliko baten fotokopian oinarritu zuten. Hortaz aparte, Kremlinaren lan egitea, zehazki GRUko kide izatea, Errusiako inteligentzia militarra, eta Poloniaren interesen aurka jardutea, espioi gisa. Pablok inkomunikatuta jarraitzen du gaur egun, abokatuaren laguntzari gabe, eta Europako Parlamentuak 2000 urtean aldarrikatu zuen Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen gutunean jasotako zenbait puntu urratzen ari da Polonia, Europar Batasunean dagoena. Besteak beste, pertsona orok duela eskatasunerako eta segurtasunerako eskubidea, osotasun fisiko eta psikologikoa babestua izateko eskubidea urratzen ari diotela, debekatuta dutela tratu apalgarria ematea, baita haien komunikazioak eta bizilekoak atxiloari errespetatu behar zaizkiola ere. Horrelako gerra testuinguru batean, Poloniak Ukraina babesteko hartu duen garrantziarekin inork ez dio ezer esan nahi Poloniari. Horixe izan zen Gonzalo Boye, Pablo Gonzalezen ohiko abokatuak adierazitakoa. Amnistia Internazional antolakundeak epaiketa justu bat eskatu du beharrezko garantiekin, aukera eskeko abokatu bat eta familiarekin komunikazioa egotea ere. Hau guztiagatik, Hondarribiko udalak hurrengoa eskatu edo adierazi nahi dio Espainiar Estatuari eta Europar Batasunari. Pablo Gonzalezen inkomunikazioarekin amaitzea eta berehala aske uztea, eta aurrekoa bete ezean, errugabetasun presuntzioa errespetatzea, bere senideekin telefonoz hitz egiteko eskubidea bermatzea, izenatutako abokatuak legea aholkularitza ematea, eta defentsa prestatu ahal izateko ohiko komunikazioa bermatzea. Hanzturan ez geratzea, bere lana egiten zebilela atxilotu baitzuten, eta horren ostean, giza eskubideen urraketak pairatu izana ere salatzea. Eskerrik asko. Asko Itzol, Maria. Bueno, gure alderdiak beti salatu ditu giza eskubideen urraketak hemen eta edonon, eta kasu honetan eman badira, salatu egiten ditugu ere bai noski. Egia da testuan zehar, agertzen diren hainbat esaldi edo bai eztapenekin, guk beste modu batean esango genituzkela, seguraski, baina argi daukagu pertsona guztiak epaiketa justua merezi dutela, Amnistia Internazionalek esan duen bezala, eta giza eskubideak bermatu behar direla kasu guztietan. Nola adierazpen honekin bat gatozen, baiezko emango diogu mozioari. Bai, beste interbentziorik? Sí. Por nuestra parte, gure aldetik eta jakin ahal izan dugunez, bai ezapen batzuk ez dira guzti zehatzak eta xedapenari dagokionez, gobernuari eta Europar Batasunari eskatzen zaizkio bere eskumenekoak ez diren alderdi batzuk. Guk eskatzen duguna da aholkularitza juridikoa kontsularra eskaintzen jarraitzea eta Europar Batasunari eskatzea ez daitezela urratu giza eskubide horiek. Nos vamos a abstener. Eta abstenitu egingo gara horregatik. Besterik? Eskerrik asko. Orduan, proposamenaren alde, kontra, abstentzioa, hurrengo mozioa.
Abotxanitzek aurkeztutako mozioa etxe bizitza turistikoei buruz. Bai, zuena da hitza. Bai, eskerrik asko, Txomin, Gabon guztioi. Bueno, modu zuzen batean egiten dudan, ze burmuina Bueno, etxe bizitza turistikoen eztabaida ez da berria, eta batez ere Hondarribian nahiko eztabaidaren erdigunean egondu den gai bat da. Azken egunotan ezagutu dugu Eusko Legebiltzarrak etxe bizitza turistikoei buruz egin duen txostena, eta txosten hartan ikusten dugu azkeneko 5 urteetan etxe bizitza hauek izandako bilakaeraren zenbakiak, ezta? Eta Hondarribiko kasurako zenbakiak ez dira bat ere onuragarriak. Bertan ikusten dugu nola azkeneko 5 urteetan Hondarribian etxe bizitza turistikoen eskaintza 89,3 hasi da, hau da 2017an 69 apartamendu zeuden eta 2021 batean 200 batera pasatu gara, 4 aldiz gehiago. Datu kurioso da, 2021ko iraileko udalbatzan onartu genuen urtebetez lizentzia hauek ez ematea, apoaren aurrerakinean ari ginela eta urte hortan bertan, lizentziak eman zitezkeen 8 hilabete horietan eta pandemian bete-betean ginenean, orduan ere 1,6ko igoera bat izan zutela etxe bizitza mota hauek. Beraz, Hondarribiak presio handia dauka. Hala ere, presio hau hobeto ulertzeko datu batzuk pasatu dizkizuegu, bertan 4 udalerri edo 4 hiriren datuak konparatu ditugu, eta dira Donosti, Zarautz, Getaria eta noski gurea. Pentsatu dezakezue, hirien tamainua ezberdina dela, eta hala da, baina badituzte partekatzen dituzten aldagaiak eta horrek konparagarri egiten dituzte. Danak dira kostako hiriak, danak dira oso turistikoak, eta danak dituzte etxe bizitza parkearen eta biztanlearen arteko erlazio berdina. Hau da, 2 biztanleko etxe bizitza bat dago 4 udalerritan. Ikusten badugu, herri bakoitzean etxe bizitza parkearen ze portzentai bideratzen den etxe bizitza turistikora, hobeto ulertzen dugu zergatik esaten dugun Hondarribiak presio handia jasaten duela. Zarautz da presio gutxien daukan herria, bertan 1,28 da etxe bizitza turistikora bideratuta dagoena, kontra todo pronostiko esango genuke, bigarren lekuan Donosti dago, ze Donostik 1,34 dauka etxe bizitza turistikora bideratuta, ondoren Getaria doa 1,8rekin eta kasu honetan Bandera guretzako da, 2,3ko portzentaia destinatzen bai dugu etxe bizitza turistikora. Pentsatu dezakegu ere, 102 ez dela fenomeno larria edo sakona, baina jakin badakigu, ondo badakigu, nola afektatzen duen horrek herrira, ezta? Alde batetik, etxe bizitzaren presioaren igoera, alokairuaren presioaren igoera, ohiko erabilerarako etxe bizitzarik ez egotea, ez dakit, zerbitzu eta azpiegituraren kolapsoa, eta gentrifikazioa. Eta gentrifikazioak eragin du, Hondarribiko identitatea Nutella poto batean sartzea, ezta? Hala ere, badakigu, etxe bizitza turistikoen erregulazioak ez daukala irtenbide erraza. Ikusi bai ditugu, hainbat eredu, non ordenantza bidez saiatu diren neurriak hartzen, eta ikusi dugu nola epaile edo epaitegiek bertan bera utzi dituzten, eta beraz, irtenbide egokiena hirigintza plangintzaren bitartez egitea da, Bilbok egin du, Donostiak hortan da garrai, eta gure kasuan ez daukagu hurbil egoera hori, ze oraindik tresna hori, hau da, apoa egiten gabiltza, beraz, ezin dugu momentuz hori erabili. Baina horrek ez du esan nahi ez dagoenik hartu ditzazkegun neurririk, eta egon badaude, eta horiek dira gaur onartzera ekarri ditugunak. Lehenengo kasuan eskatzen duguna da, iraileko udalbatza hortan hartu genuen erabaki horretan tinko mantentzea, hau da, etxe bizitza turistikoei lizentziarik ez ematean tinko mantentzea. Bigarren eskatzen duguna da, etxe bizitza turistikoen eskaintza klandestinoa kontrolatzea, etetea, eta horretarako baliabideak jarri daitezela, ze egon badaude, herritarrek bidaltzen dizkigute evidentziak eta batzuk oso larriak dira. Hirugarren lekuan eskatzen dugu
orain indarrean daukagun legean, hau da, arau subsidiarioetan aldaketa edo modifikazio puntual bat egitea, zeinetan etxebizitza turistikoak erregulatuko diren. Eta azkenik eskatzen duguna da, modu orokorrago batean edo transversalago batean gaiari heltzea eta bizitegi alokairua bultzatzeko programak martxan jartzea. Mila esker. Eskerrik asko Estitxu. Nik labur adieraziko dut diagnostikoan ados gaudelako hain zuzen ere 2021ko irailaren batean hartu genuen erabakia. Eta kontua da guk orain dugun tresna, hau da, arau subsidiarioak azaldu zaidanez, ez direla tresna egokia horrelako erabaki bat hartu ahal izateko. Hau da, arau subsidiariok ez dute 2006ko lurzoruaren legea betetzen. Hori jakina da, lehendik badakigu. Eta 2014ko legeak esaten duena da, aplikatu egin behar dugula egokitzea. Egokitzeko modua dugu gure plan orokor berria onartzea. Behin eta berriz esaten diogu gure buruari eta orain hemen esaten dut, guk garrantzi betekotzat jotzen dugula noski, lehenengo irizpideak eta helburuak finkatzea, minon batez ere hasierako onarpena egitea. Plan orokorraren hasierako onarpenak eta hasierako onarpen horretan ez dugu zalantzarik hartu dugun erabakiaren jarraipena egitea dela onena, horrek emango digu. Zer nahi genuken badakigu, nola egin dezakegun, niri behintzat esaten dut berriz, azaldu zaidanez ez dugu horlako aukerarik. Agian gehiago aztertu beharko dugu, baina momentuan ez dugu. Orduan, esaten dugu gure aldetik, diagnostiko horretan, eta hain zuzen ere horregatik egin zen proposamena, egin zen moduan, eta beraz horrela ikusten dugu, baina ez dugu ikusten, orain guk horrelako erabaki bat hartuta, gero bete ahal izango dugun, eta beraz horregatik ezin diogu baiezko eman. Ez pentsatzen ez dugulako garrantzi handikoa ez dela. Beste hitzartzerik? Sí, nosotros sí que vamos a... Bai, guk alde bozkatuko dugu eta iruditzen zaigu mantendu egin behar dela baimenik ez emate hori hiri ordenantza batek haien erabilera arautu bitartean. Beraz, bozkatzerik ingo digu. Beraz, proposamenaren alde, proposamenaren kontra. Ez da onartu. Hurrengoa dugu Abotsanitz, PSE eta EH Bilduk aurkeztutako mozioa mugi tarifa eredua babestea eta sustatzea eta mugi sistemaren tarifak sozialagoak eta merkeagoak egiteko neurriak hartzea. Ez dakit zeinek egingo duen azalpena. Josu, barkatu, Tarifak sozialagoak eta merkeagoak egiteko neurriak hartzea. Bueno, ya con el tiempo que tenemos enfrente. Bueno, daukagun denborarekin, mozio honek jasotzen duena da, edo proposatzen duena da, pixka bat bere lekua ematea, jada alderdi jeltzaleak aipatu den horri, ez da, badirudi adostasun batera iristen ari garela, hainbat indar politiko, fedea dugulako eta konfiantza ezarretako sistema horretan, mugin eta uzartuz hiriartekoekin eta hirikoekin, adibidez hiribarrukoekin Donostia Irun, Errenteria, Eibar, Zarautz, Arrasate, Mondragon, Hernani, Lasarte, Oria, Oiartzun, Oñati eta Tolosakoekin,
eta etorkizuna espero dezagun Hondarribirekin eta Euskotren, Renfe eta Aldiretako trenbide garraiobide publikoekin, Arabara eta Bizkaiara ere bidaiak sartuz, ulertzen dugu hor oinarri garrantzitsu batzuk ezarrita gaudela. Eta nolabait, mozio honekin lortu nahi dena da, gehiago indartu. Tarifen batasun handiago bat lortzea, garraio publikoa erabiltzen duten pertsonek ez ditzaten bere gain hartu behar sortzen diren krisialdi horiek, progresibitatea eta justizia soziala kontuan hartuta, laugarren tarte bat ezartzea proposatzen dugu. Dokumentuan amaieran hitz egiten da finantzaketaz, nola finantzatu hori guztia horregatik jota puntuak zera ezartzen du, kontuan izan da honek igoera bat ekar dezakeela, Hondarribiako udalak Aldundiari eskatzen dio bildutakoaren zati bat itzul dezan peajetatik bildutakoa. Eta hor, 1/2011 foru arauak, 7. atalean dagoenak, garraio publikoa bideratzeko helburua duenak, ezarritakoa betez. Hau da, etorkizunera begira indartu egiten du mugi txartela eta ark irudikatzen duen guztia. Eta berriro azpimarratzen dut, espero dut, datorren urtean ere Hondarribien garraio hau izatea. Guri daukigunez, Kalixak. Bai. Orokorrean mozio horren irizpide soziala konpartitzen dugu, baina egia da ere gauza batzuk nahastu egiten direla. Batez ere, arraro egiten zaigu azkeneko puntu hori, foru arauako 7. tituloa aipatzen duelako. Erderaz irakurriko dut. Título 7. Regulación de los... 7. titulua. Ibilgailua astunei aplikatu beharreko eta salgaien garraioko ibilgailuei aplikatu beharrekoa. El presente título, fijar los criterios para la determinación de los aplikatu beharreko kanonak eta peajeak ezartzen ditu 3,5 gorako ibilgailuentzat, baldin eta lurralde historikoko errepide transeuropearren sarea erabiltzen badute, ara ezartzen da foru arau honetan. Aplikagarria denik, mugi plataforman hain zuzen ere, edo behintzat zalantzak ditugu. 12. puntuak EAJak aurkeztutako mozioaren inguruan, helburu soziala ere badu, eta zera da, epe motzera egingarria eta 3. tarifikazio aplikatuz, Hondarribitarrek beraien poltsikotik hasieratik somatuko dutela ezer berririk asmatu gabe. Oposizioaren mozioan gauzak nazten dira eta agian batzuk bere bide luzea beharko lukete lortu arte. Gure aldiz, epe motzean egin daitekeen zerbait da. Eta mozioaren azkeneko puntu horrek zalantzak sortzen dizkigu ea termino horietan egin daitekeen. Beraz, gure bozka ezetza izango da. Eskerrik asko. Bozkatzeari ekingo diogu. Proposamenaren alde. Proposamenaren kontra. Ez da onartu. Hurrengoa dugu Abotsanitzek aurkeztutako mozioa udal-eraikinen garbitzaileen lan baldintza duinen aldarrikapenerako. Zuena da hitza. Bai, gabon guztioi. Aurkeztu dugun mozio hau zerbitzu publikoen privatizazioak eragindako ondorioetako bat mahai gainera ekartzea du helburu. Urte luzeetan agintean egon direnek eta daudenek hiritarrei eman beharreko zerbitzu publikoak enpresa pribatuen esku ustea erabaki dute. Diru publikoa enpresa pribatuaren etekin ekonomikoa bihurtuz. Zerbitzu publiko hauen esleipena kontratazio legeak araututako prozedurak jarraituz egiten da. Behin zerbitzua esku pribatuetan, nork bermatzen du hau kalitatezkoa izaten ari dela? Ze kontrole sartzen dugu, gure kasuan udalaren aldetik,
enpresa hauen jarduera kalitatezkoa dela ziurtatzeko, bertan lan egiten duten langileen lan baldintza duinak direla, kontutan izan da, langile hauek urteak daramatzatela zerbitzu hau eskaintzen enpresa ezberdinetan. Kalitatezko zerbitzu publikoak eskaintzearen ardura gurea da, erakunde publikoena. Behar bada momentua iritsi da, alde batetik enpresa pribatuen bitartez eskaintzen ditugun zerbitzu publikoen kalitatea aztertzeko, eta bestetik, zerbitzu hauek propio egiteko prozedurak lantzeko. Mozioak honela dio. Hondarribiko udal eraikinen garbiketa ezinbesteko funtzio bat da Hondarribiko udalak eguneroko funtzionamendua modu iraunkor eta jasangarrian egin ahal izateko. Honela aditzera ematen da udal teknikaria den arkitektu teknikariaren hainbat txostenetan. Zerbitzu hori ematea guztiz beharrezkoa da. Hondarribiko udalak zerbitzu hau azpikontratatuta dauka urte luzeetan. Azken kontratua 2021 abenduaren 29an gauzatu zelarik. Udal eraikinak garbitzeko zerbitzua esleitzeko kontratazio prozedura burutu ostean. Kontratazio prozedura horretan, hainbat enpresek egin zituzten beraien eskaintzak eta ISS Facility Services S.A. enpresak izan zuen eskaintza onenaren balorazioa. Eraikinen garbiketen kontratua urteko 1.160.000 eurokoa izan zen. Pleguan ezarritako baldintzak betetzeko konpromezuarekin. Kontratua bere osotasunean beteko balitz, 4,5 milioi eurotik gorako balioa hartuko lukeen kontratua litzateke. Kontratu honen bitartez, udaletxea, eskola publikoak, Bordari, Satarka, Biteri, Soroeta eta Loraitz aurreskola, euskaltegia, udaltzaingoaren eraikina, Zuloaga liburutegia, Bake epaitegia, Alondegia, Gazte informazio bulegoa, kazetagunea, zaindua gaztelekua, prebentzio komunitarioa, udal artxiboa, itxasetxea auditorioa eta kasino zaharra garbitzeko urtebeteko konpromisua hartu zen. Urtebeteko beste 4 luzapen egiteko aukerarekin. Egoera honetan, guztiz beharrezkoa den zerbitzua burutzen duten langileak kexu azaldu dira azken hilabeteetan. Beraien lan baldintzak ez dira egokiak izaten ari kasu askotan. Prekarietatea nabarmena gertatzen ari da. Emakumezko langileak nagusi diren eginkizun hauetan, administrazio publikoan prekarietatea etengabekoa izatea ulergaitza da. Jardunaldiari begiratuz, kontratu partzialak dira nagusi. Lanerako jantzi eta materialak eskasa izaten ari da. Aldi baterakotasuna nabarmen hasi da. Kontratuen baldintzetan ezberdintasun nabarmenak dituzte, eta abar luze bat. Adierazgarria da, lan hitzarmena 2011 urteaz geroztik ez dela berritua izan, eta langile batzuk aitzinako baldintza horiek ere ez dituztela beraien kontratuetan oinarri. Ez dago zalantzarik administrazioarentzat zerbitzu ezinbestekoa bat burutzen dutela langile hauek modu etengabe batean. Hau da, Hondarribiko udal eraikinak ez lirateke funtzionamenduan langile hauek burutzen duten lana burutuko ez balute. Hondarribiko udalak egin du kontratu hau ISS Facility Services S.A. enpresarekin. Eta beraz, udalari dagokio kontratu honen xehetasunak betetzen diren bermatzea. Ez dago zalantzarik ezinbestekoak diren zerbitzu publikoak azpikontratatzeak zerbitzu hori burutu behar duten langileen lan baldintzen prekarizazioa dakarrela. Ez dago zalantzarik administrazio publikoaren funtzionamendu egokirako ezinbestekoa diren kontratazioak administrazioak egingo balitu gizartearentzako berme handiagoa izango litzatekeela. Aukera berdintasunean, gardentasunean, merituen balorazioan eta bar.
Gure proposamena hauxe da. Hondarribiko udalak udal eraikinak eta ikastetxeak garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzuaren kontratuaren xehetasunak zorrotz ikuskatuko ditu. Hondarribiko udalak udal eraikinak eta ikastetxeak garbitzeko eta desinfektatzeko kontratatutako enpresari langilego guztiaren duintasuna bermatzeko neurriak hartuko ditu. Hondarribiko udalak kontratuaren luzatzerik ez du ahalbidetuko langilegoaren gatazka konpontzen ez badira. Hondarribiko udalak udal eraikinak eta ikastetxeak garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzua propioa egiteko azterketa egingo du, kontratuaren amaiera aurretik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Txizun? Eskerrik asko. Ebazpen proposamen aurretik 3 parrafo desberdinetan ez dago zalantzarik aipatzen dezute eta niri normala iruditzen zait. Normalian egunerokotasuna kudeatzen ez dutenak inoiz ez dituzte zalantzarik guk. Konkurtso honetan bai zalantza eta bai kezka asko urtetan. Zeren ez da pliego egokitzeko orduan ez da lan erresa, aipatu bezala hemen aurrekariak ondo azalduta daude, konkurtso hau aurrera ateratzeko abendu bukaieran kontratua sinatu zen, aurretik urte luze batez egondu dira gera bai departamentu desberdina, bai teknikari desberdinak eta bai politiko arduradunak aurrera ateratzeko konkurtso hau, konkurtso atera zen, kanpo laguntzakin ere bai batzutan eginda ikusteko, zeren alde batetikan argi dago. Gu konkurtso inondoren, hemen jartzen dena da, ebazpen proposamenan, kontratuen xetasunak zorrotz ikuskatuko ditugula, behar ditugula eskatzen da. Nahiago dut pentsatu ez dela hori jartzen, zalantza dagolako ez delako ikuskatzen. Eskatzen dela ikuskatzea, baina bai kontratu hau eta beste 50 gorako ditugun kontratu guztiak saiatzen gera ondo ikuskatzen. Hondarribiko udalak, udalera ikinak eta ikastetxeak garbitzeko eta desinfektatzeko kontratatutako enpresari langilego guztiaren duintasuna bermatzeko neurriak hartuko ditu. Langilegoak alde batetikan udalak, guk udalak dugun kontratua da enpresakin. Eta langilegoak daka kontratu hitzarmena enpresakin. Zentzu hortan, nila duintasunitza zer den edo ez den, nila hortan ez naiz hartuko, baina argi dago udala eta enpresen arteko kontratua bete arazten saiatzen gerela, bai kontratu honetan eta bai beste guztietan, eta hala jarraituko dugu. Hirugarrenik, Hondarribiko udalak kontratuaren luzatzearik ez du albideratuko langilegoaren gatazka konpontzen ez badira. Ez badugu kontratua luzatzen, gerta daiteke kontratua iraungita gelditzea, eta gero, argi dagona da, salatzea kontratu ez dagoela indarrean, konkurtsua ez dela garaiz egin, eta zentzu hontan argi dagona da langileguan eta enpresen arteko adostasun bat lortu behar dutela, guk argi dakagu bai langile ordezkariekin eta baita enpresakin harremanetan gaude eta jarraituko dugu, eta eskatutako azalpen guziak emango zaizkizu ere bai, eskatzen dituzuenean, eta zentzu hortan argi dago hitzarmen badagola, guk urte balduzez kontratu hau konkurtsora atera ondoren, abendu bukaiera arte, etzagon inolako kejarik ile iritsi udaletxe hontara. Zentzu hortan, nila bakoitzan estrategiak ez ditu zalantzan jarriko eta noski ezetz langileen eskubideak ez dare. Baina zentzu honetan guri iruditzen zaigu, gu udalatik saiatzen gerela bermatzen ditugun kontratu guzitan, bai bakoitzan dituzten hitzarmenak betetzeari.
langileguak hitzarmena hobetzea nahi, nik hori normala ikusten dut eta ados nago ere bai. Horren kontra iruditzen zait ezin dugula ezer esan. Eta kontratua ez luzatzeari, hori ikusiko dugu. Guk kontratua lege aldetikan 5 urte bitarte 3+2 prorrogakin egin zitekena, jarri dugu bat, gehi beste guzeia, zere badakigu kontratu hori ez dela erresa. Eta horregatik bada espadare nahi dugu gainen egon, badakit zenbait teknikari hortan buru belarri daudela, eta edozein arazo, bai langileen ordezkariak azaldu diguten bezala zenbait kexa azaldu dituzte, guk kexa horiek enpresarekin ere bileratan gaude, enpresak zenbait erantzun eman behar ditu, eta horretan jarraituko dugu. Eta laugarrenik, Hondarribiko udalak udal eraikinak eta ikastetxeak garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzua propio egiteko azterketa egingo du, kontratuaren amaiera aurretikan, hor dakagu betiko gatazka talde desberdinen artean, behintzat guk zuekin, guk esango dugu ez daki nola esan, zer geren, Xavier? Zer gera ez dakit, ni ez dakit zer nahi zen. EAJ, gobernu taldea edo zuk esaten duzuna niri berdintzait, ez dakat arazorikan. Baina zentzu hortan, kanpo zerbitzuak eta zerbitzu propioak nik hori ulertzen dut, aurretikan ere bai mankomunitatean eskaera hori eginda, eta gu momentuan eskatutako guzeiakin langileen lan baldintzak hobetzearen alde gaude, baina mozio neri ez esko emango diogu, eskerrik asko. Beste hitzartzerik? Ez? Bai? Bai, barkatu txomin. Ez guri, eta atentzioa ditugu, haren arte elkarralen egon gara langileekin, eta ez dugu honen berreuki, simaz atentzioa deitu dugu. Eta baita ere, subrogazioaren figura eta igualde aztertzea interesgarria izango litzateke, baina, hala ere, guk alde bozkatuko dugu. Orduan, Abotxanitzek egindako proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, hurrengo mozioa, Abotxanitzek kirol eremuaren desafekzioaz aurkeztutakoa, erdibideko edo proposamenen bat badagoet, baina Abotxanitzek aurkeztu duenez, Abotxanitzek hartu dezala hitza, noski. Bai. Ez nuen ere burua entzuten, ez dakit. Entzuten da, bai. Abotxanitzetik aurkeztu genuen kirol eremuaren desafekzioa izenez ebazpen proposamen bat, baina gaurko egunez proposamen hori gauzagarriagoa egite aldera eskatu zaigu ebazpen proposamena aldatzea, eta helburuekin bat egiten dugunez noski, prozedura gaietan baino gehiago helburuarekin geratu gera, eta horregatik ebazpen proposamen bateratua adostu dugu. Gogoratu nahi dugu, kirol eremua aipatzen dugunean, ari gara pixka bat hondartza ingurune horri buruz, eta gogoratu nahi dugu 20. mende erdira arte edo hondar eremua izan zen gaur egun Hondarribiko kirol eremua bezala ezagutzen dugun hori. Iger Lurmuturretik Portu Auzoraino iristen zen hondar eremua. Hain zuzen, Hotel Peñon kokatuta zegoen eremuraino gutxienez. Itsasmaren arabera zabaldu eta estaltzen zen hondar eremu hura. Dokumentu eta irudizarretan ikus daiteken modura, Txingudi badiak gaur egun duena baina eremua askoz ere zabalagoa zuen. Bidasoa ibaiaren itsasoratze eremu hau natur eremu zabala izanik, naturaren eragina ere nabarmena zen Hondarribi eta Hendaiako biztanleentzat.
Ibaia eta itsasoa elkartzen diren gunean hondar eta bestelako materialen pilaketak gertatzen dira eta metaketa hauekin deltak osatzen dira. Honela, ekaitzak izaten direnean itsasoaren indarrari ibaiaren emari handia gehituz eremua arriskutsua bilakatzen zen oso. Arrantzaleentzat eta herritarrentzat oso konplikatua zen eremu bilakatu zen, hainbat istripu eta hildako ere eragin zituelarik. Mendetako arazo honi konponbide emateko aztertu zen espigoi bana egitea bidasoaren bi aldeetan. Azterketa asko izan ziren, ikerketa asko, gaur egun eredugarriak diren ikerketak ere izan ziren, eta azkenean Hendaia eta Hondarribin espigoi bana egitea ebatzi zen, eta bi espigoiak aldi berean egitea zen oso beharrezkoa, nolabaiteko konponbide bateratu bat emateko. Hondarribi aldeko espigoia 1959 urtean hasi zen eraikitzen Estatuko Obra Publikoen Ministeritzak finantzatuta. Garai hartan, gure lagun Sagartzazu eta arkitekto edo ingenieria zen pertsonaren artean ikamika handiak gertatu ziren, helburuak desberdinak zituztelako eta nagusitu izan zen, orain ez dut gogoan izango, baina ingeniariaren Ramon Iribarren da ez? Iribarren bai, baina izena ez nuen argi, eta Ramon Iribarrenen artean izandako ikamika horietan nagusitu zen helburua izan zen bidasoarrentzako badiako segurtasuna hobetzea. Eta ez gure lagun Sagartzazuren turismorako edo interesak defendatzea. Horregatik ere balioan jartzen dugu izandako prozedura hura eta nahi genuen testuinguru hura hemen mahai gainean jarri. Ez ziren urte asko pasa, Hondarribian metatutako haren gainean, bi espigoia gauzatu zirenean eraberean, Bidasoa ibaiari bide ematen zitzaion eta ekaitzen babesean geratu ziren Bidasoaldeko bi herriak, bai Hendaia eta bai Hondarribia. Honek gainera, haren metatze bat ekarri zuen urte oso gutxitan, hondartza gaur egun ezagutzen dugun eremuan, bai Hondarribiko aldean eta baita Hendaiako aldean ere. Oso urte gutxitan eman zen haren egonkortze hori. Eta ez ziren urte asko pasa Hondarribian metatutako are horien gainean kirol eremua egin zela. 70. hamarkadan lehenik hondartza futbol zelaia sortu zen, eta jarraian kirol pistak bezala ezagutzen genuen eremua ere egin zen. Eta ondoren aurrerago, 80. hamarkadan hondartza kiroldegia eta ondoren hondartza kirolderiaren kanpo kaldean dauden kirol instalakuntzak eta bar. Eremu guzti hauek itsas lehorreko jabari publikoaren barnean kokatuta daudenez, kostaldetako zerbitzu probintzialaren menpe daude, eta eremu hauen legezko erabilera egiteko 3 lagapen itun egin ziren bere garaian. 80. hamarkadan bat, eta 80. Kiroldegia egin zenean bestea, eta ondoren 3. 3 lagapen itun haietatik 2 iraungita daude gaur egun, eta 3. epe laburrean ere iraungiko da, datozen urte laburretan. Eta kontutan izanik, espigoia kontsolidatuta dagoela, eta espigoiaren ondorez inguruko lur eremua ere kontsolidatuta dagoela, kirol erabilerarako eremu hauek atzera buelta egitea ez luke inolako zentzurik izango. Esan dudan bezala, espigoia kontsolidatuta egonik, baita hondartza bera ere, ez luke zentzurik espigoia eraiki aurreko egoerara bueltatzea.
hondarribitarrontzat segurtasun arazo nabarmena litzatekelako. Horren irtenbidea izan zen bere garaian. Eta beste alde batetik, gaur egun ditugun hirigintza arauek, hemen hitz egiten aritu garen arau subsidiarioak gaurko egunean zehar, ez ligukete ahalbidetuko kiroli erabilerako instalakuntza hauek guztiak behar duten eremua Hondarribiko beste edozein kokalekuan jartzea. Guzti honengatik egiten dugun ebazpen proposamena da Hondarribiko udalak azalpen guzti horietan oinarritutako arrazoiengatik estatuko erakundeei kirol instalazioek okupatzen dituzten lurren titulartasun osoa udalari transferitzeko eskaera egingo dio. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik. Bai, bueno, Bai. Bai. Bueno, jaso gendunean desafekzio espazio deportivo, ikusi gendun, redakzioa, hemen agertzen izan zenbait konzepto, el Ayuntamiento de Hondarribia lleve a cabo tramitaciones de suspensión y tal. Bueno, guk, a ver, dana da ez gendun posible ikusten, ez da, edo ez gendun gauza garbi ikusten. En cualquier caso, quiero decir lo siguiente. Hala ere, honako esan nahi dut. Administrazio bat baino gehiago tartekatzen direnean, gauzak ez dira batek nahi duen bezala gertatzen beti. Eta, kiroldegiaren kasuan, edo inguru honetan, egia da kostako lege bat zegoela indarrean, eta lagapen bat egin zela, eta kasu horretan, udalak esan zuen ados, konpondu dugu, eman dugu irtenbidea, eta hemendik aurrera horrela geratuko da. Gauz horiek gertatzen dira, eta batzuetan, tamalez, lanka sartzen dugu, eta horregatik politikan aurrea hartu behar diogu egoerei. Eta kasu honetan ez zitzaion aurrea hartu egoerari. Antzeko gertaera bat izan zen Osakidetzaren auditoriumari dagokionez. Hainbat urtetan pentsatu zen lurpeko aparkaleku bat egin zitekeela, bertan Osakidetza sartu. Baina orduan ezin zen portuko inguru horretan gisa horretako proiekturik egin. Eta herri batzuetan, esaterako Gedariatik, beste leku batera trasladatu behar izan ziren. Eta hor, kasu horretan, pase toreroa eman zitzaien hainbat egoerei. Eta, batzuetan, gisa honetako aretak beste lekuetara eraman ziren. Osakidetzaren kasuan ere horrelako zerbait egin zuten. Eta hori aurrera atera zen. Eusko Jaurlaritzan ez zegoelako akordiorik, eta hemen ere egoera paretsua dugun. Badaukagu kostako lege bat, gobernu zentralak eskumena du, eta irizpide batzuk ezarri beharra daukagu, nolabait gobernu zentralarekin negoziatu eta hitz egin ahal izateko. Prozedura hauek gertatzen dira, eta politikan aurrea hartzen ez badiegu egoera honei ez dago irtenbiderik, eta gauzak bide okerretik joaten dira. Guk bi partida aurkeztu ditugu zentzu honetan, bataren asmoa da lagapena bukatu aurretik proiektua bermatu ahal izateko, baina amaitu aurretik hartu beharreko erabakia da hori. Eta bestetik, izan ere, bukatzen bazaigu lagapen hori, gero, belarra edo zelai artifiziala jarri beharko dugu bertan. Eta gu joan gaitezke kostalegera eta bueltan ibili eta irtenbidea bilatzen topatu, baina aurre hartu gabe gaizkigoaz. Eta hemen ere, horrela, hemen ere denek gerturatu eta elkarlanean jardun behar dugu, eta gai hauek modu zabalean planteatu behar dira. Ez da kontu ez da gure proposamena egitea bakarrik, hemen maila instituzionalean ere proposamenak egin behar dira, eta oso ondo iruditzen zait ekimena hartza eta proposamenak egitea, baina iruditzen zait hemen
egin den aldaketa, non kiroldegiko instalazioak titulartasun publikoa izango duten, munduko gauzei normala izango litzateke. Baina hemen kostako legea dago, kirol gune bat da, eta ikusi behar dugu. Noraino iritsi nahi dugu, nora joan behar dugu. Guk modifikazioengatik, ez gaude ados, hau da. Hasierako zati horrek esaten zuenak, tramitazio horiek ni ez naiz hor gehiegi sartuko. Hori udaletxearen eskumena da eta berak erabaki beharko du eta ahaleginak egin beharko ditu inguru hori ahalik eta txukunen gera dadin. Txizun, bai? Hemen idatzia nun eskertzekoa denen artean egokitzeko gai izatea eta lehenengo eskerrak Igorriri emango dizkiot. Zati Josu ja repasua bota du, gero erantzungo diot ere bai, gaian ikuste dut erabatera edo bestera osondo aurkeztu dela gure bahia hortako eta horko historia nolakoa den, eta eskertzekoa da, eta hala diot, zeren badirudi adostasuna badagoela. Karo, mozio hau, naiz eta orain aurkeztu, duela urte asko eta legialdi askotatik lantzen ari da, eta kudeaketak egiten ari dira. Gai prozesu eta erabaki horri buruz dagozkion ministerio departamentuetan mozioan bertan adierazten den bezala kontutan izan behar da garrantzia handiko gaia dela eta udal instalazioa ez ezik etxebizitza askok ere etxebizitza askori ere eragiten diela eta esan daiteke azken urtetan behintzat azkeneko bi agintalditan Txomin alkate dagola, 25 bileratik gora egin direla Kostaz, Estatua, Eusko Jaurlaritza, kiroldegia 1997an ireki zen, eta ez geroztik gobernu talde, alkate, talde politiko desberdinak eta teknikariak lan egin dugu gai honeri buruz. Eta lan eginda estatuak eremu hori udalari transferitzeko. Izena badirudi adostu dugula izen bat eta egokia dela. Ustez denak bat egiten dugun helburuarekin. Legalki irtenbidea bilatzen gaude, ez da erresa, Josuk aipatu du. Eta politikoki ere gai honi irtenbidea bilatuz, hor gaude denak. Gaia aspalditik Madrilen jorratzen ari da, Madriden lantzen ari da, eta gure betiko asmoak mozioan argia saltzen diren bezala, espero dezagun epe motzean ez bada, epe laburrean, albiste onak izatea. Eta kirol instalazioak dauden eremua Hondarribiko hirira transferitzea. Eskerrik asko jarria en un bukaieran, pero Josu, el otro día me dijiste que hice un comentario y estaba de sobra y creo que lo que has hecho ahora estaba totalmente de sobra. Aurrekoan egindako komentarioa edo iruzkina lekuzkanpo zegoen, eta orain erabat lekuzkanpo dago. Kontua ez da politikan aurrea hartzea. Aipatu duzu, talde politiko guztiak nik Borja Jauregi zendua daukat gogoan. Borja Jauregi zena teknikari izan zen, bertan, udaletxean, zerbitzu berezietan ere lan egin zuen, eta beti Txaro Dorda, bertako Alderdi Popularraren zinegotzi zenarekin egindako bisita, aipatzen zuen bertan Alderdi Popularra zegoelako gobernuen. Eta lorpen batzuk izan zituzten, eta berdin dio nor dagoen boteren azkenean gauzak lortzen baldin badira. Eta politikan beti esatea aurre hartu behar dela, nik 2015-etik esan dut, 25 bilera egin ditugu. Zenbatuta dauzkat, eta aurretik beste hainbat ere egin dira. Kuadernoak dauzkat nik gai honekin betea, bertako zerbitzu agenteekin berkatu. Hainbat bileretan parte hartu behar izan dut nik. Kiroldegia hasi zenetik azken bileraraino. Beraz, aurre hartzea zerri aurre hartu behar dugu. Da, estatu batek gure estrategi bati begira hartzen dituen erabakiak gertatzen direnak eta lortzen dugun egoera horixe da, baina orain ez da eskertzekoa, ez da onartzekoa, aurre hartu behar genionak. Izan ere, zuen proposamenean, aurrekontuen proposamenean ere, txertatzen ezaketen
horrelako gisa. Eta badakizu kiroldegia Hondarribian lantzen dela. Ez da udalaren eskumenekoa. Eta zu iritsi aurretik, eta asko iritsi aurretik, beste askok lan hau egina dute, bertako instalazio eta azpiegitura horiek lur horien eskumena udaletxekoa izan dadin. Izan ere guretzat gurea da. Naiz eta kostako legeak eskumen hori guri ez eman. Eta orain bestei eskatzen diezun hori, nik ere eskatu beharko dizut oraingoan. Eskerrik asko Josu. Bueno, bozkatzeari ekingo diogu, beraz egin den proposamenaren alde, hau batez onartu. Orain, Abotxanitzek mozioa aurkeztua du Saharari buruz, eta EAJak ere bai, eta ondo ulertu baldin badut, erdibidekoa adostua da. Orduan, ez dakit nork hartuko duen hitza. Barkatu. Bai, esan duzun bezala adostutako mozioa da eta horrela dio. Espainiako estatuak arrazoi historiko, politiko eta juridikoengatik erantzukizun handia dauka bizi-bizi dirauden Mendebaldeko Sahara gatazka politikoan. Izan ere, 1975ean, Hagako nazioarteko auzitegiak legez kanpo jo zituen Madrilgo akordioak. Ondorioz, Marokok ez dauka soberanutasunik Mendebaldeko Saharan eta okupazioa legez kanpokoa da erabat. Duela markada batzuk, Nazio Batuen gutunean jasotzen denarekin bat etorriz, Nazio Batuen erakundeak Mendebaldeko Saharaz adierazi zuen lurralde ez autonomoa dela, gobernu propioa osotasunean eskuratu ez duen herrien lurraldei ematen zaien izendapenaren arabera, Afrika osoan Mendebaldeko Saharako da oraindik etenda dagoen estatu postkolonial bakarra. Halaber, Nazio Batuen erakundeak Espainiako gobernuari etengabe errekamatu dio potentzia kolonial administrailea izanik, de jure, ere bai Auzitegi Nazionalak 2004 ebatzi zuen autoaz geroztik, alegindu dadila behar adina Saharako herriak bere autodeterminazio eskubidea erabildezan erreferendumaren bidez. Espainiako gobernuaren alde bakarreko erabaki berri hau ez da jarrera sinesgarria ez da realista ere. Izaera politiko gatazka hau konpontzeko. Hoiek horrela, Hondarribiko udalak erabat argudiatzen du Espainiako gobernu agintariek Mendebaldeko Sahara gatazka politikoaren inguruan jarrera errotik aldatu izana, historian inoiz bezala. Aldaketa honek esan nahi du Marokok Mendebaldeko Sahara erabat bere ganatzeko dituen asmo eta mizioarekin bat egiten duela Espainiako gobernuak. Hondarribiko udalaren ustez, Espainiako gobernuaren azken jarrera honek erabat urratzen ditu nazioarteko zuzenbidea, Nazio Batuen gutunaren printzipio eta baloreak eta Nazio Batuen segurtasun kontseiluaren ebazpenak. Irtenbide politiko, bidezko eta iraunkorra aldarrikatzen baitute, aldebien artean adostuta eta Saharako herriaren borondatea, askatasun osoz adierazteko eskubidea gauzatuz, autodeterminazioa eskubide berretziz, amaitu beharko litzatekeena. Hondarribiko udalak eskatzen die Espainiako estatuari eta Europar batasunari berari, Europa batasuneko justizia auzitegiak emandako ebazpena errespetatzeko. Ebazpen horien arabera, Mendebaldeko Sahara eta guztietako baliabide naturalak Sahako herriari dagozkio, eta eren baimenik gabe ezin ditu inork erabili. Hondarribiko udalak inplikatutako alde guztien eskatzen diete, uko egiteko provokaziozko eta edo indarrezko edozein ekintzari eta konpromiso hartzeko elkarrizketa eta negoziazio prozesuarekin jarraitzeko Mendebaldeko Saharan erreferendumurako Nazio Batuen misioarekin hitzartutako akordioak erabat errespetaztuz. Hondarribiko udalak bere lurraldea okupatua duen herriaren tragedia aitortzen dute, baita basamortuan bizirautea lortzen duten errefuxiatuena ere. Ondorioz, Gipuzkoako erakunde zein herritarrei dei egiten diete jarrai dezatela Mendebaldeko Saharako eta Tindufeko kapamenturako egoera humanitarioa hobetzeko laguntza eskaintzen. Eskerrik asko.
interbentziorik. Jakin nuke hau zer dan? Bat, bi, hiruekin dakoa. Hau nola dijoa? Claro. Bai, nik esaltzaizu Josu. Abotxanitzek aurkeztu zuen mozio bat Sahararen inguruan, dokumentazioa guztiok duzue, eta EAJak aurkeztu uste dut gaurko egunez beste bat, eta harremanetan jarri dira gurekin, ia bat egiteko saiakera egin genezaken, eta ikusi dugu, beraiek ikusi dute gurean gabezi batzuk zeudela edo desadostasun batzuk, eta guk beraienan gabezi batzuk ere ikusi ditugu, eta erdi tarteko proposamen bat oinarri hartuta beraien testua guretzat ezinbestekoa zen autodeterminazio eskubideaz hitz egitea, eta hori sartuta adostu dugu mozio bateratua bezala aurkeztea. Bueno, baina hitz hartuko dut. A ber, lehen eta bizi, nik badakit mozio honetan, gure posizioa askotan, izango da, ezta? Baina azpimarratu nahi nun gauz bat. Abotxanitzek presentatu duen bere mozioan, bigarrengo partea, rechazo absoluto por parte del Intendente de Hondarribia al cambio de rumbo, imperialismo de intereses de la autoridad, de las autoridades. Espainiako autoritate sozialisten interesak. Espresio hauek egin daitezke txapel gorria eta puntu gorria erabiliz. Hau da, ni ez naiz, ez imperialista, ez onelako ezer. Batzuk nahi dizkia garbi. Gauza bat, Josu. Uste dut. Bueno, bai, hau irakurri nuenean, ni zuta garri nintzen. Bai, oso ondo iduritzen zaidak. Eta hemen argitzen dira. Uste dut, Josu, esan dugula, bazegoela Abotxanitzen proposamena, bazegoela EAJaren proposamena, eta irakurri den proposamena ez da hura. Orduan, arkeologia dokumental egin behar balin badugu, oso ondo, badugu plan oberik. Josu, mai gainera ekarri dena orain, bai, bineon, esan diagu, Josu, eta berriz esango diagu. Oso ondo. 34 minutu dituk. Enakta, eta guk abstentzioa jongo ditu. Expresamos nuestra solidaridad y apoyo al pueblo saharaui. Guk gure babes emango diogu bertako herriare eta bertako herriaren eta helburuekin bat egingo dugu. Eta eskatzen diogu bertako taldeei irtenbide politiko onargarri bat eradezaken nazio batuen erotokin eta nazioarteko legea beteko dutenak izango diren. Eta Espainiako gobernuari eskatzen diogu bertako nazio batuen bidaiari berezia eta bertan nazio batuen esparruan onartzeko dute. Ez. Zer? Aktan agertzeko. Aktan agertzeko. Vale. Abstentzioa da zuek agertu zuen posizioa, orduan, ondo irutzen balen bazaizue, bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, proposamenaren alde. Abstentzioa. Beraz, gehiengo onartua. Eta gaurko azkeneko mozioa, EAJ-PNV-ek Ukrainari buruzkoa. Orduan, Mariari emango diotitza. Bai. Bueno, herrien eta giza eskubide individual eta kolektiboen defentsa nazioarteko legeriarekin batera gure ildo politikoaren oinarria da, bai Mendebaldeko Saharan, orain ikusi dugun bezala, lehen Pablo González kazetariaren kasuan bezala, eta baita ere noski Ukrainiaren kasuan ere.
Eta hau izan da gure mozioa aurkezteko arrazoia. Kontestu guztia ondo ezagutzen dugu denok, beraz, zuzenean, ondo iruditzen bazaizu, ebazpen proposamena irakurtzera joango naiz. Hondarribiko udalari edo udalbatzari proposatzen dio, honelako puntu hauek onartzea. Hondarribiko udalak argi eta garbi gaitzesten du estatu subirano batek aurkako gerra ekintza hauek eta beste edozein estatu subirano baten aurkako gerra ekintza oro. Hondarribiko udalak Errusiako Federazioko presidenteari exigitzen dio Ukrainiaren inbasioa berehala eteteko eta tropa guztiak Errusiara itzultzeko giza eskubide guztiak babestuz. Hondarribiko udalak babesa ematen die Europar Batasunak eta estatukideek erabakitako ekimen eta ekintza guztiei eta bide horretatik jarrai dezaten eskatzen diete. Ukrainiari ahalik eta gehien laguntzeko eta gerra erasoaren amaiera lehenbailen lortzeko. Hala nola indar inbaditzaile guztiak Errusiara itzultzeko. Hondarribiko udalak eskatzen du ekiteko berriro diplomaziari bakea berrezartzeko eta suntsipen gehiago ekiditeko. Eta azkeneko puntua, Hondarribiko udalak Ukrainiarako finantza laguntza eta laguntza humanitarioa emateko eskatzen die Europar Batasunari eta nazioarteko komunitateari. Eskerrik asko. Interbentziorik, bai, Aitzol. Bueno, egia da, gai honek ematen duela ja ponentzia aterako, baina, bueno, motx-motxan egingo dut. Gure ustez, bueno, hasieran egiten da irakurketa partzial bat. Jomuga jarrita 2022ko otsailean eta 2014tik hasita dagon Ukrainaren okupazio militarra eta Ukrainaren erasoaldia Donbaseko oblastari guk faltan botatzen dugu testu honetan. Eta gero pare bat matizazio. Esaten da Errusiak legez kanpo anexionatu zuela Krimea, baina Krimean erreferendum bat egin zen 2014ean eta bertako parlamentuak gehiengo osoz onartu zuen prozesu hori aurrera ematea. Eta beste gauza bat, eta ez dakigu ze helbururekin jarri den, aipatzen da Europar Batasuaren egonkortasuna, baina justu gatazka militar hau Europar Batasunetik kanpo ematen ari da. Eta hemen aurretik ere aipatu den interesak eta bar, ez dakit guk zentu horretan Europar Batasunaren egonkortasuna edo ez dugu hemen barruan ikusten, eta beti ere kontuan hartuta guztia jorratu behar dela ikuspegi humanitario batetik, dena hori garbi. Eta ebazpen proposamenarekin gero, eta kontuan hartuta ze neurri eta ze ari den entzuten eta bar, guk desde luego ikuspegi humanitario hori jorratuko dugu, eta guk ez dugu ulertzen nola egin daiteken bakea armak bidaliz. Hau da, guretzat horrek ez du kuadratzen, bakea egiteko uste dut diplomazia jorratu behar dela eta ez armak eta aparatu militarrak bidaltzarena. Eta azkenik bukatzeko, hausnarketa txiki bat, eta aste honetan justo bete direla 25 urte Gernika bombardatu zutenak, eta aste honetan entzun dugu askotan Gernikan gertatu zena, Ukrainian gertatzen ari dena. Ez dezagun ahaztu Gernika bombardatu zuen ideia hori dagoela gaur egun Ukrainian. Eta horren adibide da, Portugaleko kongresuan adibidez, Azov batalloiko kide batek hitz hartu zuela Zelenskiren defentsan, eta badakigu batailloi horrek zer daukan atzean, dauka faxismo atzean, orduan. Holako gauza kontu batzukin, guri bai gustatuko litzaigukeela pixkat eta kasu honetan tentuz jokatzea, ze uste dut ikuspegi humanitario batetik, igual batzutan herritarrak usten ditugula pixkat lekuz kanpo, baina guk desde luego abstentzioko bidea jokalastuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, bai, Xavier? Egia esan, jaso dugunean proposamena, justu eztabaidatzen ari ginen nola jokatu behar genuen bidazoan galdutako azken mutila, eta pentsatzen genuen, eta nik uste Txabik esan duen, honena izan zela modu instituzionalean egin dugun moduan minutu bateko isilunea. Eta gero irakurri dugunean hau minduta sentitu gara. Guk ikuspegi humanitariotik bat gatoz proposamenarekin, baina iruditzen zaigu oportunismo
oportunismo puntu bat baduela. Eta ez dugu uste hori ona denik guretzat. Guk horrexegatik aukerarik ez dagoelako eztabaidatzeko. Nahi genuen landu igarotako, etortzen diren Afrikako gazte horien inguruan zerbait egitea, eta iruditzen zaigu bertatik bertara dauzkagula, eta egia esan gazte horiekin gertatzen dena guretzat oso mingarria da. Badakit Afrikako gazteei buruz hitz egiten ari naizela, eta ez Ukrainiako zuriei buruz, baina lekuz kanpo iruditzen zaigu. Eta horrexegatik edukien sartu gabe, hori da arrazoia abstentziora joko dugulako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren aldeko botoak, mozioaren kontrako botoak, abstentzioak, onartua. Orain dugu gobernu organoen kontrola eta 372. zenbakitik 978. zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Ez dakit galderarik baute dagoen. Bai. Bat bakarrik eta eskarra, zeren 600 dekretuetatik pila bat egongo ziren galdetzeko, baina badago 957. Diru laguntza plan estrategikoaren bigarren aldaketari dagokiona. Ez dakit hau, ordenantza, edo plan estrategiko hau gero ordenantza batetan edo egikaritzen zen, ez ditugu guk aldaketa horiek, guk plan estrategiko originala daukagu 2020an onartutako hori, ez dut ezagutzen zein den lehenengo aldaketa eta gustatuko litzaiguke plan estrategiko hori eguneratua eta balorazio bat egitea plan estrategikoarena behintzat urtero, eta ondoren ez dakit honek eragiten duen diru laguntzen ordenantzan aldaketarik ere egin behar izatea, eta hori gauzatzeko pentsatzen dut ez dakit prozedura udaletik pasatzea den edo nola egiten den. Dekretu bidez egin izan da, eta argibide zehatzagoak gaur behintzat ezin ditut eman. Bilatuko dugun modua horiek emateko. Galderak? Bai, Xabier? Bat bakarra, A ber, galdera batxo bat, azkenengo gani nuna. Kalixa, hortik handabil? A ver, me están reclamando... Reklamatzen ari dira Markesinen kontua. La letra. Zer gertatzen da horrekin? Iniziatuentzat, iniziatuz garen ontzat, gertuko gaitek. Markesinatan jartzen dituk, zeak, horario autobus, ordularia, ez da autobusen. Eta letra txikilla. Eta jendeari esaten, ez dula ikusten. Eta hunditu inbehar dala. Bai, eta joan zineten aldundira. Ez, barkatu. Aldundiak estantzian, eso era un tema del ayuntamiento y la empresa. Hori udalaren eta enpresaren gaia zela. Eta debusek esaten du aldundiaren gaia da. Horretarako, eta ez dago garbi. Ez, enpresa. Ez dago astua, zerbait egingo dugu, Josu. Enpresa, eta nik enpresa ditu nitxuan, esan zian, sí, ya iré. Mila ondela 15 egun, ya te dije. Begiratuko dugu. Claro, es que me están reclamando y... Erreklamatzen ari zaizki, baina oso gontzinen eta erreklamatzera. Xabier. Bai, irakurriko dizuet lehenengo galderak eta gero erregu bat. Galderak, aurton otsailaren 24ko ohiko udalbatzan bi galdera helarazi genizkion alkateari idatziz erantzun zizaizkigun. Orain artean erantzunik ez dugu jaso. Horiek horrela, lehenengo galderak egin nahi dizkiogu berriz ere alkate jaunari. Honela, bat, erroldatutako kulturelkarteen artean Hondarribiko zenbat kulturelkarte dago, emakumezkorik ez dutela onartzen euren bazkideen artean. Eta bi,
Ze irizpide dauzka Hondarribiko tokiko gobernuak emakumezkoak baztertzen dituen elkartekiko. Galderak idatziz erantzungo dizkiguzulakoan, aditasunez, Hondarribiko EH Bilduko udaltaldea, erregua. Joan den martxoaren 21 erroldatu genuen eskaera bat alkateari. 2022, gidoi S 2616 errolda zenbakiaz. Idazkia hartan eskatzen genion alkateari behar besteko izapideak egin zitzala, Alarde Fundazio Hondarribia izeneko erakundeak benetako fundazioa denetz jakiteko eta izatekotan nun dagoen erroldatuta. Era berean eskatzen genion argitzea ea erakunde horrek bete beharreko baldintzak betetzen ote dituen Hondarribiko espazio publikoetan ekitaldirik antolatzeko. Orain artean, erantzunik jaso ez dugunez, ulertzen dugu ez dagoela ziurtasunik dena delako Alarde Fundazioa Hondarribia fundazioen izaera juridiko administratiborik duenik. Horiek horrela alkateari helaraziko eskaera berretsi nahi dugu eta bide beretik honako erregua egiten digu. Bat, Alarde Fundazio Hondarribia fundazioen izaera juridiko administratiborik izan ezean, ez dakiola eman joan den 2022ko otsailaren 11an egin zuen irailako 8an egingo den alarderen baimena eskaera. Errolda zenbakia 2022 070 1-2-3-4. 2. Hondarribiko udalak berma dezala hiriko jaien antolakuntza eta espazio publikoen erabilera berdintasunen printzipioen errespetatuak izango direla. Eta hiru eta azkena, delako Alarde Fundazio Hondarribia darabilen G21-6-2-9-1-8 identifikazio zenbakia zeini dagokion. Zergak eta gizarte gastuak ordainduta dauzkan argitu ditzala. Hori argitzea eskatu gara. Eskerrik asko. Bueno, lehenengo barkamena eskatu behar dut, otsailaren 24ko bi galderei ez erantzuteagatik eta egin beharreko lanak ez egiteagatik. Eta beraz, gaur ezin dut beste erantzunik eman. Erreguari dagokionez, bueno, uste dut mami handiko gaia dela, hemen planteatzen dena, bakar-bakarrik aurreratu nahi nuke, hau gustatuko litzaidakela alardeari buruzko elkarrizketa forora eramatia, hain zuzen ere datorren ostegunean elkartu behar dugu bozeramaleo, eta gustatuko litzaidake hor beste modu batean hitz egiteko aukera izatea. Hori esan dezaket, azterkizun. Ez dakit, ja bukatzeko moduan gauden, eskerrik asko egindako lan guztiagatik, egindako aleginagatik, eta gabona pasa.